Bederatziak puntuan dira, prestaukagu eztarria, bertxotan egin biharra dauka, hankaz danak elbarria. Txirrita mendi lasterketa da, izena hola du jarria. Beraz bertsotan eman dezagun, gure ongi etorria. Bederatziak jodute eta orain gaude onenean, antolakuntza aspalditxoan aritua da lanean. Lasterketa hau egingo baita, txirritaren izenean, bertsoak ezin litezke falta, bertsolaien omenean. Ai baino zenbat korrikalari, ikusten da ikusmiran, laino azpilan dabiltzanak gaur, ez eguzkilan diztiran, hankak astinduz, hankak luzatuz, gerrilla mutxuz segiran, enago ziur berotzen edo, dantzan ari ote dira. Korrikariak dantzan dabiltza, berotzeko aitzakian, txirrita zaharrak ze sortuko zun, gizajoak etzekian, bere aipamenak egiten dira, oso modu egokian, hain xuxen ere berak espero, etzezakean tokian. Berak ez zuen esperoko ez, horrelakorikan bate, baino altzatarrek nola baduten, horren beste borondate, urterik urte mejoratuaz, horretan bazabiltzate, urren gortian bina bastoikin, atera bihar litzake. Alaxe da bai lasterketa bat, logika batzuen aurka, txirrita ezen langilegila, ta industrialde bat dauka, eguraldia lehorta fresko,
guztiontzako zemauka, eguna ondo joan dadilata, korrikalariak aupa. Txirritaren izenean gure bertsolariek eta hor bidelagun izango ditugun Andoni Egainak eta Agin Laburuk esan bezala ongietorriak izan zaitezte Txirrita mendi lasterketako 3. ediziora, baita zuri ere egunon, Unai? Eskerrik asko. Unai Ugarte mendia, hementxe 2. aldiz nire ondoan eta, bueno, prest 3. ediziontarako gazte da oraindik lasterketa hau, baino, bueno, hartzen ari da itxura geroz eta hobea, ezta? Bai, gaina korrikako euraldiarra dago ez, aurreko egunetako berosa horita dena saiestuta bintzat ez, gaur itxura hona dauka, ezetasun asko dago. Baina, bueno, okerragoetan edibili gara eta gaurre moldatuko gara. Hoi altzatik aterata, ibilbide asko aldatu, errenderi eta astigarrako bideetan zehar ere pasako da aurtengo Txirrita mendi lasterketa eta esan bezala, Andoni Egaina, Agin Laburu izango ditugu gaurkoan bidelagun txotx kolektiboak bultzatutako proiektua ekimen polita da, hau, Txirrita mendi lasterketa eta, esandakoa, 3. edizioa lasterkariak baitugu, horren arituko gara aurrera ere bai, eta, hasiko gara baita ere gogoratzen zer izan den lasterketa gaztea dela esan dugu, baina dagoeneko 2 edizio izan dira aurretik, eta aurreko urteko irudirik onenak hementxe dauzkazue. Eta, esan dagoa, hementxe ari ginean, lasterkarien zerrendarekin, izena gora eta bera. Unai, ikusi ditugu irudirik onenak, aurkiak ere ajustatu behar ditugu, seguk ere ben goiz intentsoa izango dugu, eta gauza guztiek behar dute, egokitzapena, izenekin, astearren, aurreko 2 urteetan, Erika Alvarez, garaia eta azken unean baja izan da, atzo esan zigun, pena. Bai, pena da ez, gaina urten, Leire Fernandez ere badator ez, eta horren uzalantza ez pixkat Erika mantenduko zuen irabaztea, oso zei ikusten dut, nik uste Leire oso favorito argia dela ez, gaurkoan gehien bat, Espainiako txapelketa irabaztetik dator, gaina orain Europako txapelketara doa, eta tartean harrapatu dion lasterketa honetan, uste errez irabaziko duela, baina pena da ez, aurreko 2 urtetako irabazlea bintzat bertan ez egotea. Datorren urtean hemen izango dugula, espero du ez? Seguro, gu hemen izango gara, hori seguru. Gogoratu aurten ere, iaz bezala, iaz estreinakoa izan zen, bikotekako modalitatean, aurten ere, ala izango da, 15 bikote apuntatu dira, eta horiei ere, euren tartetxoa gordeko diegu batez ere, txoritokietan, errelebo aldaketa hortan. Esan beharra dago, lehenengo edizioan Ibai Makasa izan zela txapeldun, Amets Aranberri iaz, eta tira, lasterkariak aipatu ditu, baten bat prest ote alda plazan, Xabi Murua. Kaixo, egun hon. Prest, behintzat hemen jendea poliki beroketa ariketak egiten, eta somatzen da urduritasuna. Lasterketa azteko 20 minutu, baina badakizue hau zer dan, jendeak korreka pixat egin behar du, beroketa ariketak egin behar ditu, baina ikusten da, korrikalariak gogotxo daudela eta lasterketari heltzeko prest. Badakizue oso proba polita dela hau, 16 kilometro eta 7 kilometro, ibilbide gogorra, baina esan dakoa, jende oso gustora, giro polita, altzatarrak bizilagunak ari dira hurbiltzen, eta korrikalariak prest proba honi heltzeko. Giroa, eguraldia, oraingoz, esango dugu, sorteko garela, lainotuta, ateri, ea ez den euria azten, azo espristinek ez zuen sorte izan, anuetan, euria gogotek egin zuen hasieran, gaur korrikalariek, sorte bisetekin, ateri izango dute, eta korrikarako aitzakiarik ez, Aitor. Alaxe da, Xabi, atzo Springsteenek Born to Run, korrika egiteko jaioak abestu zuen, hau esek bai, korrika egiteko jaioak, eta Unai,
Bueno, zu ere han egon zinen, Bai, bertan han ginen, bai. egon ginen batzuk, baina gaur altzan asko sogeto. Eta perfila zein den ikusteragoaz, aurki izango dugu hor pantailan, ez da asko aldatu, esan beharra dugu 17 kilometrora biribildu dela luzera, eta beraz desnivel positiboak ere gora indu pixkatu nahi. Hori da bai ez, iazkoakin alderauta hori da alderaketa nagusiena ez, gotorlekun hor bertan sartu dutela 3 metroko ibilbidea pixka luzatu dutela, baina iazko gainak eta horrez, Txiprez, Txoritoki eta Hitzetako Txabala eta Kutxarroko gunea horre egongo dira, beraz, alde hortatikan oso lasterketa azkarra ikusten da, eta ikusi egingo dugu ez, iazko denborak edo abernola. Hoi da, hobetzen diren edo ez, Gaztelueneko estrata ikusten dugu hor aipatuta, esatea, iaz denbora neurtu zela Gaztelueneko estratan, 700 metro pasatxoko tarte hortan, eta denborarik onenek saria izan zuten, eta horten ere bai, Petritegi Sagardotegian, afari batez gozatzeko aukera izango dutela, bertan denbora azkarren egiten duten lehenengo emakumezkoa eta lehenengo gizonezkoa. Beraz, bizarrengo gain hori, San Marko, Txoritoketa, Gaztelueneko estrataia, Txirrita berazken urtea pasa zituen baserri horren inguruan Txirrita Bini eta berriz aipatu beharra dugu, izan ere, bera du gaitzaki hau guztia antolatzeko, eta tira, ibilbidea ikustera goaz, pixka gainetik ere, zeintzuk diren, gaurko eszenatokiak, hortxe gau altza Txiprez lehenengo tartea, irteera azkarra, aldapan bera. Oso azkarra ez, 2 kilometro terdi, hemen gehienak 4 minutu kilometro azpitik jungo direnak, favorita behintzat bai, ez? Ikusten da errepidea oso azkarra, aldapa bera harrapatzen duena. Pixka bustita gaur? Bai. Kontuz? Kontuz, errepidea ona da behintzat, ez? Eta gero horrazten da pixkat oraindik ikusten da, ez? 2 kilometro terdira arte, hor 10 minutu azpitikan sartuko dira, ziurrenikan. Eta gerandik gorakoak hori beste kontu bat izango da ez. Beste kontu bat, eta gainera esan dugu erreleboi ere aipamena egingo beniela, eta hortxe garrantzia izango du Txoritokietak, behin aldapan gora inda, Txiprez pasata, Txoritoki taldera jarraituko dute, hor metroak metatzen hasiko dira, metro desnivel positiboa, eta Txoritokietan txandaldak eta helduko da, erreleboa emango diote elkar, korrikalariek, eta esan bezala, 15 bikote ditugu aurten, ia Zoker Espanau 19 bat izan ziren, pixka jetxia kopurua, berdin dio, gaur ere ikuskizuna izango du horretan, eta Txoritokietan errelebo horri protagonismoa emateko eta kontaketan laguntzeko, bertan dago Markel Elizalde. Markel, zemuzko giroa dago hortik? Badirudi Markel oraindik ez dagoela prest, izan ere goiz da, eta nik uste lasterkariek oraindik behar dutela Markel ere berotzen ariko da. Bai, gaina, giroa euririk ez bago ere, baina hangoian zain egoteko ez, Bai, ez dago benik egoteko ez, egun hauetako beroakin eta hori ez dagoea ez, korrik ebitzeko bintzat. Baina, gaur korrikarako bintzat eguraldi bikaina dago ez, eta nik uste talde hortatik korrikalaria bintzat eskertuko dutela ez, 350 korrikalari izen eman da bintzat. Hori da. Eta zerbait bada, ez, iazkotikan alderaketa bat, onera egin duena gaina, ez gorago egin duena, eta, bai, aurten, aitzakiarik ez dago, Aitzakiarik ez dago. Ez tasun pixka bat agian, egun hauetako, bero hauek eta dena pilatuta, baina aitzaki gutxi. Hori da, eta Txoritokietatik aurrera jarraituta, Aitzetako Txabala, trikuarrira abiatuko dira o jarraituko dute lasterkariek, eta, toki aipagarria, Kristo aurretik 4500 urte lehenago, alako historia okan tokia da, eta aurten gainera, urte hasierako aizeteek, zuaitz bat bota omen zioten gainera, bitan zatitu, hor nola baiteko estropizioa... Histori txiki bat da hor, donez? Eta hor historio txobat dago, bai, eta horrek ere bere tokia izango du gaurko kontaketan, eta hortxe. Bai, ibilbidea ikusten da ez, horre oso korrikalaria dena, teknikotikan bat ez daukana, lokatz pixkat egon, egun hauetako beroekin ziurrenik ez da askorik egongo, baina hortik aurrera ikusten da ez, oso korrikalaria ibilbidea, tuturen bat egingo da, pentsatzen dut, atzeko taldeetan, eta taldeetan joan ez gero behintzat, baina bestela ikusten da ez, lehen aipatutako Aitzetako Txabala ez, 8,4 kilometroan, ordurako ja 204, altuera ez, harrapatzen du, 204 metrotara dagoen puntu hori delako ez, eta Kristo aurreko garaia urte asko dira, Bai, egia esan historio luzea haukan tokia, hor ikusten ari gara,
Leku paregabea? Bai, paregabea, bueno, irudiak hartu ziren egun hortan eguzkia bai, gaur eguzkia badago, baina pixkate, tartean laino batzuk sartu dira, baina esandakoa, bueno, aitzetako txabala, historia binta berriz ikusiko dugu, altza, astigarra eta errenderiko bide hauetan zehar, baserriena, gure ondarekoa eta zaindu beharreko ondarea, ez? Gainera, esan dugu, euskaraz egindako alako ekitaldi bat ez da edo non aurkitzen, eta, bueno, hortaz presumitu da. Saiatuko gara hortan. Korrika egiteko aitzakian, eta apurka-apurka ikusten ari gara, lasterkariak prest daudela, prestatzen ari direla behintzat. Eta, bueno, San Martzial plazako giro ederra daukagu, hor hasi eta hor bukatu egingo da, babeslei ere eskerrak eman dazteizkie. Ezinbesteko da gidea, ez? Horrako lasterketak antolatzeko, bihurtu dira ez hainbeste lasterketa egonda gainera, ez? Oso garrantzitsua zaintzea ere bai. Hori da. Urteroko zainketa egin behar da, eta kasualidadez, kuriosidadez, ostiral honetan egon itzen begiratzen asteburu honetan zenbat lasterketa zauden. Mendikoak eta errepidekoak. Eta? Botako dizut, asmatzen dezun. Pentsatu ingot, aurretik Xabier Muroari paso emango diogu Nikolan zifra asmatuko dut. Xabier Muroa plazan prest. Bai, entzuten. Hora, ametsa gaude iazko gizonezkoen irabazlerekin. Amets, Aranberri, kaixo, egunon. Egunon. Zemuz, ondo? Ondo, gogoz. Temporadan lehenengo zatia bukatzen ari naiz, da karrera hon baditeko goguekin. Gauza bada karrera ona egitea eta bestea irabaztea. Seguro gaude iazko garaipena errepikatzeko asma bauzula. Hombre, bai, asmoa hori da. Aldan aurrean abiltzia, disfrutatzia, baina, bueno, ez da erreza izango. Eguraldiak ez du aitzakiarik, ez da? Ez, asteaz iran bildur nintzen, bero esente emate zuen, baina azkenian 20-21 gradu, así que temperatura bero ingo, baina, bueno, pasagabe. Zue korrekalarioa badezu ohitura ibilbidea bezperan aztertzeko, eta esan didazu, aurte metro geixeo ditu probak, beraz, iazko marka ordu bete eta 12 minutuko marka hori ontzeko zaila izango bazta? Zaila, gaina aurreko urtean egun hona eukinun, denbora ona izan zen, da distantzi berdina izan dare, zaila izango zen. Eta 200 metro gehiokin, pues, oso zaila. Ederki, sorte hon, garte. Eskerrik asko. Vale, iazker, Beno, uste dut orain bai, Markel Elizalde prest dagoela txoritoketan. Aurrera, Markel. Izango da horrela. Pum, eta alde. Pum, eta jazta. Prestatu egin behar dira. Orduan, bueno, ibilbidearekin aurrera jarraitzen, aitzetako txabalateik aurrera, ja bizarrengo gain hori, San Marko eta hor berritasunak ere. Bai, aurten ez, luzatu dute, aipatu dute ezkerretik joan behar dela. Orduan, hor zintaren ezkerraldetikan. Zintaren ezkerralditekan, argi eradadila, hemendik entzuten duten korrikalariak. 300 metro, bueno, korrikalarientzat errekorra izatea. Ez da zati oso handia, errekorrarekin jokatzeko. Nik uste da aurten korrikarako eguraldi hobea dagoela iazkoa baino, ez? Iaz bero geixo bezala. Baina, bueno, ematxek aipatu du, ez? Okerragoa izango dela, zailagoa izango dela. Eta ikusiko dugu, horre badago, ez? Hori da, aipatzea aurten San Marko barrutik egingo dutela lasterkariek, hortan datza aurtengo berritasuna, luzatu egingo da ibilbidea, horregatik, esan dugu, bueno, 17 kilometro... Bai, 16,7 kilometrotatik, 17 pasa dute ez, barruan egingo duten biribilgune horrengatikan, eta, baina, bueno, leku polita da, ez, korrika egiteko ere bai. Nik uste ikusgarri San Marko. Igual hor, baina, bueno, lehenekoa bintzat azter pasako dira, eta... Aire esku geldituko da. Hori da, eta San Markon Urdaiazpikoa. Aurreko bide edizioetan eskei izan dugu hor, zuaitz baten, txoko baten, eta aurten ere Urdaiazpikoa prest izango du, pixkat aldatu dugu tokiz, baina ikusgai izango da, eta lasterkariek ondo ikusiko dute. Betikoa hartzen duenak helmugaraino eraman behar du. Unai, zuk hartuko zenuke edo... Uste diaz ere itzen genula, ontaz, Aitor, eta nik uste bat hartuko nukela igual, ez? Bueno, egon izan orain dela 3 aste horioko lasterketan bai, eta gauza bere egin zuten. Eta 3 edo 4 pertsonan artean hartu zuten. 3 edo 4 pertsonan artean. Bai, goratzen naiz, bitxia izan zala ez. Nahiko ondo sartu ziren gaina, baina, eta gero esan, bueno, 3 4 artean Urdaiazpiko jateko ez dago, ez? 4 kiloko Urdaiazpiko bat bintzat, kilo bada hartzeko, nahikoa litzateke. Ikusiko dugu, zein da estrategia, gaina gogoratu banakakoak eta txandakakoak izango direla, beraz, aukera izango dute biek Urdaiazpiko hori hartzeko,
Ba, bueno, ikusiko iazkoa irabazleak hartu zuenak, esaten zuen berriz ere lukela errepikatuko. Zerrendan begiratu beharko du hortik dabilen, David, uste dotzela, eta ikusiko du hortik dabilen, eta aurten zer aukeratzen duen. Orduan, saiatuko gara txoritokietan Markelekin bat egiten. Markel! Egunon, eta ongietorriak da, 7,5 kilometroan gaude. Hemen izango da erreleguaren. Beno, ba, aurrera, Markel tokian dago bai, baina esan dakoa. Zuzeneko gauzak, ez? Zuzeneko gauzak. Dana lotuta ezin dugu eukin, nahiko joke baino ezin da. Auzolana eta aurrera ateatzen dugu. Beno, ba, San Markon ginen, ibilbideari buruz komentatzen, eta hortik aurrera, ba, beno, ja, azkeneko txampa etorriko dau nahi, bueno, San Markotik Gazteluen aldera abiatuko dira. Hori da, ez handikan ja, bueno, desnibeleko metro gehienak ja osatuta, eta handikan, nik uste iaz ja han, bueno, lasterketaren gutxi gara postuak finkatu zirela, eta zaila, ez handikan ja aurrera, inorra aurreratzea edo lasterketak aldaketa asko izateaz oso zaila da, beraz, baina, bueno, aurten ikusiko dugu. Urten izaten da sorpresaren bat, eta bai, hala da. aurten egorren zai geldituko gara. Lehenengo edizioan, izenak ondo horatzeko, Ibai Makazaga eta Josu Urrestarazuren arteko lehia bizia izan genuen azkeneko 300 metroietan, ja altzara sartzen den zuzengune horretan, bata besteari aurrea hartuta, benetako lehia oso polita ikusi genuen, eta tira, ea horten zeinek entzuten duen aurrenekoa, DJ Bullen musika izan ere irtegan eta almugan dago DJ Bull, hortxe izango duzu martxea plaza. Maila hundia, Maila hundia. Bertsolaria, DJ Bull. Korrika egitea itzakia dela esaten dugu. Musika, bertsolariak, Andoni Gaina eta Agil Laburu. Gehiago ezin da eskatu. Urteren baten korrika egiteari utzi eta ekitaldia beste dena izango. Beste folklorea bakarrik. Korrika egiteak nekatu egiten du. Ba, bueno, aurrera goaz ibilbidearekin eta esandakoa Gaztelueneko estrata, emakumezko eta gizonezko marka honenek Petritegin afari bat irabaziko dute, beraz eutxi aurrera, eta tira Gazteluenetik Pelegrine aldera, eta bukaerako txampa hori nahiko laua, ja asfaltoan eta, ba bueno, altza barrukalderaino. Bai, ja, honetik korrika gehiago, ez, arxiena aipatu dugun bezala ez, aurreneko kilometro bietan, ba bueno, aurkako ze izango da, eta hor ja bai ez, horre korri egitea tokatzen da, azkarra, eta ikusiko dugu ez, hor jendeak indarrarekin nola iristen den. Hori da. Azkeneko metrotara hori izaten delako zailtasunik handiena ez, gora beratxua da ibilbidea, orduan, bueno, hankak hausteko ere arrisko handia dago gaur, baina bai, korrikarako eremu ona da. Bai, hala da. Aipatu behar ditu voluntarioak. 50 bueltan dira Txerrita Mendi lasterketan laguntzen dutenak, talde handia gara auzolanean oinarritutako proiektua eta ikusleak, esango dugu, karrera ostean zenbat izan zareten, baina eskertu beharra daukagu zuek hor egotea 3. urtez, eta tira, korrika egiteko aukera badute, giroaz gozatzeko ere bai, aurten ikusle zaretenak, datorren urtean bertara jarretzeko aukera hortaz gozatzera ere gonbidatzen zaituztegu. Eta, bueno, irudietan, ibilbidea amaitzen garen honetan, orain ja serio hasiko gara ibilbidean, lasterkariak bintzat, hasiko gira, entzuten dugu hemen ere, Unai, hemetik entzuten dugu musika, entzuten dugu giroa, eta, bueno, azkeneko prestaketak behin egin da, gure bertsolariekin ere beste behin bat egingo du aurki, eta esango dugu, orduarekin akatxik ez egiteko, 6 minuto falta girela hasteko. Urdai azpikoa, tira, hortxe gokagu. Proba hor dago intzat, ikusteko jarri dutela. Bai, lasterkariek plazan dagoen pantailan ikusten badute, eta uste dut behan dokogun Joseba Alkizan tolatzaia lasterketa honetan, eta buru nagusi aipatzen ari dela, beraz ikusten ari gara non dagoen kokatuta, eta hor garrantzitsua hori, estrategia, eta tira, nik uste zuk zure iritzia eman duzu, lasterkariak prest ikusten ditugun bitartean, nik hartuko nuke? Nik hartuko nuke. Ez nuke sekulak lasterketa irabaziko, beraz, urde ezpiko. Bazkari bat egiteko ere aitzaki hona da. Daikoa, hogi puska bat egin eta listo. Baina, baten bati ere botako diogu hor amua eta ea ze iritzi dogan, urdai azpikoa hartu ala leian jarraitzaren artean. Leian arituko direnak, esan bezala, hortxe pres dira, Agil Laburu, Andoni Gaina ere, aurrez aurre dituzte, eta horren bestez,
paso emango diogu, izan ere gutxi falta da, eta nola ez, bertso bat egin, lasterketa hau, azkeneko ukituak ematen joango gara. Azaldu dira nerbioak ta, azaldu dira beldurrak, azaldu dira zalantzak eta berdin galdera ikurrak. Pronto badaude zuen muskulo, ta pronto zuen ezurrak. Gogorrera egin horko biankei, dardar egin dezan lurra. Korrikako prest, asera hontan hainbeste jende kokatu. Badakizue txukun tarduraz, mendian nola jokatu. Nik aholku bat entzun nuen behin, ta zuei ezin ukatu, aldapak zarren gisa hasita, gazten gisan bukatu. Beno, gazten gisan bukatzea asmo izango dute, gaur parte hartuko duten guztiek, ederra parajea, ederra testu ingurua, ederra giroa hementxe altzan dudai. Bai, aipatu duguna, ez, aitzakiarik gabeko eguna da, ez, bintzat, korrikalarientzat, ikusleentzat, bueno, begira egotekore geldik egonean presko dingo du, baina... Bulek berotuko du, Gu berotuko du hori. Guk eta bulek ere, hor, bere musikarekin, da, bai. Alaxe da, kontaketa, bueno, egia esan, lasterketa neko azkarra da. Beraz, 17 kilometro, ordu eta laurde lehenengoak, 2 ordu terdi pasatxo azkenekoak, ez da horren luzea, eta bitu, hortxe Leire Fernandez. Gogotxu dago, rifartxu. iazko podimoa mutilean ere bai hemen dago, hirurak hemen daude. Bai, hala da. Nesketan, Leirez gain, larraitzara gonez, ikusten denik berarekin. Ez dakit lehiatzen ibiltzeko modua, baina bestela bigarren posturako garbi behintzat, eta polita izango da, lehen hiruen arteko lehiak gizonezkoetan behintzat, ez? Bai Amets, bai eta Odei Lujanbio ere. Odei Lujanbio atzo bestela lasterketa bat jokatuzun. Iaz ere, esatzen etorri bezperako. Ez te begiratu ziur, baina jada urterdian jokatuko zituen 20 lasterketa igual. Edarra da, Bai. Baina aurten ere prest eta hori, bata bestearen atzetik, orduan, ikusiko dugu. Iaz ordu eta laurden Amets Aranberriren atzetik. Bai, 2 minutu erdira sartu zen. Bai, hori da, eta tira, ikusiko dugu arten, ze indar gelditu zaion atzotik. Nik oso indartxo Ibai Makazaga ikusten dut, ez? Orain dela 2 aste Orion oso errazera bat zituen bai, bere herrian. Distantzia ura ere antzeko azanez, 14 kilometro, oso korrikalaria, oso gaurkoaren oso ibilbide antzekoa. Bai. Eta han ere orduete azpitikan ustete ibilizala, ez? Eta gaur ere hemen ikusten dugu, ez? Eskuinetara. 30 segundu barru ikusiko dugu, eta beraz atzera kontaketa ere prest, eta bitu, ja urtegiak aldatu dira zeharo, nahi? Seriotasuna eta konzentrazioa denak. Eta okerrezpan dago... Beno, hemen ja tentsioa gora, unai, hasiko da musika ere gora, tenkatu ingo dira hankak, giharrak, irterako zinta, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, abian da Txirrita mendi lasterketaren 3. edizioa, eta aurrera doaz lasterkariak batzuek agur esaten dute plazan eta ordu eta laurden barru gutxi gora bera hasiko gara izenak orden berri baten kokatzen, ez? Alegia sailkapenaren arabera,
Eta honai, bueno... Ikusi ez, nola atera diren, ez? Sprint bat, bete-betean. Bete-betean. Hauek aurreneko 2 kilometroak aipatu bezala, ez 10 minuturen azpitikan egingo dituzte. Hori da. Ikusten da, ez, hemen Ibai Amets, hauek... Ikusten da, erritmoa ez, iruterdiko erritmo baten azpitikan igual joango dira ja. Nik ez naukan lokalizatu aurrena doan hori, baina... Baina tiraka ari da eta taldea lusatzen ari da. Taldea lusatzen ari da. Dortxala ikusteri baino pixkat ilun samar ikusten dugu hemendik. Bai, eskuinera, hala da, Galdezkari zen altzako hori azkarri joatearen arazo, ez? Bai, hori da. Alde egin nahi du honek, ez? Ea dortxalarekin asmatzen dugun, ze egia esan da, bai, izen hori ez dago lokalizatuta, baina, bueno. Bai, favoritoak ja horrez, ikusten dugu eskuitara. Bai, hori da, Jon Elkano. Jon Elkano Herriondo. Jon Elkano, prestatzaile fisikoa dago. Beitu, una baria, korrika egiten du, Bai, ikusten da. Planta badauka eta, bai, hortxe, bueno, dagoeneko artxipi bidean bera dira. Esan beharra dago, eta babesleak behin eta berriz aipatu behar ditugulako, auzolana eta hori inguruan, badela tomate landaketa ederra egiten duen baten bat, eta hau entzuten ari da, jakingo du, berari buruz ari garrela, eta produktu horiek dira, altzan oraindik topatu daitezkenak, ez? Bueno, Donosti, bai, eta baino altzak izaera dauka. Dauka, ez? Guretzako altza beti izan du da Donostiko auzo bat, ez? Baina bere garaien independentia zian. Eta gu udaletxean daude. Eta gu udaletxean, gara bateko udaletxean, ez? Hori da. Gero ja, bueno, zatitu zan, Astigarragatik bai, eta Donostiatikan. Gero berriro Donostiak hartu zuen arte, ez? Baina bai, hau bere garaian dena baserriz josita zegoen, ez? Gezurra badiru ere, dena baserriz josita eta oraindik mantentzen du, ez? Hori da. Oan ja sakabanatuago daude, baserriak, tartean etxe asko dituztelako hemen bai. Bai. Baina nik lehen planteatu da gaia, ez? Txirritak hau ikusiko balu, bai lasterketa, bai gaur egungo altza, beste barik ez dakit adimen artifizialak txirrita bueltan ekarriko dugun urteren baten gurekin hemen kolaboratzaile lanetan aritzeko, baina hori potentea litzateke edo nahi. Ja bildu da taldea, ez? Bueno, Jon Elkanok aurreneko metrotako gloria hori irabazi du, ez bintzat, baina ja bere normalidade batean bildu dago, ez? Ametxea jarri da lehen postuan. Ibai atzetik duela, eta nik uste bien arteko lehia izango dela ez gehien bat ikusiko dugu, odei nola dagoen, atzoko lasterketatik errekuperatu den edo ez, eta horren zaik dituko gara. Hori da, leirere aurrean daukagu, eta beno, izen gehiago aipatzearren, Joseba García, Montxe Garmendia, Oier Arrastio, Arkaitz Landaberea, zerrenda luzea 350 esan duzu, eta oraintxe artxipi bidean direla, ikusten ditugu, esan dakoa, altza, errenteri, Astigarra galdera, eta denak aipatu behar ditugu. Lehenengo urtetik, lehenengo korrikalaritik, azken erarte garrantzia bandugu, eta horretan izango gara urten ere, esan dakoa, hemen garrantzia daukana, parajea bera delako, eta korrika itxakia besterik ez delako, ez? Orduan, bueno, hasi eta buka parte hartzen duten guztiek aipamena merezi dute, eta hala izango da, eta horregatik planoak ederrak gaina seinale garbia lortzen ari gara. Bai, irudi errak eta bitu, autopistan kotxe gutxi, baina ondo korrikalari kotxe baino korrikalari gehiago. Bai, danak arrapala bizia, batek esango du autopistatik, hau zer da, zerratik jendea eta zer lasterketa dau. Lehen, hor utzi dugu, galdera bota didazu, zenbat lasterketa antolatzen diren, asteburu honetan, nik 50 esan behar nuen. 50? Ez, enbestez, baina emeretzi bai, emeretzi lasterketa ez, asko da. Bueno, garaia orain dare bai ez, ekaina Uztaila mendiko lasterketa asko jokatzen dira, ekaina izango da ziurrenik mendi lasterketa gehien jokatzen diren asteburuetako bat. Karo, Europan ja, zer esanik ez ez. Baina meritu handia da, Aitor, iazko parte hartzailetik igotzea. Parte hartzaile kopuru igotzea, iaz baratzen ez 300 muga zegoela, lasterketak aurten 350. Josebari esan beharko dugu, ja pixkat gelditzeko edo goraka. Joseba beti da gora joateko hor, beraz. 50 korrikalari urte batetik bestera asko da, gehiago ez? Bai, aldaketa da, eta egia da, antolakuntzan
eta antolaketa lanetan aipatzen den gaia dela, ez? Noraino iritsi, noraino ez. Mugan nun dagoen, bai, ez? Mugan nun dagoen, eta baita ere gauza gustora eta neurrian egiten jarraitzeko muga hori, ez? Askotan aukerak ez dakizen batekoak dira, baina egia esan kopuru edo neurri egokiena berago dago, eta askotan zen nahiago. Zaila da tamaina, ez? Tamaina bilatzea. Badira lasterketa, 600 korrikalari atetzen direnak, gero inguruak ere bai eman behar du, ez? Altza auzoa da, ez? Hemen 500 edo 600 korrikalari sartzea, ikusi dugu nola ibiligan aparkatzeko, ez? Hori da, goizean. Ez dut imaginature egin, beste 150 auto sartuko balira, ez? Baina, bueno, dena hartu behar da kontutan, ez? Nik uste 150ko zifra oso ondo dagoela, kalitatea eskaintzea hobea dalako, kantitatea baino, hori zalantzarik gabe, eta hemen behintzat hori bermatuta dago, ez? Hori da, bai, orain esan duzula parkatzeko komeriak izan ditugula, ni Loiolan bizi naiz, eta agian badaukat datorren urterako korrikan etortzea, zu nahi, non bizi zara? Ni Tolosan, ez? Gaur egun Tolosan handikan zailagoa da. Handikan korrikan ez? Bueno, bizikletan agien, ez? No, bizikletan, bai, bueno. Gero dutxatu eta gero berriro oso izatera beharko genuke. Badago, tartetxore baketzeko, jasangarritasunaren alde, hori bai. Eta hor ikusi ditu gure erratz bikotea, beti bezala, prest, nabarmena ikusgarria, txapel horrekin galtzerik ez dauka, eta lan garrantzitsua egiten duena, bai, urte osoan zehar prestatzen ibiltzen da ere bai, ritmoari eusteko, eta, bueno, hemen... Hori ere behar da, bai. Ez da erraza, jendeak pentsatzen du erratz lana, dala, bueno, azkenekoaren jotea ez, baina, azkeneko erretiratzen balima da, aurrekoaren bila joan behar da, ez? Hala gertatu zen aurreko urtean. Eta hori lasterketa askotan gertatzen da, lasai zoaz azkenekoarekin, baina gero esatu, ez dezala utzi lasterketa. Hori da, bai. Bestela igual indarrak aurrekoa... Errekuperatu egin behar da eta hori gehiago kostatzen da. Bai, aurreko urtean, esandakoa, gure erratzak aurrera egin behar izan zuen gainera emanaldirako ere, lotura egokia egiteko, eta azkeneko txamparrotako markarik onena markatuko zuela uste dut, azken kilometroan zepenetan estutu behar izan zuen, tira. Hemen ikusten da ez, bida, Jon Elkano ere oso azkarra hasi da, baina bakoitza bere lekua hartzen ari da, lasterketak aurrera joan ala, lehen 15 minutuen inguruan gutxi gora berako ikusiko dugu ez, bakoitza bere leku hartuko duela, eta ikusiko dugu aldaketa askoreia ez dara izango handikan aurrera, ez? Oraindik naiz eta ordueteko lana gelditzen zaien gutxi gora bera. Hori da, orduete eta dagoeneko bigarren kilometroaren bueltan Txipres aldean, 15. mendean eraikitako dorretxe egitura daukan eraikina, eta tira, eskailera bat ere zeukan hasieran eraiki zenean, gero, ustezko leio bateraino Galera Fernandez bai hemen ez? Bai, hortxe, irrifartxu, ez du gainetik irrifarro. Horrek ez du batzen ez. Eta ikusten da, lehen hogeen artean joango da, ziurrenik, errez, lehen kilometroetan. Aipatu dugu lehen ez, Espainiako txapeldun izatetik dator, aita ere mentxe, aita kontrolatzen joaten da, une hori begira, guain erlojo begira. Ez bai. Artista hutsa da aita ere ez. Txandreixan jokatutako Espainiako txapelketan nahiko errez irabazi zuen, eta orain Europako txapelketara doanez, hor badaukate legedi bat, Espainiako federazioak ezin dutela hilabete lehenago 30 kilometrotik gorako beste lasterketari jokatu. Ez orduan badakit leire bilatzen ari zela, Europako txapelketara joan aurretik beste lasterketaren bat, Tolosan ere jokatu nahi zuen, baina han izen emate kopura dena beteta zegoenez, ez da aukera txarra ez, hemen 17 kilometroko beroaldi bat hartu, pixkat ikusi bakoitzaren sasoia nola dagoen, ara joan aurretik, eta nik bere izena ikusi nuenean ez, Espainiako txapeldun batek normalena izango litzateke hemen irabaztea ez. Bai, ala ikusiko dugu gero, eta, emakumezkoak, gizonezkoak, garaipen absoluto bat ere badago, ikusiko dugu, zertan da bien, agian indarrak kudeatzen, eta gerora, ez dakigu... Izan litek ere bai, ez, ikuste bali madu lehen postuan doala, igual, bere buruare ez du topera estutuko, hauek ez dutzen ari da, ikusten da. Niretzako aurrek urtetako irudi bera da, aurrean, ja puntu honetarik aurrera, eta argi daukagu, atzetik dauka Amets Aranberri, beraz... Estrategia erresa dauka, ez nik uste ibaintzako hau oso eremu korrikalaria dela, estutuko du, ikusiko du, probatuko du, Ametxe ze sasoitan etorri dan, ez? Aipatu du Ametsek irteeran,
Bueno, iaz agian hobeto zegoela, hor pixka zalantza batzuk ere utzi ditu, baina lehen kilometrotan mintzat ikuste da, ez? Ibain atzetikan eusten ari zaio. Tarte txiki bat badago, baina ez, oso kontrolagarria. Bai, bide batez, aipatu behar nizun leireri buruz aritu gara, eta berriz ere horri helduta, Musin edo Txakurrekin batera egindako lasterketetan ere, maila handia eta palmares munduko oparoa txapeldun izan dagoa. Horregatik. Italian urterekin izan zen, Aitor? 15 edo? 14 urterekin. 14 urterekin, bai. Nik leire ezagutu nun 11 urterekin Zumaiako lasterketa baten. 11 urte zituen. 11 urte. Eta 30 kilometroko lasterketa baten. Orduan oso asko hitz egiten zen, orduan leirei buruz, aitarekin ibiltzen zelako korrika ez. Eta nik leire topatu nun negarrez ere bai, lasterketa batean edo. Bai, ez dakit berak bultzatutako jarrera bat izaten zen, lasterketara joatea, aita bultzatutako izaten zen. Egia da, geroztika pasai da 16-17 bat urte errez, eta hor jarraitzen duela ez, orduan. Baina ederrean gainera... Oso bitxia da leiren kiroli bilbidea ez, 14 urterekin, aipatu dugu ez, txakurkroseko munduko txapeldun izan zen iaz, ja, 15 urterekin egaztun Travesera Picos de Europa. Hori da, Asturiasen jokatzen den lasterketa bat oso gogorra. Baina, bueno, errekorra egin zuen, ez? Gogoratzen ez, errekorra egin zuela. Handik urte betera, 15 urterekin edo 16 izango zituen, Leitzako Euskal Herria mendi arronka irabazi zuen, 76 kilometroko lasterketa bat. Eta hor pixkat eztabaida bat izan zen urte horretan, ez? Ez dakit 16 urterekin oso gomendagarria den 76 kilometroko lasterketa bat egitea. Joan zen eta rekorra egin zuen ere bai ez. Orduan, bai, betiko debatea zalantzak orain estutu eta... Bai, ni ez naiz oso zalea izan, baina gero urteekin konturatu gara, igual ez dala edade txarra ere bai ez. Goratzen ez Kilian Jornetek 18 urterekin irabazizuela UTMB ere bai ez, 176 kilometroko lasterketa bat. Eta horre ere debatea. Bai, debatea zen, baina bukatu zen debatea ez. Bai. Argi zagoen maila bazeukoela, nik uste kirolean orokorrean azkenek urteetan eta adituek askotan edo sarritan aipatzen dutena, agian lehenago igotzen dute gaztetu eginda. Hori da. Karrera laburragoa izango dute gerora, baino lehenagotik irabazten hasten dira eta hainbat kiroletan halako adibidea dauzkagu. Bai, beste kiroletan gertatzen ez den gauza bat gertatzen da hemen dira lasterketan, ez? Oraindik ere lasterketa gehiagotan 40 urte inguruko korrikalari askok irabazten dituztela lasterketak, ez? Hori nik txirrindura izan edo ez dut imaginatzen, ez? Ikusten dituzu gaur egun 22-23 urterekin ez lasterketa asko irabazten eta 40 urtekoa ja etxean daudela, ez? Mendira lasterketako beste kontua da, ez? Baina, bueno, agian hemendik 10 urtetara estudio eder bat egongo da, erabakitzen duena zindan edade ona, ez? Hori da, bai, eta hementxe aztertuko seguru dago, txirritak esaten baitzuen, bere aipamenak izango zirela beste 80 urtean, eta gureak, bide berdina jarraitzen duten, eta, bueno, jarraitu, lasterketa jarraitzen ari gara, batez ere Txipreseko lehenengo paso hori erakusten ari gara, eta purka-purka ari da tropela aurrera egiten, eta, horrean Leire ere ikusten dugu, Leire Fernandez, eta behitu hor nik usteia bukaera azkeneko korrikalariak pasatzen, eta hemen, hasten da, malda gora, Txipres txoritok eta bitarte hortan, ordu laurdenetik, lehenengo ordu laurdenaren azpitik pasadira buruan. Irudi batzuetan, iruditu zait ikustean ere Amilibia, hau da, Aiako korrikalari bat, ja amona dena, eta 100 txapela baino gehiago dituena. Bai, iaz bigarren okerrezpanago eta gainera aipatu izan dugu, veteranoetan ere garaia izan dela hementxe Txirritamendi lasterketan, bai. Bai, eta orain dela 2 aste hori ez, lehen aipatu dudan bezala, Orion ikusi nuen, korrika, eta lesio batetik zetorrela aipatu zidan, errekuperatzeko fasean zegoela, baina egin zuen Orioko lasterketa, urrungo egunean, uste zijoala Orioti mutrikuraino beste, ibilaldi batean, gaur hemen ikusten dut, beraz, osatu bidea mintzat, ez? Eta orain ikusi duguna, Larraitz Aragon zen, ez? Lehen aipatu duguna, dena ondo bidean, Leire etorri ez baliz gaur lasterketara, beak irabaziko zuena ziurrenik, baina gaur beste kontu bat izango, ez? Bai, hauek irabaziko dute momentu onak biziko dituzte, hori bai, hortxe ikusten ditugu, bidea eta taldea isten gure erratza,
Eta bai, esan dituzun izenak, bueno, gogoratzearren, palmares laburra dauka oraindik Txirrita mendi lasterketak, lehenengo urtean, aurten egongo esten Erika Alvarezek irabazi zuen, baita bigarren edizioan ere, Ibai Makazagak lehenengo urtean, eta Ametsa Aranberrik gizonezkoetan, bigarren edizio horretan, altzatarrak ere, altzatarren kategoria nabarmendu beharra dago, izan ere, Andoni Uzkianok aurreko bi edizioetan egin du altzatarronenaren marka, eta gainera podiumetik oso gertu ibili da, zailkapen absolutuan, eta Elisabet Odriozola izan zen lehenengo altzatarra 2023an, eta Leire Martinez 2024an. Ikusiko dugu aurten zeinen altzatarren artean, izan ere badira hor altzatar desente. Horrela izango dute pike, Seguro bai, ze beste guztia, bakoitza bere herrira, bere hirira, bere danarako tokira itzuli, baina altzakoak hemen izango dira, gehiena behintzat hemen biziela kontuan hartuta, eta euren artean pike egongo da. Eta ziur lehen ediziotikan aurten gora ez, 2 urte joan diren honetan, horako lasterketak ere guztien dute auzoan seinale bat ez, eta ziur mendi lasterketaren aitzakiarekin jende gehiago ere hasiko zela korrika, hori igual datorren urtean begiratuko dugu ez, aurreneko urtean zenbat altzatarri izan ziren eta laugarren zenbat izango diren ez, ziur beste herrietan gertatu den fenomeno bat delako ez, Zegaman gertatu zen, Berako mendi lasterketan ere bai gertatu zen, Tolosan gertatu da, lasterketa askok utzi duten poso hori ez, urtetik urtera, eta asko dira, lehen urtean agian voluntario gixara aritutakoak, eta gero urteekin korrika bukatu dutenak ez, hori ere, hala gertatzen da, burura atorkit, komentatzearren, baina, auzolan aipatzen dugun honetan, voluntarioak denborak emango du, datuekin, baita ere, parte hartzea aztertzeko aukera, eta bar, baina Nafarroako herriberan egiten den bizikletako Bardenas Extrem lasterketa, hori ere auzolanean oinarritutakoa da, baditu ja urte asko, 20 piko edizio okerrezpanago, eta aurreko batean bertako batek komentatzen zidan, zelan auzolanean hasitako zerbait zela, lehenengo urtean zorotzat hartu zituzten, ze indar hartu duen, eta ze indar hartu duen, eta ze ibilbide eta zelan jendeak komentatzen du, eta toki guztietatik etorritako jendeak parte hartzen du, eta denboraren perspektiba horrekin, garrantzia mote zaio, eta herrian bertan komentatzen den zerbait da. Gainera, aipatzea, eta gai guztiak lotzearren, Nafarroako herriberako euskararen lehenengo eguna ospatzen zen egunean, egin zidatela aipamen hori, eta euskarare lotuta, Nafarroako herriberatik ere, parte hartzaileen bat izan dugu, eta gaurkoan zerrenda birpasatu beharko nuke, baina izaten ditugu, toki askotatik etorritako jendea, eta Euskal Herri osotik bai, eta kanpotik ere bai, orduan, garrantzia lurralde osoa lotzearena, eta lasterketa bat ere hori goratzen ez, kataloniar batzuk edo Madrildikan etorritako batzuk bazirela, atzerritikan etorritako besteren bate bai, gola bitxia zena ez? Bai. Ez dakito... Lehenengo urtean bikote bat egon zen, Herberetatik etorrita, okerrezpanago, oporretan zeudela, eta beti lasterketaren bat bilatzea gustatzen zitzaiela, eta 2023an Txirritarekin topo egin zuten, eta tira, hortxala jantzi, eta aurrera eta gora lasterketa burua une honetan egiten ari den bezala, hortxe ditugu Ibai Makazaga eta Amets Aranberri, eta 20. minutua beteko dute Laster, sorpresarik ez. Eta sorpresarik ez. Jokatu izan behar benu diru pixka bat lasterketa hasi horretikan, hauen aldeko apustu egingo nuke ni bintzate bai ez. Eta imaginatzen nuenik horrela lasterketa, Ibaik ritmoa hasieratik jarriko zuela, eta nik ez diot oso estu ikusten Ametsi ere, beraz agian engainatzeko asmoarekin igual. Zuziria pizteko preste gongo da. Ez da baino ondo, baino hori estrategia da. Bai, estrategia oso garrantzitsua da, eta hor ere aipatu behar dugu, motorrekin lan garrantzitsua egiten dela, gure kamerak atzetik joateko, batzuk toki finkoetan egoten dira, beste batzuk oinez mugitzen dira, korrikan, gora eta bera, txoritok eta inguruan bezala, bizikletan ere bai, eta bide hauek oso teknikoak dira bizikletan egiteko, eta meritua dute, baina gora eta bera ari dira, eta horri esker alako irudi ederrak, eta gaurko eguna, gris xamarra gora begira, oso berde daukagu paratea. Bai, ingurua bikain dago bintzat. Bai, eta horrek ere ezetasun asko botatzen du, eta korrik egiteko,
Bai, aurreko asteetan da bi pixkat egin duenean, ez, gero izugarrizko bero sapak egin ditu, ez, azkeneko aste hontako ere izan da, bueno, estirelekoa zer esanik, ez, eta horrek altxatzen duen ezetasuna, Euskal Herrian beti dago ezetasuna, baina aurtengoa, bai, ez, ikusiko dugu, nik uste, 10. kilometroan konturatuko gehala jendearen izerdiaren arabera, eta... Hori da, bai, komeni, ondo hidratatzea, ondo jatea, eta egia aurreko egunetan ere, buruan izan dugula, antolakuntzatik, beroa, temperatura, abisu horiak, punta-puntako temperaturak egon behar zirela eta, bueno, hori ere lasterketarako... Momentatu behintzat egin behar da nik uste, ez? Bueno, edan behar dela, jan behar dela, gero bakoitzak egingo du nahi duena, baina ondo etortzen da, ez, jendeari gogora aztea, ezetasuna dagoela, ezetasunak ekartzen dituela karrampak, sufritzeko aukera gehiago izaten dela beti, eta baina, bueno, ikusten da jendeare bai ez, mangamotzean, maukamotzean dago, hori soberan temperatura, bueno, ez da, esan nahi du, 20 bat graduko temperatura hor txibiliko dela, ez, korrikarako, bueno, bero xamarra izan daiteke, baina itzake askorik ez dago bintzat. Hori da, etxean da, Leire Fernandez, errenteriarra, eta dagoeneko, hor, Errenteriako inguruan zehar, Txoritoki eta Aldera, eta 20. minutua, 20 minutu terdi pasaira dagoeneko, eta bai, lasterketa buruan daukagu emakumezkoen kategorian, eta esan dako, hortxe, bizikleta eta gainean doanaren kaskoa ikusten dugu, bideo horietan aurrera, lana dute haiek ere, beraz, eutxi, lagunok, eta, beno, agian hori beste aukera bat ditzateke, beste urte baterako bizikletan planteatzea hemendik zeo zeritea. Hori bai, Bai esango izut, ez dakit, amua zelan bota eta gehiegi kontatua, baina datorren urtean, urte biribila da, txirritaren izenaren inguruan, eta lasterketak evoluzioa behar duen maila berean, edo, proposamenak mailanean jartzen diren neurri berean, badago lasterketari beste ukitu bat, sorpresaren bat. Behintzat asmoa badago, intentzioa, eta baliabideak ere nik uste eskura ditugula, orduan horrekin ari gara ja, 2026koa pixka girotzen. Jarraitu behar da ez. Lehen aipatu dugu errekorren gaia, Aitor, nik uste gizonezkoetan, ez dakit errekorra gaur erortzea zaila izango da, ez dut ikusten, baina ziur nago emakumeena erori egingo dela. Horren txegun ikusten. Kokatuko nuke, Leire ikusten ari naizen erritmoan behintzat, ez, Europako txapelketara begira dagoen korrikalaria, ez dut ikusten, goiz pasara etorri da nikan, ez, korrikarako gogoz ikusten dut, jendea aurreratuz doa, eta nik uste dut, ez nuke esango minutu asko, baina puska bat jango diola. Datu hori zehazteko, ordu eta 32 bueltan ibili da Erika Alvarez aurreko bi edizioetan, bietan garaile, Erika, eta lehenengoan minutu eta 32 egin zuen Aresotarrak, eta ordu bete 32 minutu eta 12 segundo, bigarrenean ikusiko dugu, langa hori inditzeko geisteko kapazaren Leire, gizonezkoetan, bide batez aipatzea, Makazagak lehenengo edizioan ordu eta laurden pasatxo egin zuela, ordu bete, 15 minutu eta 16 segundo, eta Amets Aranberrik iaz langa jeitsi zuen. Puska handiak induzion, ez? Iaia 3 minuturen bueltakoa, zestoarrak, hortxe beti ere badago pixkate... Leia pixkat badago, ez? Horrek, uste lasterkete behar dutela, leia, ez? Lasterketa asko dira lehen kilometrodan ja erabakitzen direnak. Kidetasuna kamararekin bebai, lasterkateak kamarari paso usten, eta bai. Atxeen hartzeko parada ere, eman dio horrek, eta, behin eta berriz ari gara Leire aurrean ikusten, beraz ikusiko dugu. Emango digu, ikuskizuna Leirek, eta paraje derroietan zehar, gaurkoan paseotxoa ematera ateako zenbaten bat, jakin gabe Txirritamendi lasterketaren 3. edizioa hortxe izango zela, eta tira, putzu batzu daude, lokatz pixkatere ikusten ari naiz. Alakoa da. Bai, irristagari da gure Xabi, laguntza eske, tira, ez dakinik, igual erratzaren makiarekin lagunduta. Gaur bere laguntza izan behar gute, ez? Bai, aurrekoan, lankide batek esan zian, Orioko lasterketan gainera, eta zuk lehen aipatu idazu beraz jakinaren gainean egon zara, lasterketan atera aurretik, zuaitza ez dut gogoratzen, baina makil potolo bat, urrezko benetazkoa, urretzana uste dut, zela makila,
eta halako makil batekin atera zela. Eta jendea oso ondo jantzita, elegante, bere zea tolesgarriekin, eta baten batek seinalatzen, eta hau noradoa. Lehenengo aldapa gora, piku-pikua, lokatza, euria dana, txokolate. Zer ondo torri zaion, ez? Beraino sartzen zula, eta mundu guztia hor irristak eta bera gora burua, eta, bueno, bere hitz guztiak ez ditu. Pentsatzen dut zen izango den, Aitor, zure erakidea. Bai. Bere izena letrarekin hasten da bere izena. Bai, Iban Gaztainazpi, ez? Hoxe, bera bota oso. Bai, ala kontatzen zidan, eta egia da, datu horrekin, aipamen horrekin, ni parre egiten nuen, baina egia da askotan, ez? Zelan, bueno, itxurakeria, baina negatiboki kritikatu gai. Baina badirudi, saltzen digutena eta merkadoteknia eta makillak azkeneko materiala, batzutan norberari funtzionatzen diona, horri eutxi, eta gora. Hori bezalakorik ez dago, ez? Zenbat marketing egiten den, ez? Mendi lasterketen inguruan eta makillak eta urtero ateratzen da modelo berriren bat, eta denak esaten zuten, ez? Goratzen ez ateratzen jotzeko aluminiozkoak eta 3 pusketetan biltzen direnak, eta orain dela 4-5 urte, Manuel Merillas izango dela munduko lasterketarik onenetakoa, ez? Gogoratzen naiz, nola beak prestadutako 2 makil, ez? Aterazu ditun, ez dakit materiala zeintzen, baina egurrarekin egindako kainabera moduko zati batzuk, ez? Eta jende hasi hemen zitzaion berari eskatzen. Mendik atera zuen eta eta beak saltzen zituen, eta bueno, denetarako dago jendea, ez? Uste markek ere bai eta saldo egin behar dutela, beste merkatua da, asko aziden merkatu bat, negozioa handi bat dagoen horren atzean, oinatakoa saldu behar dira, erropa saldu behar da, dena krisi bete-betean daude, ez? Eta orain txeba gogoratu naiz, Ternua markak, ez? Etxeko Ternua markak ere orain dela gutxi jaso duen, albiste txarra, ez? Nola sartu diran konkurtsoan, eta, hemendik ama besarkada bat, ez? Bertako langile guztiei. Eta bertako langile batek aipatzen zidan, ez? Eske hainbesteko kompetentzia dago, ez? Hainbeste marka daude, hainbeste badago, ez? Eskari asko dago, jende asko dago, korrika, baina kompetentzia ere izugarria da, ez? Eta ez dakitena denantzako iristen den, ez? Nik zalantza hori bere banaukan mendila asterketekin, hainbeste mendila asterketa ikusten dituen esaten du, urte batzuetan honek egin behar du, ez? Lertu behar du nomaitetikan. Baina orain dela 15 egune egon izan, mendila asterketan ibiltzen diren kronoakeko gure lankideekin ere bai, ez? Kronometraiak eta eramaten dituztenekin, eta aipatzen zidaten, ez? Iaztik iazko urtean 20 lasterketak gehiago, tara gerturatu direla beraik, eta iaztikan aurtengora beste 20 gehiago, ez? Osea, 40 lasterketa gehiago izugarri da. Lan handia da. Baina lasterketak hor jarraitzen dute, ez? Horregatik esan dut, nik uste meritua izugarria dela 50 korrikalari gehiago biltzea txirritan, ez? Mendi lasterketan. Beraz, Josebari hemendikan esango dugu, zerbait ondo egingo du Josebak, ez? Hori da, bai, baina egia da, debate, handia eta amaiezina izan daitekela agian noraino hasi eta zergatik, ez? Askota, volumena, zuk aipatu duzu, kalitatea edo kantitatea, eta ni beti kalitatearen aldeko naiz. Bizitzan, oroar, arlo guztietan, hori behar da, izan ere, neurriz kanpo kokatzen bazara, hori da, gero zelan egin atzera buelta hori, ez? Bai, hori gero atzera buelta txarra izaten du, ez? Normalean. Orain, iaz ustetasi zirela, etiketa berdea izenean, ez? Erginda hor zirkuito moduko bat, eta hor ere badago, ez da bai da, zenbateraino luzatu, uste 500 korrikalari onartzen dituztela zirkuitoan sartzeko, ezaugarri berezi batzu behar dituzte lasterketek bertan sartzeko ere bai, eta ez da bai da beti egongo da, alde horretatik denen gustu egitea zaila delako, askotan ibilbideen luzera, desnibelak, hori oso zaila da, denen gustura egitea, baina bakoitzak egiten duenarekin gustura gelditu behar du, eta hemen horren adibide izan daiteke, txirrita, gutxi gora bera, urtetik urtera maila igotzen joan da, korrikalarien kopuru ere igotzen joan da, beraz, seinale ona bada. Nora arte? Demorak esango du, merezi duen edo ez, nik uste 350ko langa hori mantentzea oso garrantzitsua litzatekeela, urrengo urtetara begira, eta niri tamaina polita iruditzen zait. Bai, hala da. Egin daiteke metafora, janariarekin, ez? Ez dakit, pastela gustatzen mazaizkizu. 2 ondo daude, 4, 8... 6 asko, ja? Gitxo, ez? Oida. Ordua, dana bere neurrian egokiago, eta ikusi beharko da, lehen Ternuaren kasua aipatu duzu,
Eta hori da, azkenean merkatua zabala da, bueno, enpresa batek bere helburuak behar ditu bai, da askotan zaila da ere kokatzea, ez? Naiz eta zeuki volumena geroz eta gehiago handitzeko nahi hori, baina batean sartzen zaizu alde batetik, berdin du kompetentzia munduan gaur egun dauden Bai, gora bera guztiak. Eta tira, horren inguruan debate asko, eta baita ere esatea, eta hemendik bidaltzea, ez? Etengabe egunotan planteatzen den mezu hori, gaur gu korrika egitearen aitzakian, korrika egite hutsaren aitzakian, gozatzea nahi dugula, ez? Egunotan behartuta eta iesean korrika dabilen jendea baitago munduan. Gure aukeratua da, ez? Aiena beste kontua da, ez? Gaur honean entorrela ikusi dut bueno, entzun dut berriro, ez? Bai, aktualitatea. Trumpek bereak egiten jarraitzen duela eta bueno, Irana harrapatu du gaur, bihar besteren bat harrapatuko du eta bai, behar ditugu guk ez, iesbide puntu batzuk eta beti fokoa galduarik. Postasun pixka bat ere bai, ez? Bai, hori da. Bai, eta hortan aipatu behar ditugu, egunotan gaz aldera biatu den baita ere kolektiboa eta bar, bueno, eustea eta animoak bidaltzea, eta bai, halako 1000 gai dauzkagu gaur egun, beraz, bueno, gaurko goizak, bakoitzak oro har mundu mailan, bakoitzak bere buruan, bere inguruan dituen arazoak apaltzeko balio badu, hemendik guk gurea jartzen saiatuko gara, Unai? Hori da, bai, guk alde gune egingo dugu, ez, saiatuko gara. Hori da, hala behar du. Eta, beno, esandakoa, behan, bitartean, babesleak, esan behar dugu, zeintzuk diren, altzakoak batzuk, ingurukoak, Astigarrako udala, Errenderikoa, Irutzuruko Itxaberria, Delta, bueno, denetatik, danak eskertzekoak, hori da, Txirrita farmazia ere bai, denetatik, dagoeneko ikusten ari garen aurpegiak, ze aldapak hasiera, txoritokietara iristeko gutxi falta da, eta hor izango dugu, esan dugun bezala, errelebo edo txanda aldaketa hori, eta, bueno, horretik ere komentatuko ditugu horrek ematen dituen aukerak, eta, beno, giroa gainera euriari eusten ari zaio, ez? Bai, hona ematen du ez dagoela, ni fijatzen ari nez korrikalarien gorputzetan, eta ez da bere beriziko izerdi patxarik ere ikusten, beraz horrek esan nahi du, bueno, ez datasuna izango dela, baina ez neurri gabekoa, ez? Eta horrik korrikarako asko laguntzen du, ikusi egin beharko ez, kilometroak aurrera joan ala, temperatura ere ustetik gotzekoa dela, gaur 25 graduren inguruan ibiltzea espero dela Donostian, eta ikusiko da, ez? Bueno, gutxi gora bera, distantzia ere ez da oso luzea, beraz, ordu eta laurdenetan, 9:30 hasita, suposatzen da 11:00etako batzu behintza sartuta izango direla, handik aurrekoak gero gauza kuriosoa da, azkeneko oraindik eta gehiago sofritu behar dute gainera, ez? Bai. Eta, bai, anoa puntuak ere, bueno, horretik ikusiko ditugu, erreferentzi puntu gisa balioko dute, jakiteko zelandoan lasterketa. Bitu, hortxe nik uste, bai, txoritokietan, alaxea, kamera hori, txoritokietak gainean kokatuta, Ibai Makazaga eta Ametxe Gandari, Biako sondo ikuste ditu nibintzat, Ametxek ez dio relebori pasa, orain dikan. Ez, hor atzean doa. Bai, nik uste kontrolpean ikusi nahi duela lasterketa, orain dikan asko gelditzen da, Ametxek, bueno, biek oso ondo ezagutzen dute, Ametxe ja iristen, txoritokietara. Santiago Mendian atzean ere, laino artean gaur. Hauek gelditu ere ez, Bitu, anoa puntua martxan eman dioti Ibai Makazagari. Gora heldu eta berantza. Venga, gelditu abida. Odei Lujanbio espero nuen ikatzerago. Eta... Iaz bigarren. Agian errekuperatu da atzoko esfortzutatik, ez? Egia da orain 7 kilometro terdi doazela. Baina, bueno, minutu baten azpiko bentaja abantaila daramate. Eta, bai, bida, nik atzerago ibiltzea espero nuen. Bai, erreferentziak pasa dizkigut ere bai, 255. Dortxalarekin, Rebeka Mariño pasada, 5. Larraitz Etxebeste, eta bai, dagoeneko txoritokietan, irudioetan ikusi ahal izango ditugu, lehenengo izenak, lehenengo lasterkariak aurrera egiten, eta gora heldu bezain pronto, hor oso ondo ikusten da, bera, egin beharko dute. Bai, leku paregabea da, Iaz goratzen naiz urdin zegoela dena. Bai. Gaur pixkat, bueno, lainotu dago, ez itxasaldetikan ikusten da hor, ezkerraldetikan sartuen bruma antzeko hori, baina, bai, agian,
Lehen aipatu dut gizonezkoen errekorra ez, baina... Iritzi aldaketa okazu orain. Bai, zalantzak, emakumena oso argi ikusten du bai ez, ni gaina guztizalea naiz ez, eta lehere ikusten dut bai, puska txikioa jango diola, eta hemen zain, hemen denak zain, bai, hori da. Erreleboa emateko. Ikusiko du zeintzuk diren lehenengo dortxalak errelebo horretan, esan bezala 15 bikote dauzkagu artean txirritamendi lasterketaren 3. edizioko binakako lasterketa horretan, ez dira asko nahikoa bai, azkenean guztira noski, 30 korrikalari dira, horiek ere zerrenda osoko zati nabarmen bat betetzen dute. Eta ipatzea, dronarekin hartutako irudi hau, ederra, behin baimenak lortuta, hemen dana txintxoa da legearen barruan, badazpa ere, aireportua ez dago urrun, baina bai plano ederra lortzen ari gara, eta Txoritoki eta Bizarraingo mendialde horretan dagoen gotorlekuetako bat, San Marko ere aipatu beharra dago, Kutxarro, eta San Markon barrena joango da aurten lasterketa, hor pare hortan izango da Urdai azpikoa. Kuriosetuta daukanik nola igaroko duten korrikako San Markoko korrikako eremu hori ez. Aipatu dugu, ezkerretik joan behar dutela. Baina, bueno, 300 metro gehiago dira. Uste irudi politxeak utziko izkigula, motorleku horrek ez. Leku paregabea dago ez. Aipatu dugu, Txoritokietako gain hau, eta bida, uste lehen errelegoa. Bai, horri ikusten ari gara. Lehenengo erreleboa ikusi dugu, esan behar dago, Aritz Intxaurrondo Mujikak, Irati Intxaurrondo Mujikari pasadiola erreleboa, beraz hor familia kontuak uste dugu nahi. Bai, tarteko izango dira ez, anai arrebak izatea ere ezarritu, eta oso denbora ona iruditu zait. Aritzena. Bai. Hala da, Aritz, bai, 35 minutu, indituzu Aritz, eutxi, animo. Berazteikoa, hoko beste kakasta bat daukate, Bai, buf, hauekin. Ondo zagutzen dituzu. Bai, ezagutu dut kamiseta, eta bai, berazteiko lasterketak ere bai, egutzi ditu korrikalari pila bat, ez? Urte hasierako guztet, lehen mendi lasterketa izaten dela, otsailean jokatzen dena, Negutrail izena duena, eta lehen aipatu dena, ez? Zegama edo beran gertatu den antzera, beraztegin ere korrikalari pila bat, bida, hauek ere berazteikoak. Bai, hor, berriz ere. 412 dortxala, horrekoa beraz, Nerea Ormaetxea ez nagola, eta Matxin Intxaurrondo Mujika Matxinek pasadio dortxala, eta hemen ere, familia kontua, Matxin Intxaurrondo Mujika. Dena batera, etorreko ziren gaina, beraz... Bai, osteko Baskarian hor asko egongo da hitz egiteko, Izan daiteke... Hauek hartze urdai azpiko ere, Aitor, ez? Baita ere, izan daiteke, eta... Denak bildu lauak batera, bueno, binak ajon beharko dute hemen, ez, kasu honetan, baina... Gero lauen artean dena daztatzeko ere, ez daukera txarra hori ez. Hor akordioak eta barneko estrategia horiek eta zelan komentatzen dituzten, ez dakigu, baina ikusiko dugu, eta aurrera korrikalari gehiago, Txoritokietako gainean, Bai, garo bidetik ez, zazpigarren oso denbora hona da, hogeita mazazpi, bueno, lehenengoa pasa dira hogeita malau eta zerbait hola zela, bai, oso denbora honak iruditzen zaizkit. Bai, nik uste dut, bueno, esan dakoa, teknikoki aurten ibilbideak zailtasunen bat eskaini ezakela, agian aldapan bera, ez, lokaztuta egoteagaitik. Baina, bueno, toki nahiko lauak ditu, nahiko azkarrak ere bai, ibiltzeko, eta hortxe leire, emakumezkoen lasterketa burua Txoritoketan gora eta bera jarraian. Esan nuke puska handi bat jango diola, Aitor, errekorrari. Bai, une honetan ja kapazaza esateko. Bai, jokatuko nuke bat 25 inguruan ibiliko ala. Bat 25, apuntatuko dut. Bat 25, eta gero gogora ekarriko dizut, Grabatuta geldituko da, Aitor gaina. Hori da. Bai, oso indartxu ikusten, ez dakit. Agian oso sasoi puntu honean harrapatu diolako ere bai, beraentzako distantzia oso azkarra da, 17 kilometro, leirentzako korrik asko egin daiteken eremua delako. Alaxe da, eta lehen izan ditugu Andoni gaina, eta Laburu altzako San Martzial plazan, eta berriz ere zuengana joko dugu, eta hain zuzen ere Agin. Iritsi zara Txoritokietako errelebo puntura, eta bertan zain duzu Andoni erreleboa jasotzeko. Orduan, ordea, hizketan jarri zarete eta Agin, zuk segitu duzu korrika, Andoniri erreleboa eman gabe, zer gertatu da? Irunako plan.
Beraz hemen zegoen, Andoni bapuan nik naizta egindedan, korrika nahikua ikusita hartuaz, hor dabil maikua egindulako kriston, amaiketakua egindulako kriston, amaiketakua. Agin jarraitu dezu, logikatik kanpo aitzakitzat jarrita, hau eta alako. Edan ta janda orain, sentitzen naiz bapo, pixua ez da txarra, goitikan berako, pixua ez da txarra, goitikan berako. Baino zilipurdika, ialdapan bera juan atxeketa, kontuak atera nere marka hobetu, bukatze aldera ta nahi badek etorri, nerekin batera ta nahi badek etorri, nerekin batera. Kasu xelebrea da, biona gaurkua, zuk osoa egin nahi, nik batez nahikua. Nigatik bukaeraino, segizuk kaikua, nik jasonean daukat, urdai azpikua, nik jasonean daukat, urdai azpikua. Ba, txoritokietan, bueno, hortz izan dugu urdai azpikoaren aipamena, unai, ederra, binta berriz esan berra dago, hau tartekatzea, lasterketa batean. Eta, beno, hori txoritokietak eman duenaren zati bat, aipatzea ere bai, Leire Fernandez lasterketa buru absolututik 10 minutura dabilela, berazuk esan dako hau nahi, marka honean ari da, eta tira, aurrera doaz, apurka, hor txoko berriren bat eta aitzetako txabalako ingurua dela uste dut, behintzate asko estafata, bai hor ikusten ari gara, bueno esan dakoa, aurten ere urte hasierako aizetek bota zutela zuaitz bat, eta, bueno, atriku harriaren itxurari eragin diotela. Nabarmen, Leire ikusi dugu pasatzen, 10 minutura lasterketa buru absolututik, eta txoritokietan behin gora hasita lasterkariak, hemen etengabeko jarioa dago, baina hori bai, nahiko sagaban dututa, taldea beti luze iristen da, noa puntu honetara. Bai, gizonezkoetan ez bezala, biak parean doazela, Ibai eta Amets. Emakumeetan, 3 minutuko abantaila ateratzen dio da, Leirek Larraitzi, 7 kilometroren tartean, pentsatu, bi lasterketa oso ezberdin dira, kilometroko minutu erdiko abantaila ateratzen ari zaio, eta horregatik aipatu dut lehen, iruditzen zaitela errekorrari puska handi bat kenduko diola, eta ni boteet. Bai, 1:25 esan duzu, ondo puntatu dut. Nik esango nuke 1:27 egingo duela. Nik ere apustua botokot eta idatzi, hau entzaigo astuko. Hori, apuntatuko dugu. Hori da, geroko, eta gure artean kaina bat, kafe bat, apustu egiten dugu. Urdai azpiko ez jartu, bueno, barendik ez du inork hartu, ez da inorra azaldu bertara, ez? Hori da, oraindik ez, bueno, San Marko aldetik ez daude oso urrun, baina ikusi dugu... Lehen korrikalariak ez dira gontu izango. Bai, hori da, gure zaindari voluntarioak eraman ez badu bintzat, hor jarraituko du Urdai azpikoak, eta hor ikusten ari gara, une honetan, Aimar Iturbek Aroa Arteari pasadiola erreleboa,
aurretik ere ikusitu oker ezpanago Victor Estebezek iziar Alonsori pasadiola erreleboa. Horre bitxikeri bat, Aitor, konturatu naiz, bikotekako bikote guztietan, lehen zatia denak gizonezkoak egin dutela. Bai, momentura arte bai. Bai, uste, zati gogorrena izango delako. Eta, bueno, horre ere estrategia sartzen da ez, askotan norra atera urna, agian hasieran Xoabe atera eta bigarrengoan estutu, abentaila hartu eta gero ura mantendu, komeriak izango dituzte ez, erabakitzen. Baina, bueno, bitxi eruditu zaitez, denak gizonezkoak izatea orain artekoak bintzat. Bai, hala da, eta esan bezala hor atzean ere Santi Omendi ikusten ari gara, aurpegiak hor sufrimendua dago gogorra, ibilbidea, nik gogoan daukat, Jon Altiza, aipatu berra dago ere bai, Josebaren semea, lasterketa hontan ideia nagusia, edo bintzate, ibilbidea bintzat bere, hemen da ez? Hori da, berak marraztutakoa, askotan ibilitakoa, eta berarekin bezperako lehen froga hori egin genuen, egun beroa zen gainera, eta esan beharra dakat, ibilbidea ezagutzen duen neurrian, gogorra dela. Eta txoritoketara igotzea, gerizpetik eguzkitara ateratzea azkeneko malda hortan, harri pila bat dena puskatuta, eta ibilbide gogorra da, gaurkoan xamurragoa kaso, belarra moztu berria dagoela ikusten ari gara toki askotan. Ez dakit horrek laguntzen duen, askotan bero sentsazio oso ondia da. Lagundu beti ez, bistari, non zapaldu, non zalantzak usatzen dituelako gehien bat, eta ikusten da, ibilbidea garbia dago bintzat ez, ikusitu hor lokazgune batzuk eta putza hundi xamarren batzuk ere bai, ziurrenik bizikleta zalentzat eta gure kamara entzate gozatzeko bai, baina arrisku pixkat ere bai. Bai, kontuz ibiltzekoa. Eta leheri ikusten da, oso erritmo jarraikako oso erritmo azkar baten. Oraindik ez dut ikusi oinez ere, beraz, pentsatzen dut, ziur nago denak horrek egiten ari dela. Bigarren zati hortan ikusiko dugu ez, noraino estutu nahi duen, edo noraino ez, pentsatzen dut abantailarekin jokatzen ere joango dela. Beraintzat oso garrantzitsua da, Europako txapelketa hori. Eta ara iriste ere, askotan zaila izaten da ez, ondo iristea, hor nada iristea, gero ondo iristea. Hori da, eta ondo rekuperatzea. Bertan maila erakustea. Hori da, eta apurka lainotzen ari dela ikusten dugu, tontortxo hauetan, altza errenderi astigarra inguruko tontortxo hauetan, lainoa jaisten ari dira, paraje ederra da, oarzo aldea osoa ikusteko txingudi landak ere ikusten dira, Gipuzkoako barrukaldea oso ondo ikusten dira tontor guztiak, ingurutan ditugun tontor guztiak, hortik goitik gaurkoan ez, baina tira ezagutzen duenak, badaki eta ezagutzen ez duenak, jaso dezala gonbite hau, etortzeko eta ibilbide hontaz gozatzeko bai Txirritamendi lasterketakoa, baita hortik ateratzen diren 11 bideoietakoa. Gaur egun gainara ez, lasterketa guztiek zintzilikatzen dituzte bere trakak eta ez, beste bere ibilbide guztiak, jarraitzeko gaur egun oso erresa da ez, teknologiak horretan, izugarrizko jauzi egin duelako, edo nor daukalako, erloju potente horietako bat ez, edo zer gauza jeisteko, ikusteko, jarraitzeko, eta hori guk hemendik denak denei gonbita luzatu. Aurreko urrengo urtean lasterketa etorri, baina aurretik ibili nahi duen antzako ere, aukerak izaten direla. Hori da, eta ikusten dugu, esan bezala, jario etengabea txoritoketa inguruan, eta horrek esan nahi du lasterketa burua, gizonezkoetan zein emakumezkoetan, dagoeneko bizarraingo gain horretan oso aurrean doala, eta San Marko aurtengo, gune esanguratsuenetarikoa, edo esanguratsuena esango nuke, gertu izango dutela, eta barrutik joateko aukera izango dela txoritokietan plataforma bat zegoen duela, esango nuke urtebete, zenbait hilabetera arte, eta hori kendu zuten beraz, dagoeneko sartzea zaila da, barrutik ere, tokiak bazeukan, pixka zikinia eta purtua eta ea datozen hilabete urteetan, ez dakit, hori udalen kontua ere izan da, eta hemendik ez dugu presiorik sartu nahi. Oso administratiboak hori ja... Horiek ez daude gure esku, baina polita litzateke irekitzea ez lasterketaren aitzakian oroar, barrutik ezagutzen dut eta tokiak... Ezagutarazteko, jendeak ezagutarazteko eta... Bai. Gainera, hainbat gerra, inbasio eta zean arrazoipean sortutako gotorlekuak dira eta gaur egun guk gozatzekoak izan daitezke, gera daitezela hortarako eta, Laster
txoritokietakoa berriz irekita ikusteko aukera daukagun, eta esan bezala Oarsoaldea eta inguru eder hauek guztiak bertatik gozatzeko aukera. San Markon ere, taberna jatetxea... Bai, bazen bere garaian ez dakit orain martxan dagoen edo... Uste dut datu hori ez daukat, baina uste dut une honetan ez, nik ezagutu izan dut, bai. Eta, bai, paraje derra zen, hor bat fresko alako, garai beroetan. Bai, uda beroenean ondo egoten zan, ez? Bai, gotorleku klimatikoa, asko aipatzen dira gaur egun. Orduan, txoritokietan gara, esan bezala, eta han Markel Elizalde lankide daukagu. Markel, aurrera, zurea da hitza. Txoritokietan gaude, lasterketaren errelebo puntuan, zer moduz funda lasterketaren lehenengo partea? Horra, ondo sufrituta, baina disfrutatuta. Perfecto. Ekideari orain. Gogorrago, mapelago? Uste dute obstakulo da izan teutzi. Nahiko lan eukiko dura. Perfecto, animoak emango ditugu, baita beste ere bai, eta aurrera egin dezazuela. Zueri. Geratzen dira, oraindik erreleboak faltaz ezkigu. Beno, hortxe izan ditugu, Ainoaren hitzak, irri fartxu eta lai, ez? Bai, anaiarekin etorri da, Aitor Larrañagarekin, eta poza ematen du ez, horrelako okaragoa izango litzateke esate entzun izan bagenio asko sufritu dela, eta ez duela merezi ez eta etortzea. Beraz, niri formatu polita iruditzen zaitau, pixkat errelegoka hastearena ez, nik falta botatzen ditu dalako lasterketa mogotxagoak ez, jendearen astapenak beste modu batekoak izateko, ez? Badirudi, bestela 20 kilometroko lasterketa batetik hasi behar dela, eta hortik gora ere bai badira hasten direnak. Eta gauzak zaildu egiten ditu, ez? Eta nik uste horrelakoetan, formatu txikiagoak, pixkat tamaina hartzeko, ikusteko bakoitzaren sasoia non dagoen, zen puntura iritsi daiteken, eta geroz eta gehiago dira, lasterketetan aukera hau ematen dutenak, ez? Bikoteka egin, ikusi, ezagutu eta gero normalean, datorren urtean oso egiten dute gainera, ez? Hori da. Arrobi lanak ere egiten ditu, ez, horlako lasterketak. Hori da, aipatzen dituzu beste lasterketa batzuetan bikoteka egiteko aukera, baita errelebotan ere, edo biak batera amaitu behar dute eta bien demora batu. Ez, badaude, bi formatuak daude, ez, biak batera amaitu behar dutenak, edo erdia eta erdi egiten dutenak, hori arazo asko dago ultradistantzian, ez, Leitzako lasterketa etortzen burua, ez, Euskal Herramendi Arronkoakoa ere, han urte askotan egin zuten distantzia luzekoa, baina jendeak botatzen zunez, 30 kilometroko lasterketak eta errelegoka egitea erabaki zuten. Bai, hori da, aldaketak eta evoluzioa, eta lehen aipatu du haitzetako txabala izan dugula irudietan, eta horreten, zerbait gertatu da hor, eta gure bertsolariei paso eman behar diegu izan ere, haitzetako txabala aitzaki hartuta, bertan 3000 urte inguru dituen trikuarria puskatu da. Haizeak bota ote du edo andaluza zen argina, Iruna kopla. Bota trikuarri zarra, errudun aurki beharra, inola ere ezin da aztu, naturak duen indarra, Etiko edo ez etiko, pentsatu dut nerekiko, naiz 3000 urte igaro, ezer ez dala betiko, Ez da izango kalteko, erori izana seko, ganberro batek ez du indarrik, horra goraino joateko. Distantziak distantzia, baino badu garrantzia,
ez da iguala bera erori, edo inork botatzia, edo inork botatzia. Jakintzaz gabiltza murritz, ez komentario ez hitz, inork aintzako ez genuke hori, erori izan ez palitz, erori izan ez palitz. Ta zenbat jende ordutik, ez dakigun arrentutik, segi bezate lasterkariek, aurreraka baino zutik, aurreraka baino zutik. Beno, hortxe izan ditugu Andoni Egaña eta Egin Larbururen bertsoak, ederrak beti bezala, baina ederra eta honi erreparatu behar diogu nahi, ikusten ari garen irudia San Markon. Bai, leku oso politia da ez, bera, aipatu duguna ez, ezkerretik joan behar zutela eta hortxe zeharkatu dira bata bestearekin ez, irudia da, nik uste ematen diola bere puntua ez, lasterketari, hori zeharkatzeak, 300 metro, egia da dena zela izela dela, horrek ez duela zehatuko, baina, minutu bat bintzat galtzeko, minutu terdi, baina errekorekin dauzkanik zalantzak horre. Gora eta bera ari zara horrekin, ikusiko dugu, baina benetan Gainera, iaz ez bezala, ez, Urdaiazpikoa inork ez du hartu, oraingoz. Hor zegoen horretik ez da, bale, nik esan behar nuen, lankideok musika epiko pixkat, plan horrekin da, hor dana gora ekartzeko, aldartea, ederra benetan. Esan behar zen nuen. Aipatzen nuen ez, iaz ja, ustet, hemen ja lasterketa apurtuta zegoela ez, ibai ja atzean geldituta zela ametxen gandik, gaur biak estu ikusten ditut, horrek, errekorra egiteko gauzak ez dakit erreztu edo ez, baina gertuago ikusten dut, zerrekorretikan batak beste estutuko duelako, eta eramango duelako batak bestea, bakoitzaren onera ateratzera ez. Ikusiko dugu ez, aipatu dago denbora da ez, minutu terdi hortxe gora beran ibiliko direla, eta ikusiko dugu. Bai, hala da, benetan. Behin eta berriz gaizki belan atzean. Izugarria, irudi hau da. Bai. Datorren urterako trailerra edo mua, botatzeko orduan, badaukagu argazkia kartelerako eta dana, seguru nago, honek zerresana ematen ari dela eta emango duela, benetan polita toki hori zeharkatu alizatea, eta esan dako, gainera hor dago Urdaiazpiko eta oraindik ez du inor hartu. Ikusi hor, 56 minutu, beraz, gutxi falta da, burua helmuga horretara inguratzeko eta lasterketa erabakitzeko leia aldetik, baina Urdaiazpiko oraindik ez dute hartu, eta lasterkarien gehiengoak oraindik hortik igaro beharra dauka, beraz, gozatzen jarraituko dugu, guk ere plano horri helduko diogu berriz, eta benetan, han Pasaia atzean ere ikusi dugu, drona dagoen tokiaren arabera ikusteari gara, paraje paregabea dela benetan. Zenba laguntzen duten ez, dronen irudiek, nigoratzen ez telebistan, ibili nintzenean ez lanean, kamera estatikoak eta zenbat ordu pasatzen jutzen, da gero esatzen jo, baina gero droneko irudi batek gure guzti izurratzen du, ez? Dena, ematen du, nik gogoan daukat pasarte bat, eta nik uste dut gaur hemen Txirritamendi lasterketan dagoen batek gogoan izango duela, Siberu aldean eta Oltzarteko zubian dron bat gora, ez? Ta zuk ere zuere tartean ziren? Eta dron horrek ez dakit etxerako buelta egin zuen edo ez. Eta hortxe, Amets, Aranberri ikusten dugu, ezta? Bai, lasterketa burua markatzen du. Eta Ibai atzean ez dugu ikusten. Bai, atzean egon ikusten da. Bai, egia da. Igual izan daiteke lasterketako momentu ez. Apurtu duena Ibaik lasterketa. Bikain ezagutzen du Ibaik ez, Ametsek. Eta begira, lasterketan erdian erabaki du, orain dela garaia. Bai, hala da, Samarkoko itzulinguru hortan, agian esan dio, behitu hor zaldea zer... Mira, Urdaiazpikore hartu dute. Behitu hartu dute eta... Bai, bi eskuekin, hasteko, bi eskuekin. Honek erabaki du, ez dut lasterketera baziko, baina, Urdaiazpikoa bintzat. Ondo janda. Saiatu naiz etxera nire ematen, ez? Hori da, eta dortxala ikusgai dugunean, hortarako ez dago presarik,
Ba, esango dugu, nor den aurten Urdaiazpikoa hartzera ausartu dena. San Marko barruan da une honetan, ez dakigu barruan gelditute. Nik zalantza bat ere badaukat, Aitor. Bota. Hau dago, zazpigarren, ez dakit ez, zazpi edo zortzigarren kilometroen inguruan. Pasatxo, bai. Gutxi gora bera, noski honek hartu du, eta orain imaginatu egiten dituela 4 kilometro eta nazkatu egiten dela. Ointxe, torri zeit ideia hori burura. 12. kilometroan erabakitzen duela, nik honekin ez da jarri. Atzekoak hartzen baldin badu, balioko luke? Ba, beitu, esan beharra daukat, nik planteamendu hori burura orain etorri zedala lehendabiziko aldiz, eta, bueno, hemen araudia eta osatu duenarekin ez duela komentatu, eta ez dakit zelan gertatu beharko litzateke egoera hori, hau da batek bai ustea erabaki, baina ezin du sasietara bota, orduan, ez dakit bide ondoan utzi beharko lukeen, antolakuntzak norbaiti, nola baita atzekoak orduan beregan atzeko aukera izango lukeen eskubidea edo... Bueno, argituko dugu, zalantza hori, galdituko dugu Josebari. Bai, hori da, beraz Joseba, hartu notatxo hau eta apuntatu. Ze gertatuko litzateke Urdaiazpikoa bertan bera utziko balute. Baina orain arte ez da gertatu eta nik uste dut merezi duela. Bai. Nik uste baietz ez. Orain txebira orduetara inguratzen ari gara ez, 59 minuta, 55 segundo. Bai, eta orduetearen langa hortan, bai. Oain zalantzak sartzen dira ez, Aramatxek aurrera egitea erabaki du, ez dakisa estrategia izango duen ez, bere Ibai ikusten da ez, haure ez da geldik, beraz, harritzen digute, Aitor, Urdaiazpiko uste malima dute, antolakuntzako entzako izango dela ez. Hortan igual interesa daukagu. Hori entera etorko du, atzekoak hartzen ez badu bintzat ez, edo itzuliko lukene edo ez. Hori da, bai. Agian nik ez dakit, gertutik ez dut ikusi, Urdaiazpiko hartzerako hori igual notatxo bat dago araudiarekin eta zer egin beharko lukeen utziko balu eta, baina ez dut uste, nik uste dut elmugaratu egingo dela Urdaiazpikoarekin, oraindik izena esateko aukera ez du izan, baina, bueno. Mira, metroetan lehen postua joan denez, Jon Elkano oraintxe gotorlekoa zeharkatzen. Bai. Hemen, sorpresak 1 metro irauten dutez. Bai, baina egia da ere, hola nastea eta gero neurriz jokatzen badu. Bai. Hasiera horrek bera bultzatuko duela. Nera ipatu ez, gaina bera prestatzaile fisikoa da, berak bere burua jende gutxik ezagutzen du, bezala ezagutzen du. Eta begiran sorpresa, Odei Lujanbiok Ibai Makazaga harrapatuko duela. Eta harrapatu eta zeharkatu egingo du ez. Ikusgarri, Bai, hau, olakotan izalantzak enditzen, atzeko oso indartsu datorren edo Ibaik txakalaldi ondixi hamar bat izaten ari denez. Bai, Odei dudabarik indartsu dator. Bai, indartsu azkar ikusten zaio eta begirat oso denbora gutxian badoa. Bai, metroak hartu izkio, segituan, Urbaizteiko zakurran egin du ez, harraparri pasar esaten dana eta bai, honek ere erabaki du aurrera joatea bintzat. Bai, eta ari da, ondo jotzen ari da, eta Ibai Makazaga, txakaldirik agian ez, baina egia da, bai, atzean gelditu dela hor, edo aurre hartu diola, esan dugu bezala, esan duzu, aurre hartu dena, bai, lehen posto mintzat amets aran berri, bigarren postuan Odei Lujanbio, Goizuetarra, hoi hartzunen bizien Goizuetarra, eta 3. postuan, oraintxe bertan mintzat Ibai Makazaga. Bai, hortxe, lehen aipatutako makia. Lasterketa bukatuko alitz, Aitor, Ibai Makazagak podiumeko 3 postuak ezagutuko lituzke urterik urte. Hori da. Postuen irabazi, iaz 2. eta urten 3. egingo lukelako. Eta... Bai, hori ez. Ezagutuko lituzke, bai, dudarik. Iazko podiuma berdin geldituko zen, baina, Odeik hartuko luke 2. postu hori. Iaz bezala ez, eta podiuma berdin-berdinak geldituko litzatek ez. Eta, emakumetan ikusten da ez, Leirek bere erritmoari jarraitzen diola, honentzako eremu paregabea da, korrika egiteko, eta konturatu, nik bintzat denbora pixkat hartu behar dut ikusteko zenbateko abantai hartzen dionez, Larraitz besteri, puntu honetan. Baina badira nik uste minutu jendeak zondo respetatzen duena, eskerretik joan behar da hori. Voluntario lana hor eskertzeko ere, behin eta berriz. Voluntario. Eskilara biek kontuz jetxi beharrekoa dira, bustita egongo dira ziurrenik, eta komeni da ez, hoik kontu pixkatekin jeistea. Gaina oso estetikoa da ez, plano hau, ibilbidearen zati hau, ibilbide osoa luztatu den metroiek hortxe daude, eta danak ikusteko aukera daukagu, barrutik dijoazten gutxi batzuk izan ezik.
eta orduan, bueno, bai, polita estetikoa barrutik agian ere ikusgarria izango litzateke, baina, bueno, nahikoa ikusteko gaurkoan Txirritamendi lasterketaren nondik norakoak. Inguruko basoa eta ez dakit Urdaiazpikoa ere ikusteko aukera izango dugun orain, baina, bueno, bitartean bai, erreferentziren bat badaukagu. Eta, bueno, Ibai Makaza Ametxaran berri, elkarren gandik oso gertu, erreferentzia okerraz bada. Nik uste hemen aldatu dela, hemendik aurrera aldatu dela lasterketaren burua, Ametxek biak batera pasaidelako hemen, baina hemendik aurrera ja Ametxek lidergo hartu du, eta lehen aipatu duguna, Odei Lujanbio atzetik etorri, jada Amets Ibai Makazagare aurreatu du, bigarren postua errekuperatu du, eta lehen aipatu dugu, lehen altzatarra, eta laugarren postuan dator. Bai, Andoni Uzkiano, hori da, lehenengo altzatarra izan dakoa, aurreko 2 urteetan, eta beti podiumetik gertu, eta, bueno, aurten ere hortxe abil, Andoni Uzkiano. Guarendik abantaila, bueno, dexentekoa da, 40 segundu, 3. postuarekin, baina ikusi egin beharko du, ez? Honek, batek ondo ezagutuko bidea, hau izango da, ziur. Seguro asko, bai, ondo entregatuko da hor. Lehen aipatu dugun Jon Arkizarekin eta hor... Asko bilitakoa. Bai, eta gaina politena, ez, harremanak. Hemen eta zu mundu hontan sartuta ibili zarelako korrikan eta bestela inguruan, eta zure kazetari lanetan, eta jendeak elkar ezagutzen du, hemen norbanakoaren lehia da, bai, ondokoa baino askarragoa izan nahi duzu, baino gero bukaeran harreman honak gelditzen dira. Bai, hori, mentira astarketa bintzat hori uzten dute, ez? Eta Euskal Herria iruditzen zaigu oso handia dela, baina... Laukatu gara eta ondo ezagutzen gara, ez esaten den bezala, eta denak ezagutzen gara, ez? Gehiengo batek, hemen dauden 350 korrikalari, horietatik, askok aurreko astean ere lasterketaren bat ziur partekatu zutela, ez? Hori da, eta lehen, txoritokietan agin aipatu dut, orain, Andoni, zu aipatuko zaitut, izan ere, San Markoko gotorleku hontan. Lasterketan lehenengo postuan zoaz, baina agin atzetik oso gertu duzu. Urdaiazpikoaren parera iritsi zara eta zer egingo duzu, Urdaiazpiko hartu edo bertan utzi eta lasterketa irabazten saiatu. Bina bertso. Aurrena natorreta sorpresa bat hemen, oraindik badut aski indarretak hemen, nola hegazkin baten parean natorren, irabazi dezaket hori hartu arren. Beraz forman ari da gure mutikua, arrokerila dauka beti betikua. Egin nahiko bau gaur iknerekikua, lasai hartzak barrita energetikua. Nik daukadan sasoiak nola utzegin, Urdaiazpiko hori nola ez atsegin, gaur marka jarriko dut jakin behar da jakin, lehen posturaino igoz Urdaiazpikoakin. Beraz jarratu nahi dek liderran antzian, hori eztek posible nere balantzian. Uste dut zerbait utzi dekela atzian, Ogi barra bat zegon lehengo zuaitzian.
Ba bai, Ogi Barra ere, datorren urterako badaukagu zer hobetu, beti esaten dugu, eta Ogi Barraren ez da ideia txarra. Aginek, iradoki bezala. Agin, ez dugu aipatu, baina txirrindulan asko biltzen da, txirrindularia da. Ah, bai, Bai. Bueno, bota datu batzuk ez dakit berari aso bat zaion. Ez topatu izan dut aian, ez? Gutolosatik asko juten gara ai aldera, eta agin askotan topatu dut, etzen badago aiako rotondan kafeteri moduko bat, eta bakizu kafeteriak oso preziatu izaten diala, blako preziatu izan dut bai, eta topatu izan dut, ez? Eta nik Andoni mendilasterketetan maratoien ezautu nun. Bai, Zegama Izkorriren astapen Zegama Izkorriren, eta goratzen naiz, nik nire lehen mendi maratoia egin nuela Zailan, Burgosko herri txiki batetik ateratzen zen, eta Zailan amaitzen zen, eta Andonien ezagutu nun, ez? Bere lehengusuarekin ibiltzen zen, garai hartan. Gero Zegama Izkorri egin zuen, este mendilasterketa batzuk, eta, igual gaia hori izan daiteke, ez? Urna gero botako jogu? Saiatuko gara. Andoni noiz itzuliko zara mendilasterketetara. Ez ditzateke txarra, Une honetan falta zaigu bere horpegiaren planoa, jakiteko bere reakzioa zein den, eta bai, baina egia da. Begira, ez amets hemen ja azkeneko kilometroetan sartu da, hau honek errepida rapatu, atzera begira, bazpare, zerbaiten esperoan, baina... Ez dakit azkeneko gela darabien hor eskuartean. Azkeneko txispa ez, hartzeko, edo urtragoren bat, edo... Bai, baina Gaztelueneko estrata pasata, pentsatzen dut, erritmoa ikusita, berak irabaziko zuela... Bai, denbora kontutan hartu ez bintzat, ordu eta 10 minutu, iazko denbora, uste izan zela bat 12 edo ez, oso urruti ez luke beharko, ez dakitana da, ez rekorra, ez dut uste. Bat 12-34 egin zuen iaz Ametsek, eta ez du jitsiko, baina tira, askotan, ez, marka irabaztea, marka jistea eta irabaztea horreka bilatu behar du, eta dirudi gaurkoan, tartea irekitzen izan duela asmo. Lehia polita egon da, baina, beak erabaki du begira, ez dio hainbesteko tartea ateratzen odiri lujen hori, eta nik, atzo lasterketa bat egin eta gaur ikustea zesasoi puntuan dagoen, nik askotan, ez da kritika egite ez, baina iruditzen jende askok lasterketa asko egiten dituela, ez dakit hori errendimendura begira ona den edo txarra, ez, nik harritzen ditana da, jende hau inoiz ez apurtzea, ikuste astebururo lasterketa bat egiten, bat edo bi egiten, eta, ez dakit, batzuei bintzat funtzionatzen di ez, gaur ere, ikusten da, Ametsek irabaziko duela lasterketa, eta bigarren postu ere, odeik mantenduko duela, ez? Ikusi behar dugu. Ibairi ze pasatzaio nik horren zalantza dukat, ez? Txakalaldiren bat, gehiagi estutua, berak argituko digu, ez? Berak kontatuko digu. Xabier Muruari galdetuko digu, esango digu, galdetzeko zer gertatu zaion edo non izan den arazoa, ez? Amets justutxu ikusten dugu, baina, helmugara ondo iristeko nahiko eta bigarren postu horri heltzeko indar nahikoa izango duela... Ja, altzako kaletan sartuta ez, azkeneko bide gorria barra batuko du, eta, ez du errekorra ingoia, baina... Agian, nik uste nuena baino ezetasun gehiago egongo da, nik uste beraik gero argituko dutela, ez, zer izan den. Iaz beroare etzan hona izango, baina ezetasun haure... Lainoek horretan asko laguntzen dute, ezetasun hori gotzen. Esan berra dago, eta batez ere gizonezkoen kategoria honetan bukaera bertan daukagula ikusita, emakumezkoetan Leire Fernandezek, hasieratik bezala, abantaia badaukala, aurretik doa, Leire, bigarren postuan Rebeka Marino... Ez, Larraitz Etxebeste uste datorrela, emakumeen bigarren posturako. Bai, uste bera... Erreferentziren bat izango gortik, bai. Ikustea. Bai, eta bestela Larraitz hirugarren uste dut. Hirugarren dator. Bai, hemen dauzkagun erreferentziak ikusita, bai, 2 minutura. 2 minutura, bai. Posible da hirurek, aurreko urteetako rekorra jistea. Ez dakit. Gehiagi bustitzeko izango da, baina... Gurkortxeako gure apustutxo, Bai, eta hortxe haukagu, amaiera apustutxo ere haukagu, bai, ala da. Eta Leire oso erritmo azkarrean, Eta iaz bat 12-34ko marka egin zuen Amets Aranberrik.
Bai, Odei ere ja azkeneko metroak. Metroetan sartuta, ez? Lehenengo edizioa Ibai Makazagak eta Josu Urrestarazuk tarte hontan justu parez joazten, eta hemen hasi ziren... Lehia bizian, hasiko ziren, ez? Eta bai, ametsak ez du marka onduko, baina bai, bueno, tarte nahikoa dauka, nik uste dut horrein martxa pixkat ere jitsi duela. Hor bukaeran izan ere badago koska txiki bat, aldapatxo bat, eta bukaeran... Hauei igual ez, Aitor baino, batzuei egingo die kalte, Bai, benetan gainera. Eta beitu, bistan izango du Odeik, amets, seguru nago, hor aurrean ikusiko duela, eta, bueno, argi daukala, kendu estiola, kenduko lehenengo postu hori, baina atzera begiratuko balu ere, meritu handiko bigarren postua iruditzen zain, atzetik aurrera egin da. Bai, atzetik aurrerakoa eta aipatu bezala, atzo lasterketa bat jokatu, gaur honea etorri, beste bat jokatu, bigarren postu bat egin, eta Ibai Makazagan aurretikan, ez? Hori zerbait bada. Bai, hala da, azkeneko metroak, dos caballos polita horre, ondoan bide batez, esan beharra dago, horri ere protagonismo eman behar zaio. Lehen aipatzen zenun ez, malda hemen txasten da pixkat, ez? Azkeneko gora pikatzen duen malda txiki hori. Askotan izorra duta bali mazaude, hauek mina handia egiten dute. Benetan gainera horregatik, bai, lehenengo urteko lehia hortan erabakigarria izan zen, eta egia esan, Josu Urrestarazu garaietzat jotzen genuen momentu baten, 10-15 metro hartuta zeuzkanean, oraindik Ibai Makazaga kapaza izan zen horri buelta emateko, orduan... 2 minututik gora, errekorreko denboretikan. Hori da, bai, eta bere marka, bueno, ez du horko, baina argi dago Txirrita Mendi lasterketako 3. edizioaren gizonezkoen kategorian Amets Aranberri izango dela garaie, dagoeneko San Martzial plaza horretan sartzen ari da. Arbi da horrentxe zabalduko du. Hortxe, bai, ez da bater erosoa horrazkeneko metro tartetxo hori zapaltzeko, baina Amets Aranberri hortxe daukagu, helmugaratzen Amets Aranberri Otegi, San Martzial plazako helmugan eta Txirrita Mendi lasterketako garaie 2025an, zalen txaloak zinta hartuta eta laister helduko da Odei Lujanbio, honek ere txalo artean egingo ditu azkeneko metroiek. Ia 3 minutuko tartea iazko denborarekin, eta aipatu duguna. 3 metro notatu dira, baina nik uste gehiago notatuko zela zegoen ezetasuna. Bai, hortxe txikitxoekin. Odei hementxe, bai, hori da. Eta esan beharra dago, bat 16:03 olako zehoz ere egin duela Odeik, eta iaz bat 15 eta 9 segundo. Begira, ez, Ibai... Bai, txakalaldi egual, Kostata, bai, nik uste lehen aipatu, ez, txakalaldiren bat. Bai, korrika egiteko hori... Lehen metrotikan lehen postuan joan da, eta, ez dakit, betekadaren bat, edo... Izan daiteke logikoa da, baina hala ere txalotzekoa ere bai, Ibai Makazaga, ordu bete 16 minutu eta 34 segundoko marka eginda, eta bai, lehenengo edizioa irabazi zuen, beraz podiumen egon zen, iaz 3. egin zuen, eta aurten ere 3. beraz. Ibai Makazaga momentuz Txirrita Mendi lasterketako edizio guztietan hor podiumean izan dugu, eta, bueno, hori ere bada sari bat eta aipatzeko. Bai, ez. 3 urtez jarraian etortzea 3etan podiumea egitea zerbait bada, ez, eta bere aurkariak hau izango da, altzatarra. Ez? Bai, Andoni Uzkiano, hori da, dortxala ikusita, espadata. Hau izaten dira gauza datu politiak ere, ez? Aitorren, ez? Patrik Lagex. Bai, laugarren postuan zetorren Patrik Lagex, Andoni Uzkiano barrapatu du, ez? Hala dirudi, referentzia okerra espada. Lasterketa eginez, ziurrenik. Baina Andoni Uzkiano ez du urrun izango, Bikain Andoni Uzkiano ere ez, 5. postua sartuko da, ziurrenik. Eta horiek izaten dira beste datu politiak, ez? Lehen ediziotikan, 10. postuan sartu, eta orain 5. egin du, ze progresio izan den, eta... Beti hor bueltan, eta batzutan ere gertatu daiteke korrikalari batek maila bat izatea, lehenengo edizioetan ez du irabazten, hurrengo edizioetarako sona hartu lasterketak eta orduan maila igotzen da eta hor gelditzen da, ez bere maila ez talako betzen, baizik eta goikoena. Korrikalari biak etorri direlako, ez? Hala, gertatu daiteke eta ikusiko dugu Laister Leire Fernandezen markarekin, esaterako.
Dortxe, Bueno, helmugan. niri 7 minutuko margena gelditzei leiren apusturako, aitor zuri bederatziko. Egia da, bai, nik pixka gehiago daukat, baina ikusiko dugu. Bueno, korrikalari gehiago ere sartu dira, hor irudiren bat galdu dugu, aipatutakoa. Bueno, lehen iruak hortxe, horrentxe iruditan, Ametxodei eta Ibai, biak izerditan, irurak izerditan blai. Eta irurak lagun. Hala behar du. Arla behar du, bai. Saiatu direnaren seinale. Bai, eta pentsatzen dut, bueno, Gaztelueneko estratan, esatea, Petritegi, gure basletako batek, hortxe saria emango duela, afari bana, emakumezkoetan. Hemen, garikoiz barrago ez, txirrindulari hoia izan dakoa, Euskaltelen enbat urtetan ebilitakoa, azken urteetan kajarruaren, eta mendila azterketan jada urte pare bat betan lehiatzen ariena, eta oso emaitza honekin ez, azterketan motzetan ibiltzen den korrikalaria da, gutxi bera 10-15 kilometrotakoan, gaur zerbait gehiago, baina bere gaitasunetarako oso ondo moldatzen den ibilbidea da ere ez, eta ikusten dugu lehen 15 artean sartuko dela. Eraz, txirrindulariak badute gero korrikalarako gaia, behira, eta honek ez du urde ezpiko askatu nahi, Umetxo baten moduan dara, bingo handiz, urdai hitzen bat ere botako zion igual. Bai. Gozo dakar da. Hor batek eskatuko zion. Hori zaila izango urde ezpiko lapurtzea. Bai. Ondo helduta dauka, Bai. Ondo helduta dauka, ez dakit egia esan pisua zenbatekoa daukame, hor lau bat kilo egongo dira. Bai, egongo dira ez. Eta gehien bada deserosoa. Deserosoa. Nik gogoan daukat esan bezala eta datu ez daukat horre baino, iaz hartu zuenak, David izena zukala gogoan daukat, okerreztan dago, eta bukarako elkarrizketa horretan, gure lankien muruak galdetu zion, eta urdai espikata, ez nuke berriz hartuko. Bai, baino gehiago ez. Eta mututa. Gaina eguzkiak ere gantz hori askatzen lagunduko zion urdai espikata eta hori eramateko zaila. Gero bizkarren ere eman behar da, edo eskutan eta ez, horri baduka bere zaitasuna eta gero errista izerdia dena. Lehenengo edizioan bikote batek hartu zuen, bi lagunek hartu zuten, eta orduan bien artean txandaka, hori estrategia hona da ere bai ez. Bai, ez da txarra. Gero pentsatzen dut pena hauek astuko direla hori jaten astezeanean eta seguro. Hau gertatzen da, ez korriken. Iazko ari galdetu beharko genioke ez, jaten hasi zenean aber erabaki zuen berriz hartzea edo ez. Hori da, eta poliki jatea edo askar edo. Hori gertatzen da ez, korrikan zein bizikletan. Bizikletan batez ere ibilbide luzagoak emateko aukera ematen duelako, hainbat herri gurutzatu eta ja pixka gozetuta zaudenean da goizeko okindegi usain hori, taberna bateko txorizo frijitu berria usaintzen duzunean, eta zuia jota zuazenean, eta gozio puntu hori izaten da. Urdai azpikoarekin ere igual berdin izango da, ez? Bai, sensazioak atzeko izango dira, ez? Bai, Dani López de Mendiguren, Ibarritik etorrita. Arabarra, hau orain dela 2 aste Tolosan ere lehiatzen han ibili zen. Bai, eta behiko paso eman behar dugu Xabier Muruari, Leire Fernandez ikusteari garen honetan. Izerdi patxetan. Bai, etzun ematen, baina bero asko zeon, umuidadia, eta gaur sufritza toko da. Sufritza tokatu da, gainera ibilbidea berez da gogorra, mendi lasterketa, ez da bromako lasterketa. Bai, ez daika deskantzatzeko parteikan, une oro jumertzea, bai beraka, bai goraka, lauan, azkar jumertzea, ez daika deskantzuikan, da orduan oso gorraitea. Indarrak ondo neurtu dituzu, makazaga hortxe izan duzu, baina momentu batean aurre hartu eta ospa egin duzu. Ez pentsa, hasieran Ibai segitzen kosta bintzait, eta, bueno, bukeran iesitzia lortu ez, baina enekan zorra ondirikan. Baina pozik, garaipenerekin oso gustora noski. Bai, hombre, dudik gabe. Sufriu dut, baina disfruta hori, así que gustua. Lasterketa kutxuena duzu, iaz irabazi egin zenen, aurten ere, bai? Hoi da, bitan etorri eta bietan irabazi, así que hobeto bezin. Bazorionak eta urrun arte. Eskerrik asko. Ametxaran berri, oso pozik garaipena lortu ondoren. Pozik eta nekatuta, aipatutako hau nahi, hasieratik ezetasuna aipatu dugu, eta berak bai estatu du, hala dela. Kanpoan giro ezea daukagula hor. Bai, nik egin bat denborarekin zehatu naiz ez, konturatu naiz 3 minutu pasatzea 300 metrotan oso zaila dela ez. Orduan zerbait behar zuen ez, eta ezentasunak ere ekartzen ditu askotan txakalaldietarako arazoak ez. Gertatu gero pentsatzen dut Ibaik ere aitortuko duela ez, baina hori izan daiteke bere gaizki sentitu arazi izan arren argudioetako bat ez. Eta
zu gertuago izango zara, Aitor, seguruna leiren markatikan, bai. Aita da atzekoa? Aita da atzekoa, ez, bai. Aitak... Ibilbide osoa osatuko zuen, igual numeiten? Ez, bueno, horri biliko zen, ez, xaltxan biliko zen. Bai. Baina aitak ere urte mordoa pasaitu korrika, lasterketa guztietara berak eramaten du, eta, bai. Ikusten da ez, pasioz bizi duela, lasterketako... Irrifar hori beti leireren marka, ez? Irrifar bat. Hori da, bere... Eta gaina, nik uste du, erritmo hori da, duela orain. Oain komerik aitarentzako, ez? Azkeneko metroetan alaba jarraitzen. Hor elkarren arteko erronkare badute, eta, bai, benetan, bueno, espiritu edo izaera aldarte bat transmititzen duen irudia bete-betean, ez? Bai, bete-betean, ez? Gogoa, indarra. Bai, leirek ere pasaitu urte zail batzuk. Lehen aipatu dugu oso gazte hasi zela, horrek ekartzen dituen, fisikok ekartzen dituen arazoek, ez, emakumeekiko gehien bat, gero oso gorputza asko aldatu zitzaion urte batzuen inguruan, ume bat izatetik emakume bat izatera pasa zen, eta, karo, hola ez du errekorra ingoa, Aitor. Ditali bada Aitarekin joateko, ez? Ez, hori da. Ala, irabazi, nik beti pertsonak aurretik. Aukera hau izan ezkero, heldu baita lepotik eta berarekin batera sartzea. Ja, gaina jakin irabaziko duela, errekorrarena. Gutxienekoa da, ez? Ambizioa polita da, egia da, baina tira, irudi hori gordetzea, betirako gordetzea. Berdin du Montblanken, altzan. Gero izango da aukera, ez? Eurokopako txapelketa irabazi eta listo. Ya está. Gero beste kontua izango da, ez? Hor bukarra arte lehiatuko da, baina bai, hala da. Eta berat txakurrarekin batera aritzen da korrikan, tira, hor ere altzan lasterketa egiteko aukera ere. Bai. Hori beste aukera bat izan daiteke. Musineko kategoria o modalitatea, ona ekartzea. Eta esan bezala, Leire Fernández Abete Palmares, ederra biribila ezin hobea eta guretzako ohorea, bere palmares eder eta istiratsu hortan txirrita mendi lasterketa azaltzea. Montblanke izen handi horren pare-parean. Egunen baten azalduko da ez, bere kiroli bilbidean. Hori da. UTMB, Transvulkania, Euskal Herria mendi erronka eta txirrita mendi lasterketa irabazi zituela ez. Bai. Bueno, ez da milen oso urruti, Aitor, Ez. Sartuko da bat 26 eta gutxira, pentsatzen dut, azkeneko metroetan ja sartuta goelako. Baina sasoian dago, oso pozgarria da Europako txapelketa bat begien aurrean duen azkeneko aste hauetan. Ez dut handien bat hartu, ez ikusi sasoia mantentzen duela, berriro ere beste egun batzuetan korrika egin eta... Bai, indartsu dabil. Hor, mekumezkoetan bigarren sailkatua izango dela pentsatzen? Lehen aipatu duen bigarren sailkatu ez izango da, haure azkeneko metroetan sartuta, eta honek ere oso lasterketa ona, zatik leirek egingo duen denbora, honek ere errekorreko denbora ziur jetxiko duela. Rebeka Mariño, okerrezanago, eta hortxe Pelerrineneko inguru horretan, hortik ere inguru horietako bista edarra dago, Aiako harria ere bertatik oso ondo ikusten da, esan bezala gaurkoan lainoek ez ditu laguntzen, baina zertarako behar dugu eguzkia alako irrifar distiratzu bat, baldin badago aurrean... Hasi eta buka irribar horrekin, horrek ez daga presiorik, kapazidade horrek, bai. Aupa Leire, aurrera Leire, eta bai, behitu hor motoaren keinoa egin da, bai, kamera hori moto baten gainean joaten da, bai, Leire, ez du horren beharrik, Ez. Hor probalikuan zehar, azkeneko metroak sartuta, eta lasterketa bikaina. 5 minutuz, 5 minutuko denboraekin jetxiko du errekorra. Heldu baino orain, unai, etortu beharra dizut, aditua zaren neurrian, 1:25 hori, nire apustua guztiz sortea izan dela, Denbora oso ona da. Azkeneko metroetan estutzen, mundu guztia agurtzen, Leire Fernández Abete. Txirrita mendi lasterketako 3. edizioan garaie. Ordu bete, 27 minutu eta 31 segundoko marka eginda. Aupa Leire, aupa zu, eta beste behin, hemendik aurrera helmugaratzen den orok eskintzen duen irudia ederra. Ederra da, ez. Jende horla helmugaratzen ikustea, irribarre horrekin, horrek ez daka, dena ipatu duguna, ez daka preziorik, ez? Bai. Denborarena, ez du aurkaririk izan, ez? Lasterketa guztian zehar, pentsatzen dut bigarrena 1 minutura sartuko zaiola. Horrelakotan ere ez da erresa denain ondo kudeatzea, ez? Ez dakizu zenbateko margen daukazu, zenbat estutu behar duzun irabazteko edo ez.
zer estutu nahi duzun edo ez, eta... Bai, Julen Larretxe daukago hor, Mikel Iturza eta okerrezpanago bere ondoan. Eta jendea epatu duguna, zetasunak nik uste kalte nabari egin duela, denak ura edan eta edan ikusten ditut. Garranpak saizte aldera. Bai, gaur ikusiko ditugu ez, gehien bat, hauek ondo kudeatuko zuten dena, esfortzua, baina atzeko postuetan datozena, horiek beste kontu bat izango dira. Pentsatzen dut temperatura ere pixkanaka goraka igotzen joango dela, eta zailtasunak... 22 graduren bueltan egon behar zela behiratu nuen atzo. Areagotu ingo dira, ez? Egia da ere, askotan, ez, hortxe, bai estatzen dugu, Rebeka Mariñok. Nafarra. Usteka berik ez da. Oso ritmo honean ere, bera ere. Bai. Baina, leirek egin duena gaur. Haundia, marka berria zarri du. Marka berria eta irudipena daukat, urte batzuetarako geldituko dela, marka hori. Bai, ona izan da. Ea leirek ere datozen urteetan errepikatzeri daukan. Une honetan ikusten ari gara helmugaratu den hori Ibon Sardon Blanco dela. Eta purka bai, izenak lehen txoritoketan hilara hori ikusi dugun bezala, orain ja helmugako planoa izango da nagusi. Eta Rebeka Mariño, bigarren posturako bidean, Rebeka Mariño Torrado, Elizondotik etorrita, eta, seria, Bai. Serio, une oro. Serio eta oso ritmo honean, Eta denbora hona izango da, Lehen aipatu gu iazko errekorra bat 32 edo zela, eta honek ere 2 minutu edo oso urruti gabe jango dizkio. Bigarren marka honena ezartzeko moduan dago, hortxe ibiliko da, baina bai. Atzeko hori ez dira, autobus erratza ez da auto erratza, baina gogoratu beharra dago Altzarrenderi eta Astigarragan zehar doan txirrita mendi lasterketak, auzolana eskatzen duen bezala edo behar duen bezala, hor ere ulertzea, eta nik uste jendeak balin badaki zer den hau, lortuko duela tarteka ere, trafikoari oztopo txiki bat jartzeko... Gauz da erreza hori dena kudeatzea, atzan ere badaki guztien bat jende biziko da, goizean atera dena kontrolatzea oso zaila da, baina ikusten dugu ditugu, udaltzainak ere bere lan egiten ari direla, eta hemen urlakoetan denan beharra izaten da, ez? Bai, haiek laranja fosforita dute, baina nik uste, badago eskintzea gure kamiseta horietako bat, hori fosforita dena, eta, haiek... Aurtengo abintza fosforita. Gustu badute, hartu dezatela, bai. Guztitan ondo ikusten dena. Hori da. Eta azkeneko metrotan sartuta. Bai. Altzan da, dagoeneko Rebeka Mariño, galdezka agian, marka edo hirugarrenaren erreferentzia, baina nik uste dut aski lasai egiteko moduan dela, azkeneko txampa hau, aldapatxoa, bitartean ere, aipatzea, auzolana, altza, taldelana, bezperako eguna, azkeneko prestaketa horiek eta hori egiten dugun bazkaria, tomate, jana eta txuleta, eta hori ere polita da, eta horrek balia handia dauka, eta, hori dela azkenean lasterketa balia handia ematen diona. Eta hor daukagu, Urdaiazpiko hartu duen korrikalaria, dortxala ikustea ez daukagu, Beitu, jendeak zoriondu egiten du. Eta, txoferra, horra atzeat horrek ere esan, hau nondik eskapatu da. Beitu, kotxean paretik pasa diren horiek ere auspotzen. Eta, izena jakingo dugu, baina dagoeneko bera urtegia ikusi dugu, eta positoa, Azkeneko metrotan pixkaia kostata, bat hortxe biliko da, bat 32ko. Eutxi Rebeka Altzako plazan dagoeneko bertakoen auspoak, animoak, txaloak entzuten ari da Rebeka, probalekuan. Azken eskiaratxo hietan gora, eta hortxe dugu. Rebeka San Martzial plazako helmugan, Rebeka Mariño Torrado, adi denbora. Bat 32 hartu dionik, ez? Iazko Erik Albarezen... Ez du hobetu. Ez du hobetu, 15 hartu duzu, hori da. Eta beitu. Esfortzua... Ez du bat egiten uneotan atzetidako musikarein, musika hori behar du, baina berak ere bere unetxo hori behar du, sufrimendu horren azken... Azken metro arte sufritu du, dena eman du, eta hementxe Larraitz Etxebeste, eren aipatu dugu. Azkenean tarteak egon dira, emakumeen artean leirek 5 minutu. Hori da. Rebeka Mariño hori eta Rebekak Larraitzi beste 3 minutu errex aterako dizkio. Bai, azkeneko aldapa hori gelditzen zaio, baina Larraitzek ere lasterketa mordo bat egiten du urtean zehar, eta
Honen dela gutxi ere uste Espainiako txapelketan egon dela, taldekakoan edo. Bai, eta bueno, ritmo hortan nahiko seguru doa, ez? Ikusten da kudeatzen ari da. Izten da momentu bat, hirugarren postua ja ziurra daukazu eta iristea joan, denborare ez da kontutan hartzen, eta gehien bat minik hartu gabe iristea. Hori, esan behar dizun, ja errekuperazioan pixka pentsatuta, zertakako estutu. Eta honek ere hori egin nahi du. Ziurtatu, Urdaiazpiko osorik iritsiko dela, begira nola geroz da goxeago hartzen du, Urdaiazpikoa. Hanke joa da pixkat, kostatzen zaila. Nik, ez dakit, egoera irudikatzarren, baina bihar bere fisioterapeutari ditu eta behitu barkatu, atzo lasterketa bat egin du eta bizkarra kargatuta. Hori esan behar nunez, hankak ez dakit, baina besoak eta bizkarra... Azkarri joan hartzen eta ez Urdaiazpiko bat eraman duen soinean eta... Horrek mila mati. Sinisten zailak, ez? Sinisten zaila den egoera gura ere baino. Hobe, azalpenik gabe esatea, mina oka eta... Bai. Min gozoa eta gazia. Oso txukune, Urdaiazpikoarekin beste kilometro egiteko eta... Eta orduta, goita malau. Eta orduta goita malau, Gogoratu beharra dago... Bigametxe, goraintxe, hau irudi politia da, Leharretzi etxe beste, hirugarren gaurreratzen. Zenbatean dago kiloa, Kuriosoa, Hora ikusten da, ritmo diferentziare bai ez? Aitortu beharra dokat, une honetan, eta gauzak hemen argi esaten duen zara, gozea sartzen ari zaidala, benetan sartzen ari naiz. Baina utxiko dio jarren ari izan ere gaurkoan... Ikus dezagun, Leirek egin duen lasterketa ez, aterako izka ia 8 minutu, 8 minutu 17 kilometrotan eta... Asko da. Bai, ia bil lasterketa ez berdin dia ez oso ez. Minutu erdia, Minutu erdia kilometroko asko da. Bai. Eta horrek esan nahi du, zeatik, Larraitzek ez du lasterketa txarra egin, ez? Ustez kasu honetan Leirek egin duela hobea. Lehen esan duguna, ez? Hori da. Sotan batek bere mailari eusten dio urtez urte, baina, urte batetik bestera, baina, badator beste bat, maila altua da. Honek bai, Erik Albarezen alde asko egiten du, esan nahi du, aurreko urteetan oso lasterketa honak egin dituela, ez? Bat 32 ordu bete eta 32 minututan lasterketa egiteak, ikusi dugu orain, ez? Larraitze bat 36 minututik pasako da. Bai. Leirek izugarrizko lasterketa egin duelako, baina balore ematen dio, ez? Aurreko 2 urtetan irabazitako lasterketari... Bitu nahi, eta goratu beharra daukat horratzean dagoen eraikin horretan bildu ginela lehendabiziko aldiz, zu txirritara batu zinenean, nik uste dut, han sozietate baten egindako afari batean, hor lotu zinen proiektu honetara, txotx kolektibora, eta, gure auzolan kutxun hontan... Egia da, Aitor guri oso errexen gainatzen gaituztela. Jana, beti tartean, esaten dut, bezperako tomate jana eta txuleta eta hori izaten da laguneta. Bai, eta ni lasterketa askotatik pasatako nahiz ez, baina ez dakit hemen oso lasterketa berezia dau, ez? Kameralarien artean antoladutakoa, aietako baten semea jonek, ez? Ibilbidea egindakoa, pasioz bizitzen duten lana dau, erratza doana ere, Añorgarra, kamarelaria da. Hori da, Horretzako hau privilegioa da, ez? Horako gauzak egitea, jendea egotea horako gauzak antolatzeko, honek ez dauka preziorik ez. Bai, eta hortxe, Larraitz Etxebeste, ordu bete 36 minutu eta 44 segundo, kerrezpanago, aurtengo emakumezkoen podiuma osatzen, eta behitu hortxe, Rebekarekin... Eta orain atzeti beharko luke Urdaiazpiko, hemen. Hortxe, ea bat, hortxal hori eta izen hori, nor da aurtengo Urdaiazpikoa aramana? 321. Eta 21. Goazen zerrendara, eta hor... Mane isidiak ez, Lazkaotarra. Ez oantxe jarri dute. Mane isidiak ez, hori da. Hora imain zendu beharko duela, Urdaiazpiko hori, Bai, Lazkaoraino ondo iritsi beharko da. Hemen laugarren emakumezkoa. Eta aurki behar lukete ere bai, bikotekakoak. Eta hori da, bueno... Baina ikusten detela uste aurreneko emakumea dala, bikotekako... Bai, horia da dortxala. Bai, parean doana bere bikote izango delako ziurrenek. Bai, eta beraz, hori ikusita... Bai, beraztiko bikotea ez, lehen postuan pasa direnak, uste direla. Bai, Nerea Ormaetxea eta Amatxin Intxaurrondo, biek bukaera elkarrekin eginda, esan beharra dago, bigarren zatian Nereak. Aurreratu egin du? Egin behar duela. Bai, bigarren zatia egin du, bai. Hori da, bigarren zatia egin du.
Eta bitartean, bikotekakoen garaipen hau ikusten dugun bitartean, Leire Fernandez prest daukagu Xabi Muruarekin plazan. Aurrera! Leire Fernandez, izen handiko korrekalaria. Leire, kaixo, zorionak. Mi esker! Gustora? Oso gusto, lasterketa oso polita, oso askarra, jende pila batekin. Guau, osea, zaunka entzun dut kurba guztietatik, osea, super gustoa. Proba polita, gogorra, baina polita da, ezta? Bai, gogorra, askarra, asko korri egin behar da, osea, entrenamendu ona izan da. Zuretzako entrenamentua, baina besteentzako sekulako da, horrelako proba bat osatzea, lasterketa ez baita erreza. Bai, ez da gaina, azteko bikaina da, zeren azkenean, bari motibatuta zaude, pixkat korrika egin, ez dela oso saia, oso teknikoa, osak kantera egiteko, lasterketa edarra. Beste korrek egiten dute, zuk egan egiten duzu, saltoka? Ez, nik zaunka, hori, txakurrak bezala, zaunka, beak, korrika egiten duten bezala, ato da hostia. Espainiako txapelketa irabazi duzu orain dela gutxi Galizian, hau irabazi duzu, aipatu duzu, entrenamentua, baina bueno, izena eman dizu lasterketa honi, eskertzen dizugu. Europako txapelketa, urrengo helburua? Bai, bi astetan, jungo gea hor Italiara, Europako egitea, eta hor ja, gaina emateko, eta asko sufritzeko. Horterik honen opa dizugu, eta mila esker altzara etortzeagatik. Zuei, mila esker zuei, aukera emateko ona etortzea, eta olako lasterketa bat disfrutatzea. Leire Fernandez, beti bezala irripartxu, maila handiko korrekalaria gurean, altzan. Leire, Unai, zer esan, Bai. Energia hori. Beti... Koso kontagiosoa da, ez? Nola bizitzen duena, honek? Bizitzeko beste modua dauka, beste era badauka, ez? Oso positiboa, energia eta bai, ala da. Eta esan beharra dago, Leirerekin izan dugun elkarrizketaren aurretik, lehenengo erreleboa iristeko atzela, eta ala baiestatu digute, gure lankideek, lehenengo erreleboa dagoeneko altzako helmugan dagoela, helmuga pasata, eta pentsatzen dut, Laster ere Muruarekin, Xabier Muruarekin izango dugula, haien hitzak entzuteko prest, eta beitu hor zein da korrikalari zein senide ze polita, plano, danak batera. Arroi haula egiten da, ez? Leirek, esan dugu zondo? Bai. Utzi ditu, zea batzuk, Leirek horre bere elkarrizketan, ez? Oso azkarra iruditu zeiola, ez? Niri ere oso lasterketa azkarra iruditzen zaitez. Ez da zaiena? Ez, gaina, pentsatu, Leire joango da Italiako lasterketa batera. Han egongo da, ez dakit, beharko ditu pentsatzen gutxi gora bera, mundial bat izan da, Europako txapelketa bat, 55 kilometro, 2000 metrotik gora errex positibo izango dituena, beste mendi batzu, beste igoerak, terrenoa bera. Irudituko ditzaioke pasabe bat, ez, berak esan aipatu den bezala, ez. Hori da. Baina, berozie pixka bat, abiadura pixka bat lantzeko, ondo etorriko zitzaiona, ziurrenik, eta... Bai, ona osnarketa ere bai, arrobia egiteko balio duena, ez? Eta egia da hortan erreleboa ere, beharko dela, eta zentzu hortan, bai, eta beste behin aipatuko dut, gaurkoan korrika egitea itzakia da. Euskara bultzatzeko ere arrobia izan daiteke, ikuste halako ekitaldiak hemen antolatzea posible dela, euskaraz bizitzea, euskaraz gozatzea, euskara kirolan egotea, eta non eta altzan, bertsogintzari ere bultzada handia ematen diogu hemendik, eta oraindik falta zaizkigu, horre saiotxo batzuk, bai. Orduan, bai, arrobia sortzeko modua. Eta hortxe daukagu, lehenengo veteranoa irudi horretan, indarrez dator, hontan ikusten ari gara Mikel San Sebastian, barkatu, 87, bai, Aritz Duaznabar Martinez, Astigarrakoa, beraz, etxean, hau ere. Haure etxetik hartu bintzat, ez, bai, eremuak ondo ezagutuko dituen korrikalaria ziurrenik, mailak ez dakit, ez, gutxi gara urte maila nola dauden, veteranoen mailak eta nola izaten diren, lasterketa guitzak bere irizpidea dituelako, eta hor dena zaila izaten delako denak ados jartzea, ez? Bai, baina, hor daukagu, eta badirudi emakumezkoetan bigarren izan den Rebeka Mariñorekin daukagula Xabier Murua. Bai, gurean bigarren sailkatua, Rebeka Mariño. Rebeka, zorionak. Muchas gracias. Una prueba muy dura, pero has andado muy bien. Sí, a ver, todo correr, subida y bajada, sitios muy bonitos, terreno cambiante,
y sobre todo hoy mucha humedad y bueno, eso se ha notado, pero bueno, yo he hecho mi carrera como de menos a más, venía un poco tocada de un isquio, entonces tenía un poco de miedo, pero fui haciendo, me respetó y al final pues ya tiré todo lo que pude, claro. Sabías que atrapar a Leire Fernández sería muy difícil, ¿no? Que el primer puesto estaba más o menos asegurado. Sí, aparte, a ver, yo ya tengo mis añitos también y la velocidad, pues con un isquio tocado y que tampoco la velocidad es lo mío, y sé que ella que es muy buena, pues la dejé ir y yo me centré en hacer mi carrera. Bueno, vives en Elizondo, pero eres gallega. Sí, soy gallega, de Boiro, en La Coruña. ¿Sí? En Galicia también hay afición a la montaña, mucha afición a las pruebas de montaña. Sí, en Galicia sí hay mucha afición también, más en el interior, yo soy de costa, pero también ahí cada vez con los años también. Pero bueno, yo hace muchos años, 15 años que no vivo en Galicia, o sea que... Bueno, ¿te ha gustado? Altza, Mendi Lasterketa, ¿te ha gustado la prueba? Sí, pues mucho, me gustan las pruebas de correr, me gusta terreno cambiante, subida, bajada... O sea, me gustan este tipo de carreras y muy bien organizadas, súper bien. Como digo, las carreras de pueblo se disfrutan muchísimo porque están hechas con mucho mimo. Bueno, el próximo año tienes que volver, ¿eh? Pues sí, son de las carreras que si puedo que vuelvo. Me ha gustado mucho. Vale, gracias, zorionak. Muchas gracias. Bigarren selkatua eta zoriontsu. Rebeka Mariño, Boirotik etorritakoa, han euskaldun asko ibiltzen dira traineruen kontuarekin eta... Boiro entzun dudanean hori etorri zaitez, aurki hasiko da denboraldiare baian. Hori da? Kostaldeko herri politia dira ez, ahike bai. Egia da, beak aipatu dena, Galizian barrukaldean askoz lasterketa gehiago jokatzen direla. Eta bai, bueno, mendi altu egirik ere ez daukate, hango ibilbideak oso ezberdinak izaten dira ez, normalean mendi asko, baina mendi asko ez, altura bajuko mendia, baina askotan igaro behar izaten direnak, eta bai, handikan ere jende asko ibiltzen dago. Erdi eben balkartsuak eta kostaldean, eta bai, barrura 2000 metrora izten bate bat badagoela uste dut, bai, ez daukate perfil berdina, baina badute eskutzeko. Bai, hane zaltasuna handia dago, Galizian ere asko. Ni goratzen ez, Zegamar ere gallego asko etortzen delako, lasterketa ikusten, etorri egin behar du, handikan ere, baina... Bai, orduak baitu. Kasu honetan, Elizondotik etorri barrauka, 15 urte dagoeneko 15 urte igaro dituela esan digu Rebeka Mariño, eta bueno, bai, izkera nabarizun, Galiziatik etorria zela. Hori bai, nabaritu dugu, bai. Eta, tia, Elizondon ere entrenatzeko paraje derra, bai. Gauza eta, bueno, ze esan, bastan ingurua saioa eta... Oso leku politia da ez, ura, eta nena aipatu dugu, askotan baino. Berako mendi lasterketa ere urte asko ja da ospatzen dela. Hor ikusi eturri azpiko utzi dutela banku batean, kontuz, ez da urrutibiliko beha, bestela... Etzaio komeni, eta hortxe, apurka ari dira berriz ere lasterkearia, korrikalariak, helmugan, piatzen, elkarri kontu kontari, eta, bueno, lasterketaren nondik norakoak, komentatzen, hortxe Leire, txekoekin, eta, dagoeneko rekuperaziorako... Bigarren lasterketa. Gaztelueneko estrata hor, oker ez dago, txirrita berazken urtea pasatzituen baserriako Gazteluenen, eta bai, estrata hortan, azkeneko esfortzua egin beharra dute, korrikalariek, eta hortan ari ira eta jarraituko dugu, emanaldiarekin, azkeneko iritsi arte, eta horri garrantzia eman beharra niola esan dugu hasieran eta aurreko urteetan ere bai gogoratu, txirrita mendi lasterketako 3. edizioa dugula hause, eta iaz bezala ametxarran berri izan da garaie gizonezkoetan, eta Leire Fernández emakumezkoetan, Andoni Uzkiano ere dagoeneko helmugan izango zen, beraz lehenengo gizonezko altzatarra errepikatu postu hori, eta ikusi beharra dago Leire Martinezek emakumezkoetan ere kategoria hortan garaipena errepikatzen duen. Eta baitu, baten bate ibiltzen amaitzen du Gaztelueneko estrata hau, hala behar du iristeko. Bai. Horrek esan nahi du nahiko justu iritsi dela eta hor malda badago erlabintzat, ez? Eta hemen lehen aipatu dugu, baina jendea edan eri da, horrek esan nahi du ezetasun handia, aipatu dute, ez? Korrikalari gehienek, gehien aipatu duten hitza hori izan da ez, ezetasuna.
Eta berriz ere, plazaragoaz, izan ere Xabier Murua, Larraitz Etxebeste, hirugarren sailkatuarekin daukagu. Etxebeste, egunon. Egunon. Zorionak. Eskerrik asko. Buelta eman da, nekiari? Bueno, bagia esatia nahi bazu, ez gehiagi. Ez, aurreko hastian beste karrera luze xamar bat inan nintzen da, eta gaurian nekatu eritxinaz, bai. Pozik, 3. postua lortu duzuelako, podiumera ikusiko zaitugu, hori beti da gustagarria. Bai, egia esan bai, alare nire gustatzen hau, nire sentsazioakin gehatzia, maske posizioa, eta, bueno, borrokatu dugu, genekanakin borrokatu dugu. Bai. Ibilbidea gogorra da, eta horri erantzi behartzaio ezetasuna, eta hori zer di asko atera zuen? Guztiz, bai, bigarren kilometrotik ja, busti-bustina ginen, eta, bai, ez genek, temperatura atzen lagun. Zure, lehenengo parte hartzea? Bai, lehenengoa. Eta, proba, polita, ze nota jarri behar digu, altzako mendi lasterketa honi, lasai esan. A ber, nahi berez korrikalaria gustatzen azki, eta justo etxe ingurua, ondoko herria da, orduan tartek atorri izan duna zonean entrenatzea, orduan zehose... Hoi trampa da, Bai, zehose banekin. Orduan, ne guztuako zazpi bat jarko nion, bai. Gure artean, bederatzi jarriko digu, bale? Bale. Bederatzi, zorionak. Ondo segi. Bai, berdin. 3. sailkatua, Oiartzorra, hau ere goztora, pozik. Bera, zazpi bat, ez da nota txarra, Beratzi da iritsiko gara ere egunen batean. Uste zazpi jarri jola Larritzetzako lasterketa motza dalako, ez? Hori. Bai, jende hau dago hituta. Gozez gelditu da. Bai, kilometro gehiago egitea, igual zailtasun edo desnivel positibo gehiagotan ibiltzea, eta Rebeka Mariñok ere aipatu du lehen, ez? Mendi garaiagoetan dago izen da bilana, gero hauek oso azkarrak egiten zaizkien lasterketa dira. Baina, bueno, zazpi bat ere ondo dago, ez? Ondo dago, gainera tartea usten digu hobetzeko, eta bai, berak esan du, hori, ezetasuna, gozatzeko, ez, agian ez da nahikoa izan, eta giroa ez dagoagula lagun, berak esan du, temperatura ez dala lagun. Eta bigarren kilometrotik ja, ez bali mazea, izerdi patxetan, eta... Aldapa agora azten denean. Bai, eta dakizunen, ostra, beste 15 kilometro egin behar ditut horrela, asko edan behar dut, urdailak ere nabaritu egiten du hori, ez? Eta hori dena gero kudeatzea, Ibai Makazaga hartzeko aukera dugu. Bai, eta zalantzarekin gelditu nahi ez zer gertatu ote zaion, baina izan laitek ere bai ez, urdaila lertzea edo zerbait kontrako eztarriti joatea edo zer gauz ez. Bai, hala gertatu daiteke, tira, zu esaten duzu bezala, berarekin plazan egoteko aukera daukagun, eta bai, Txipres aurretik, hor bigarren kilometro hor azten dira aldapa, eta hor arte dan aldapa mera da, hasiera, azkarra, baina bai, hortik aurrera benetako lasterketa. Eta kontutan hartu behar da gaina, irtera emana, aldapa bera dela, horri iruter dira joateko ez dela asko behar, betekada handi batekin ere itxi zaitezkeela, eta gero aldapa gora azten denean, komeriak etortzen direla, ez? Hala da, baina tira, aurrera doaz korrikalariak, Pelegrineneko inguru horretan, aurrera, hor ja altza ikustea posible dute, eta, bueno, nolabait ja buruari lasaitu ematen du. Eta horre gorakada bat ematen du ez, ja pentsatzea, azkeneko kilometrotan sartuta nagoia. Aitor Jurrametia hor, lasarte horiako korrikalaria, eta bai, denak ingurukoak eta gaina Larraitzek aipatu du, ez? Zenbaitetan entrenatu izan duela inguru honetan, erraza horretarako, eta oso aldea, Oiartzun, hortik San Marko aldetik eta ikusten dela. Eta bai, gertu dakate, horrek ere aukera ematen du, eta nolabaiteko komunitate txiki bat sortzen du, ez? Lasterketaren inguruan, azkenean, entrenamenduko tokia, entrenamenduko ibilbidea, dan etxetik gertu. Bai, Larraitzek ere ez, lasterketa pilo bat egiten ditu, ez? Urtea amaitzerako. Aipatu du aurreko astean ere beste lasterketa batean egona zela, hauek ia astebururo, ez, jokatzen dute lasterketaren bat. Hemengoak, normalean, jokatzen dituzte, baina hauek, Soronea ama taldearekin lehiatzen duten korrikalaria dira, eta hauek Espainiako txapelketak, kluben artekoak ere jokatzen dituzte, eta... Hor ikusten dugu, azkeneko bultza hori emateko ere komeriak. Eta Amerika horrela olako asko ikusiko ditugula iruditzait, ez? Bai, eta hobe holan ikustea, hori kudeak eta honen seinalea da, tira, indar gehiago horik ezago, baina zertarako bultzatu gorputza. Bai, oraindik ikusiko ditugu, ez, olako batzuk. Bai, aipatu beharra dago, bigarren errelebo ere helmugan dela,
Nire Hormatxea eta Matxin Intxaurrondo, ez dakit gogoan horiek lehen ikusi ditugu. Bai, horiek lehen ikusitako bikotea zen, bai. Ikusi ditugu, behintzat gertu bazirela, eta, bai, alaxe da. Hauek bere lehia, Bai. Oiek ere bai, hor familia kontuak ere ikusitu, esan dugu hori da. Intxaurrondo mujikatarrak. Bueno, irukote. Gauzak ondo joanez gero, arazoik ez baino, batek utxe egite honi badu, urrungo bazkarian. Hauek irukotea osasezaketen, bai. Eta bai, azkeneko kilometro, azkeneko metroiek, eta hemen, ritmoa motelagoa, baina dagoeneko jaigiroa piztu da berriz ere Altzako San Martzial plazan, eta, guk ere ura behar dugu, Unai, eta Gabri aipatu behar dugu bere lankidea hemen isian ari dela sartzen gure ingenieri handia, eta ura ekarri dugu, guk ere behar dugulako, eta esan dago, hemen bat, eta guztia zaintzen saiatzen gara, beti da norbait prest horrezkoa luzatzeko, ura bota, ura eman, eta tira, holaxe. Arguke txakalaldiren bat bestela izango dugu, hemen, Bai, segita daramagu, besagun dukeia 2 ordu terdiren bueltan edo. Beraz, eserita egonda ez dut uste, baina zutik jartzerako handu nahi, egin dezagun poliki, ordurako ja kamera itzalita, eta karrapa etortzen bat zaigu, inork ez dezala ikusi mesedez. Hori mekin joferako utziko dugu, eta parre batzu botatzeko gure artean. Aipatu behar nuen lehen, orain torri zait berriz burura, Jon Altiz aipatu duzu, Josebaren semea, antolatzaileak, buru nagusiak lasterketa honetan, eta oker ez badutu gogoratzen, Txirrita mendi lasterketa sortzeko modua, izan zen, Jonek lasterketa bat antolatu nahi zuen, mendian korrika ditzen da, eta aitari esan zion, doazen alako zerbait egitera, eta aitak esan zion, zuk idatzi proiektua, zehaztu pixka, nondik norakoak, ibilbidea, zelan lortu babesleak, hau da, proiektua, eta zuk hori egiten baduzu nik lasterketa antolatuko dizut. Eta hemetxe gaude, Txirrita mendi lasterketaren 3. urtean. Goazen berriz ere San Martzial plazara, kasu honetan, Andoni Gaina eta Agin Larbururekin, lagunok, Txirrita mendi lasterketa auzolanean antolatzen dugu. Orain ordea marka handi baten deia jaso dugu, hurrengo urtean babesle izango dela esanaz. Zer egin, lagun artean segitu edo markari saldu, 3 bertso. Beraz ondo badegu, dena entenditu mendi lasterketak zun, nahikua meritu egin litekeena, Andoni begitu dirua hartu eta lenguan segitu dirua hartu eta lenguan segitu. Hori ez da posible, ez da inola gizan, denetik lortzerikan, ez baita bizitzan. Nigatik obesegi, gaur arteko gizan, mentalidade hortan, gotorleku izan, mentalidade hortan, gotorleku izan. Txirrita ez da bilez, noski babes eske baino interesatuz, bat bezala beste dirua lortuzkero, eskatu hainbeste bertsolari hobiak, ekarri datezke bertsolari hobiak, ekarri datezke. Leia honek badauka, herritarren planta, ez du deusik sobera, akaso sos falta. Baina Salomon edo
Horixe bai marka, illa hobe da elmugan, Solomo bokata, illa hobe da elmugan, Solomo bokata. Amets ta leirerekin, kendu azparetik, mesedetik badauka, ta gutxi kaltetik hemen ez dugu behar, diruzko kornetik ez dugu faltan bota, Kilian Jornetik ez dugu faltan bota, Kilian Jornetik. Hobe segi ezkero, herrikoi kondukta, nork izan aiote du, puntan, puntan, puntan. Marka hundi batek egin, dezake debuta, bere izena jarriz, txirrita kenduta, bere izena jarriz, txirrita kenduta. Behar genukena da, bidia aldatu, baino antolatzaileik gaur ez asaldatu, zenik ikusi baitet, ta ara bidatu, irabazleak ez dira, askorik nekatu, irabazleak ez dira, askorik nekatu. Zertako behar dugu, marka mundiala, ezote dugu aski, geure eginala. Sinisten dut proba honek, iraungo duala, ta babesle nagusi, altzako udala, ta babesle nagusi, altzako udala. Irabazlek egin, orduko bitragoni gaur arriturikan, nengoen zeharo Xabierrek mikroa, jartzean akabo leirek eman dezala, buelta bat gehiago leirek eman dezala, buelta bat gehiago. Leiren elkarrizketak, jodigu bai goia, hori zen indarrata, hori arrazoia. Kirolari utza da, ez dugu ez oia, nike hartuko nuke, ark daukan sasoia, nike hartuko nuke, ark daukan sasoia. Baino guk nola degun, arnasa beteta atxeden hartu behar, genuke tarteka orain bukadadila, lasai lasterketa ta gero izango da, sari banaketa ta gero izango da, sari banaketa.
Gora, txirrita mendi lasterketa eta auzolana, nahi? Bai, berezia ez. Horlako bertsolariak izatez, Andoni bigarren urtez, hemen horrek esan gustatu zitzaiola, ez? Aurten errikatu du, gero gaia igual botako jo, lehen epatu dugu, baina botako jo, aberniz itzuliko dan. Bertxotara ez, korrika egitera. Korrika egitera, hori bai, bertxotan ez. Hori hortan badak ibuso eran marka osonak egindakoa dela, noski, eta hortan onenen artean. Eta bai, saribanaketa ere aipatzen zuten, beraz, saribanaketa laizter ikusiko dugu, baina bitartean, korrikalarien jarioa, plazan biltzeari ira, eta bata bestearen atzetik sartzen ari da, nik uste dut, 350 aipatu ditugula, eta gehiena barruan da. Ba, gero, portzentai bat izaten da horrez, uste uneko 10 edo 15 tartekoa izaten dela, parte hartzera iristen ez direnak ere, ez? Helmugan parte hartzen ez dutenak ere, ez? Datu esanguratxo izaten da. Baina, izena ematetik, gero lasterketa egunera arte ere, denetik gerta daiteke, lesioak barne, noski, eta gero aurreko egunetako, arazoren bat, edo beti izaten darteko, eta horri izaten dira zalantzak ez, baina gaur ziur 250 korrikalaretik gora izango zirela helmugan, eta pentsatzen dut oraindik asko editzen dira helmugaratzeko. Eta hor ikusten dugu, baten bateko oraindik indarra daukala, desente askarra usartzeko, ondo da hori. Azkenean, behin eta berriz esaten ari gara indarra ondo kudeatzea, batez ere gaurkoa bezalako eguraldiarekin, eta bai, kontua da sanu iristea, helmugara, ondo, fresko aldan neurrian, eta, ez dakit guk berdin egingo genuken, Unai, baina... Bai, ja 2 ordu eta 5 minutu dira, iristera eman dutela, ez? Aipatu dugu, ez? Hemendik aurrera ja jendeak gero ez da seltasun gehiago izango ditu helmugaratzeko ere bai, eta dena pilatuko zaie. Hori da, eta San Martzial plazan, Xabier Murua Odei Lujambiorekin. Eta gurekin bigarren selketua, Odei Lujambio, bere korrikalari geldi ezina, Odei, zorionak. Eskerrik asko bai. Oso proba gorra gaurkoa, ezetasunak kalte handia egin dizue. Bai hori da, igual ez da eguzkita temperatura oso altua, baina humedade askoko eguna, eta hor basotatik eta itxi hortan bai asko nabaritzen zen, eta eragiten du horrek, bai. Horrek badu konponbidea, polikiago joan, baina ez dakizue poliki joaten, Ez, ingurukok azkardoaz gure bai, eta bat besteri bultzaka, bultzaka o tiraka, ez dakit nola esan, bai, alden azkarren joan behar, eta gainera lasterketa moitzoitan, oendik gehiago estutzen da, eta, bai, dena eman da bukatzen da, bukaerako malda ezin igoz azkenerako. Esako nuke, iaz ere antzeko egin zenuela, alegia atzetik aurrera bezala, iaz 3. ondoren 2. eta aurten ere bai, ezta? Bai, esan bai, iaz ere hasieran 5. eta 6. eta jonitzan, aurten bai, eta gero gaur bezala, beraka igual aurreratzen ditun pare bat, goraka Ibaiek eta behintzat alde egiten ziaten, amets aurretik zijon denbora guzin, eta ni beraka, beste goraka, eta hola xe. Bukaeran uste dut Ibaiek pixkat geixo igual bazula, baina, berdin da. Tentaldiri bai urdaizpiko hartzeko, ez? Egia esan aurten bai, lehenko urten eta ez nuen ikusirein, baina aurten jopetakin jotzeko mountzon, hasi que, tentazioa bai, baina, bueno. Hemen gaizazki tantolakontzakoa galdezka, markatu, zer? Hori da galdera, aurrengo galdera. Familiarra, txirritaren familiarra? Ez. Lujambio tarrak badia gehi hor Hernani eta hemen ingurutik eta pentsatzen, baina ez. Bertxozalea ere ez? Bertxozalea bai. Hola, gaztetan eta pixkatibili ere bai, baina ez txirrita bezala bintzat ez. Galdera ze polita semearekin elmugaratzea, Semea arroengo daitarekin? Bai, eta ni berakin, bai, momentuz guztokoa du, hasi que, jarraitzen dian bitarte, holaxe aukera ematen dit nire igandetako plana egiteko, eta ja gustatzen ez zaionen, igual aldatu beharko dia igandetako planak, hasi que alde bitarte, segi hola. Ederki, zorionak. Bai, eskerrik asko. Odei Lujambio, beti bezala, lasterketaren muturrean, aurreko muturrean. Bai,
Jose Manuel Lujambio Retegi txirritaren, txirritak izena ematen dion lasterketan, Lujambiotarrak biak, baina senide ez. Hala ere, bueno, harremana edo bintzate bertsozalea da, baita ere odei, eta, bueno, semea korrika zalea edo bintzataita ikustera joaten denetakoa, hor dago transmisio bat egiteko modua, Bai, nahi bali madu, semea bintzat, hor izango aukera badu ez, berak aipatu dena, odei aipatu dena ez, gero egun ematen azkatuko dira, hainbeste lasetek da ikusteaz, eta orduan beste kontu batzuk izango dira ez. Bertsolari ateratzen bazaio bintzate, ez? Bai, txarra ere ez, Ez da txarra, gorputzerako sanoago. Bat korrika eta beste bertxotan ere bai izan lehik ez. Hori, ona litzateke hori, baina, bueno, ikusiko dugu denboraren joanean alakorik gertatzen den, baina bai, Odei Lujambioren, ibilbidea txirritamendi lasterketan ona, eta horten ere bigarren postua, marka nahiko paretsukoa antzerakoa egin da, eta askotan, ambizioa, Odeik, adibidez, atzo lasterketa bete egin du. Iaz, bezperan, txirritamendi lasterketako bezperan ere lasterketa bete egin zuen. Ambizioa kokatzeko, batzutan, aurrera begiratu bai, hor bidea okazu, baina atzera ere begiratu behar da, jakiteko zer egin duzu. Da, bezperan beste lasterketa bete egin, eta igual irabaztea, komplikatu xamarra izan daiteke. Bai, gero zaila da ez, tamaina hori hartzea ez, beste lasterketa jokatzen dituen jendea da, lehen ere aipatu dugu ez, jokatuko nuke urte amaitzerako 30 bat lasterketa igual ingo dituela ez. 30 lasterketa asko dira, gehien bat errendimendura begira ez. Karo, bakoitzak aukeratzen du gero zen errendimendu eman nahi duen, gero egia da, ez dakitela, nahi gehien harritzen nahuena, askotan aipatu izan baina da oso gutxi lesionatzen direla ez. Beste lasterketa egin da gero, ze gutxi lesionatzen den ez, jende hau. Eta, baina, horrek esan nahi dure bai ondo zaintzen direla, ez? Beste guztia igual ondo ingo dutela, lasterketa asko ingo dituzte, baina, aste tarteko hori bai, pixka bat, pentsatzen desasoi hartuta gero ja mantenduko dutela, hainbeste entrenatu gabe, eta hori izango da, gakoa. Bai, ala behar du, zorte pixkat ere bai, eta zuk esan dagoa, agian, korrikalari guztien artean, portzentaje txiki horrek zorte hori dauka, ahalmena gainera ere bai, eta orduan lasterketa egin ditu, beste asko, igual desioak bai izango dituzte, ez dago haien berri, eta horri biliko dira saiatzen, baina ez dute lortuko izan ere gogorra horren beste kilometro entrenatzea, egitea lasterketetan ere, baina, holaxe, bakoitzak bere martxan hori guztiari gara. Hori garrantzitsuna ez, oan ja azkeneko kilometrotan eta inorrekin ez ditzutzea aurrean ikusten duzulako edo, hor bakoitzak alduena egin, iritsi plazara, irribarritxu albalin bada, zerbait jan edan eta etxerako. Gazte baten moduan amaitzea, hori da, aipatu du bertso baten, askotan entzun dago hori. Naizta helduak bezala hasi, gaztea bezala amaitu ez. Hala behar du, eta esan dago, orain ja tropelaren o korrikalarien bukaerako parte horregin ari gara, eta, horretza bere... Baitzat irribarritxu ikusten ez, denei ez, eta hori ere garrantzitsua da. Bide laguna aurkitzea, tarteka bai, alakoak sortatzen dira, eta... Momentuak partekatu, pena batzuk kontatu, beste batzuk entzun... Bai, listo, eta listo ez. Gaur igande goiza dugu, txirritamendi lasterketa jokatzen ari den 3. edizio hontan, eta jendeare paseatzen ari da ingurutik, eta horre animatzeko aukera ematen die, eta San Martzial plaza, giro polita dago, guk ere mendik entzuten dugu, tarteka musika eta... Borrumba pixkat entzuten da. Hori da. Eta usuari ere ematen dio, ez, bizikari pixkat, ez. Hori da. Ez dakit, altzak Donostia berez duelako, ez, aktibitate asko egoten den hiri badelako Donosti, baina altzak berak ez dakit zenbatekoa izaten den, baina horrelako egunek asko laguntzen dute ez, bertako komertzioei eta bernei, denei ez. Eta kanpotik datorren jendeari ere, aukera ematen dio ez, pixka eta guztu ezagutu, zer dan. Bai. Beraz, berriz itzulteko ere ondo. Hori da, seguru asko. Oraindik 3. edizioan ari gara, baina nahi gabe, buruak tira egiten duia 4. horretara, esan dugu lehen. Gaina aipatu duzu, nik gelditu nahiz intriga pixkat horrekin. Sorpresa horrekin, bai. Aber, aton urtean zer dago. Claro, hemen, Urtzolana bai, baina jerarkia txiki bat egiten dugu, eta hor Joseba Alkiza dago buru, eta orduan ez dakit baimenik daukan ezer esateko, baina bere buruan dauden intentzioak ni badakizkit, eta, txirritaren... Normalean intentzionak izaten direnak, ez? Bai, neurriz, ere momentuz ari gara moldatzen, baina onak beti, eta altzatarra bera eta oso implikatua altzako bizitzan eta arlo kulturalean. Lehen aipatu ditugu tomateak eta, berak kriston lan egiten du, urte osoan bera eta familia arre bat artean, eta
eta emaztea, eta, bueno, kultura hori mantentzen dute, azkenean, bueno, hor ere kultura dago, ez? Eta nondik datozen gogoratzea. Eta transmisio hori ere oso garrantzitsua da, ez? Oso garrantzitsua. Egitea. Bai, eta noski, euskarraren alde zer esanik ez, eta hortan ari gara. Eta hortan du garrantzia, Txirrita Mendi lasterketak 3. edizioa, gaur, 2025ko ekainaren 22an Txirrita Mendi lasterketak 3. edizioa dauka, eta beste behin, oraindik ez da amaitu, baina esan dezakegu, goiz aparta izaten ari garela, hementxe, eta Altzako udaletxean, hor ere eskertzea, txoko hau euki alizatea. Kontatuko dugu, Luxu bat dau, luxu bat dala guretzako. Bai, luxu bat benetan, izan ere, lehenengo edizioan, hemen parean dagoen etxe baten, 3. solairuan, Argizatarren lagunak diren laguna den familia batek utzi zigun bere etxea. Orduan, egon gela zen kontrol teknikoa, sukalde txikia, nahikoa sukalde bat izateko baino zen gure estudioa, hor kroma batekin, estu, behin eserita ezin altxatu hori bat genekien, bestela mailan gainetik pasagarrian, alako hasiera batekin, gero evoluzioa ikustea horrek ematen du plazerra. Dena ja hobea da, ez handik aurrera ja dela. Hori argita garbi, hobetzea besterik ez dago. Eta gainera, beti xume eta humiltasunetik hasita eta aurrera pauso bakoitza izan handiago ala txikiago ematen dizu plazerra. Ez da hortan ari gara, ez dago platoa handi bat, baina badago nahikoa. Nahikoa. Eta emaitza hortxe, ere bai, eta bai, atzo lankide batek esaten zuen, ez? Atzo txegoan dena oso ondo juntzala, orduan okerrera bestela ez dizuela, berdintza ere bazego eta uste dut ari garela, eta hobetzea ere bai. Bai. Uste dut, sailkapenak ikusteko moduan bagarela, eta hortxe auskagu, lehenengo emakumezkoak eta... Mira, lehena aipatu dana ez, Nerea Milibea, amona da, Aitor, Nerea Milibeak... Aipatu berrago. Ba, eta oraindik hor jarraitzen du ez, gaur ez dakit txapelik izango da veteranoentzat, baino lehen aipatu dut, 120 gora ditu, uste, txapelak etxean. Horrek ere tokia beharko du, horren beste txapel gordetzeko. Bai, oparitzeko ere ondo dago. Bai. Guk hemendik aurrera iz beharko dugu bat. Hori da. Eta bai, ikusi ditugu eta kronoaken, kronoaki ere eskertu bat zaio bere lana, hor sailkapen guztiak izango dira, baina guk gainetik komentatzearen, emakumezkoen sailkapena, Leire Fernandez lehenengo postuan, orain arteko marka honena inaina, Rebeka Mariño, eta Larraitz Etxebeste eta gizonezkoetan, Amets Aranberri 2. urtez jarraian Garaie, marka ez du ondo, baina marka ona hala ere, Odei Lujanbio atzetik, eta Ibai Makazaga 3 edizioetan podiumean izan da. Iazko podium berbera ez, gizonezkoetan behintzat, eta emakumezkoetan dena aldatu dena. Bueno, eta erreleboetan ere, aipatu bezala ez, hemen ja familia artekok eta sartzen dira ez. Bai, Larrañaga. Ainhoa Larrañaga eta Aitor Larrañaga nahi arrera pentsatzen izango direla. Ordu eta 33 minutu eta 32 segundorekin. Marka hona ere, bai? Postuan, bai, oso marka hona. Nerea Ormaetxea eta Matin Intxaurrondo, Alegiarra eta Berastegiarra. Ordu eta 39 minutu eta 5 segundorekin, eta 3. postuan, Aro Arteaga Bilabonarra eta Aimar Iturbe Ibartarra, ez? Ordu eta 40 minutu eta 3 segundorekin. Hori da, erreleboen sailkapenean, gogoratu bikoteak, emakumezko batek eta gizonezko batek osatu behar dituztela, eta, giro desberdin ematen dio lehiari. Azkenean, nik esango nuke, lehia bat ere badagoela, agian bakarkakoan nabarmenagoa da, lehenengo iristeko lehia hori, baina txoritokietako puntua, bikotekakoan niretzako polita da, iristea, bikotekidea bada elkarri musu bat eman da, zenidea bada ere, eskua, erreleboa pasa hor, orkatian da. Bauka bere xarma ez, eta nik egin bat lehen aipatu duana ez, jende askori ematen dio aukera, erdi bat egiten dezu ikusten dezu nola, zegora eta moldatzen zean mendirastergetan, eta hasteko oso formatu politia iruditzen zait. 7-8 bat kilometro egin eta nahikoa ez. Hala da, eta lehen unai aipatzen duen, Ibai Makazaga zenolako sentsazio izan dituen, izan ere, txakarlaldi moduko bat somatu du, ez dakigu, berak esango dugu, esango digu. Horain argituko dugu ez. Bai, Xabier Muroakin da plazan, aurrera Xabier. Eixo, egunon. Egunon. Zorionak. Eskerrik asko. Aurten berriro podiumean. Bai, ondo. Eta iazko tankera bereko ibilbidea lan egin duzu. Iaz 3. amaitu zenuen, 2. joan zinen, aurten ere 2. lasterketa bururi ikusi zaitugu, ondoren 2. eta azkene 3. Bai, ez daka zer ikusilik lehen urtekoakin, lehen urten
hankazpiko miniakin egon eta nahiko lan izan un iristen, eta aurten desberdina izan da. Aurten junaiz Petritegiko kilometro renbila, eta orduan junaiz nahiko guztua, baina lasaituta, eta hor dana eman dut, eta gero meta iristea pixka kostein zait. Badakizu zer den lasterketa hori irabaztea. Lehenengo edizioan, zuk irabazi zenuen. Bai, eta aurten ondo neon, baina ez dut eman daneako. Nahi nun Petritegitako txapela eta daneako ez dut eman. Dena ezin da, ezta? Ez, zeiatu geha, baina ez. Ametxaran berrik maila handia eman du. Bai, egia esan aurten igual 4 aldiz korritu elkarrekin, da beti aurretik uki, eta zike ez dokai. Ez zarete gelditzen, Ia asteburuero badezue probaren bat, lasterketaren bat. Gusta bitu zaigu eta hoxe dago. Ezkenen geokisten ambientia hotea lasterketetan, ja dana laguna dituzu eta oso guzti edotzea. Denboraldiaren balantzea, Zegama Aizkorri dara ikusi zintugun. Hori da zuen lasterketa kutxuna, Zegama Aizkorri? A ber, niretzako kutxuna asko daude, baina Zegaman bizit sentitzezuna korreka zen bitartean hori inun ezin dezun sentitu, ze bada, ez dakit. Ano eta 80 minutuan gol bat sartzia bezala. Ospakizun horiek, gorazua zela, vibrazio horiek, etortza izkizunak hainbeste jende animatzen. Ezin da deskribitu, da pasada bat. Ze iruditzen, altzako Zegama txiki hau? Hau festa bat, hau da mimuakin antolauta, kriston jende majua, eta hau da hona etortzea placer bat. Oso ondo, posten gara, eta ea urrungo urtean ikusten zaitugun berriro, gurekin? Xabiko hain dela 3 urte gonbidatu zian, eta behakin futbolen jolstan hau, eta etorri nintzen kasualidades hola sin más, eta hemendik aurra urtero, porque oso guzti gote gamen. Ez tezu ies egingo, Ez. Mila esker. Ibai Makazaga, gurean. Oker, ezpanago Xabi, Ibai Makazak aipatu den Xabi, gure, erratz bikote horretan doan Xabi da, Oker, ezpanago, eta txotx kolektiboko laguna, eta bitu, zelan gonbidapena egin, eta ona etorri da, eta, lehenengoan irabazi, gero podiuman ere izan da ostera, eta aipatzekoa, lasterketan zehar aipatu dugu, agian txakalaldia bukaera alde hortara, Petritegiko saria bila joan da, Argitu du zenen bila atera dan, sari bat aukeratu du beak, zer eraman nahi zuen, lortu du. Gero, aipatu du, ez dio eman denetarako, eta konturatu ere, bai, aipatu du, lau lasterketa jokatu dituzte bata bestearen aurka Ametxaran berriketa berak, eta lauetan aurretik izan du, orduan, horrek esan nahi du, beraintzako oso aurkari gogorra dela, bazekien, Petritegiko irabazine baldin bazun zer egin behar zuen, eta hori egite saiatu da, jazta saria banatu dituzte eta biak pozik. Pozik, batez ere hori da konklusia, pozik daudela eta bai, badutela horre beti sariren bat sentsazio honen bat eta horrekin amaitza horrek gusta ematen du. Eta ondo dago gainera, lehenengoan irabazi, baina hirugarren honetan halako sari txikiago baten bila joatea, denetatik probatzea. Beraz, datorrenean agian Urdei Azpikoaren bila joango alda, eta Odeik ere esan du, pentsatu duela, buruti pasazaiola. Bai, pasazaiola baina arritz zait, biak horren aldeko autua egitea, Lehena postutan doazen antzako oso arriskutsua da, Urdei Azpikoaren ematea bai, baina, pentsatzen dut, diru sariak ere izaten dira tarteko, podiumeak amaitzak ematen du beste zea bat, beste sensazio bat, eta bai, hauek oso zaila izango dira. Nik ez ditut imaginatzen Urdei Azpikoa Bizkarrean dutela. Hori da, baina esan du urtez urte gustu hartu diola eta etorri nahi izango duela, orduan, auskalo ez da izen bat urte barru, igual hor gorputzak espaio ematen aurrean egoteko, sari horien bila joteko moduan bai. Txarra ez da, sari txarra ez da. Nik uste, garrantzitsuena dela, gehien bat, orokorrean Txerrita Mendi lasterketaren zat, 3 aipatu dutela, itzuliko direla, Horlako 3 korrikalari eukitzea urtero, podiumaren inguruan ibiliko direna,
Antzarekin jarraituko dugu, eta datorren urtean berriro. Bueno, guk hemen jarraitzu bali madugu bintzat, bere... Ba, ez. Eta, bueno, horrek esan nahi du, gertuko jendea dela, maila altukoa, mundu mailan gorenean dabiena, baina gertu izatea, eta harreman dabilek izatea, bueno, polita ere bai, ez? Eta bueno, ikusiko dugu, leirek ere errepikatzerik baldaukan, eta horixe, onde honetan hemen txarri gara, estudioan eta kanpoan ere giroa somatzen dugu, hor DJ Bull izan dago izozuan zehar, lasterketa ikusi bitartean, bertaratu direnentzako giroa berotzen eta jai giroa beti, orain ere jarraituko du, beraz orainik etxean zaudetenak, aukera badaukazu hartzara etorri eta gozatzen jarraitzeko, eta ez dakit momentu batetik bestera, sailkapenak pixka gainetik ikusi ditugu, podiuma ere ikusiko dugulakoan nago, baina, joango eskibo esaten, eta Unai, zure aldetik ere, sentsazioak aurtengoa ikusita, iazkoaren berdintzu. Bai, sensazio hori izan denik ez, iazko, gizonezkoa podiuma berdina izan da, orduan, nik alde hortatik ez dut alde nabarmenik sentitu, emakumena aldiz podiuma dena berrituta ez, iazko lehen jurak ez ditugu aurten izan, 3 partaide berri, Leireren denbora, aipatu dut, nik uste urte batzutarako geldituko den denbora izango dela, eta, oain ikusiko du ez, nik uste Europako txapelketa hona egingo dula Leirek. Espainiako ja bikaina egin zuen, orain ikusi beharko dugu ez. Eta hurrengoak, aipatu eguna, Larraitz beste ere oso ondo, Marino Galiziar Napartua ere oso ondo, eta, podiumak politiak ebiak ez. Bai, hori da, eta saiatuko gara irudiak berreskuratzen izan ere, seinalearekin arazo txikiren bat izan dugu, txirrita, ontan ere bai, arazoak dauzkagu, dena ez da biribila, baina, saiatzen gara, eta esan dagoa, bitartean lasterketak ematen du komentatzeko, ez? Azkena oraindik ez da sartu, lehenengo edizioan, Jose Mari abizen astu dugu horatzen, baina gogoan daukat plan hura, ez? Bukaeran ikusi dugun zuzengune hori, azkeneko aldapatxoa, berak hasieratik eutsi zion erritmo berdinari, eta bukaera hortan, taldetik nahiko bereiztuta heldu zen, eta berarekin izan zen denbora osoan kamara. Irrifartxu, bera ere bai, ez? Iaz lesio bat dela medio, eta aurten uste dut ere lesionatuta abilela, bintzat izena ez dago zerrendan, baina lasterketa, behin lehenengo edizioa, amaitzera zijoala ikusita eta ondo ateratzen ari zela ikusita. Orainik azkeneko horrek eman zion indarra, gure kontaketari, lasterketari, ekitaldi osoari, oso handia izan zen. Bai, ea gaur, hor berreskuratu ditu irudiak eta orainik lasterkarire mazartzen ari da, ez dakit azkenekoa izango zen, baina nik uste aleinak egingo dituztela hor, erratzarekin eta azkeneko kamerekin daudenak, azken horren bila Xabi erratze biliko da bultzak, ez atzintik. Hori da, bai. Ze, benetan, irudi hori txoritokietan, erreleboa pasatzearena niretzako, garrantzia oka eta hori da Txirrita mendi lasterketan lortzen dugun berezitasun hoietako bat. Eta tartean, Leire Fernandez bezala goizien handi bat, ona etortzea, bi aste barru haien Europako txapel. Asko ematen dio, eta gaurten gaina, San Markoko gotorleku horren irudiak ere... Hori handia izan da, Bai, ostra. Ez dut imaginatu ere, guraldion batekin, ze izangoan, ez gaur. Lainoa, itxasadetik sartuen laino hori ere hortzegon, eta, eguraldia eskerrak ez du nire kontrolatzen, aitor bestela hori beste kontu bat izango litzatek lago. Baina, nik uste eta edizio... polita eta biribila. Valorazioak itxeko eguna iritsiko da, eta... Hori da. Joseba beti oso positiboa da, beraz, aurtengoa ere. Hala da, eta gainera, babesleen kontua, azkenean, urtez urte landu behar den kontua da, konturatu naiz, Aitor, iaztikan babesle gehiengoak mantentzen direla ere bai, ez? Gutxi gora bera. Altzatik kanpoko beste babesle emate badago, Tolosaldetik bildutako ikusi Joana Arbilaga podologia zentroare bai, eta kanpotikan babesle horiek lortzeare ez da inarraixa, ez? Eta orduan, zerbait nik uste gure estreminagatik handala, Bai, eta lan handia hor, baina... Bai, tartean, babesleen artean, bitartean ari zaizkigu hemen mesua bidaltzen, baina akarri zaharrotik ere dago, hor ere bileraren bat egin izan dugu. Hoileko nadia bilerak egiteko. Beti, kontua da beti amaitzen, jaten amaitzen dugula, bai. Eta, hori izatela, ez azkenean giro ona izatea, holan amitzea, eta oso garrantzitsua da urtero errepikatzea, ez? Iaztikan data aldatu da, ez?
Eta ekainak badauka bere arriskua, baina igual formula ona da, ekaineko asteburu hau. Hori, askotan baloratzen dian gauzak dira, izaten dira lasterketak, aldatzen dituztenak, beti bilatuz data ona izan dadila, geroz da zailagoa da, baina ez dut baztertzen nik data ona denikan. Bai, eta gainera hori da, ez du aipatu goiz osoan zehar, baina, bueno, nabarituko zuen jendeak, obentzat aurreko edizioak ikusi eta jarraitu dituztenek, nabarituko zuten, aurreko 2 urteetan, abuztuaren hasieran egin izan dela txirrita mendi lasterketa, eta aurten, ekainera ekarri dugu, beraz ez da urtebete pasa aurreko ediziotik. Bueno, hor, hori da, data egokitu behar zen, jendea, disponibilitatea, hainbat gauza, eta batzutan lasterkete bai egiten dute euren txokoa eta data bati heldu eta hortan gelditzen dira, gu oraindik hortan, esartzen ari gara, eta ikusten ari gara zein den gure txokoa, baina ondo joan zaigu abuztuan, eta ondo joan zaigu ekainean, jendea oraindik ez dago oporretan, eta bildu dugu korrikalarien aldetik talde polit bat, eta voluntarien aldetik ere, bildu gara nahiko txo. Eta egia da gero, oso garrantzitsua izaten dela data lehenbailen ateratzea, ez? Jakitea gutxi gora bera, ez dakit, orain abuztuan jakitea igual, datorren urtean txirrita jokatuko da, ekainaren 23an, ez? Gertatu daitekelako. Nik uste jendeak egutegi asko begiratzen dituela, eta, datak izteko eta horrek laguntzen duela, ez? Josebari zakurritzen. Hori da. Beti zerbait daka prestatuta, beraz, horren zen geldituko gara. Bai. Eta ikusten ari gara hor, azkeneko aldapatxo hori, ez, behitu. Bata bestearen txain, eta hortxe, min eta berriz. Irudi askintzen, gainera, une honetan, hor irudietan ezin du eskini, baina bertxotan ari ira Andonia Gaina eta egin laburu. Andonia Gainak ere 2. edizioa ga, iaz honintzen behitarekin, aurten egin labururekin. Eta beraz, iruditan dauzkagun lasterkariek, bertsoak... Lagunak izango dira, ziurrenik Aitor, eta olakotan garrantzitsua izaten da, entrenatzeko lagunez galtzea ere, bai, ez esprintatzea azkeneko... Horrek esan dugu, lagunik ez duzula galduko, eta ritmorik ere ez duzula galduko. Gero beha izaten da, batea sartu, bazkantzera jun lasai, eta... Bai, benetan. Historia kontatzen egotea ez. Hori da, hor kamiseta fosforito asko, aurtengo voluntarioen kolorea, eta asko ikusten da, eta kolore hori, eta horrek esan edo, zen olako lantaldea dagoen atzetik. Goizean goiz, dagoeneko goizeko 6 aldera, txotx kolektiboko jendea bazegoen hemen, San Martzial plazan, dortxalak banatzeko prest, puntuak osatzeko prest, jendeari harrera egiteko prest, eta horrekin beste behin edizio aparta eta ikararrea. Bai, gauzak aldatzen dira, orain ikusten ere hemen atxean dagoen fondoa, iaz pixkat desberdina zela, aurten, hemen basoaren kolorea tono desberdinak, eta dauzkago, eta gube etorri gara, tono hortan, eta pixkat horre... Daigabe ondo etorria, daigabe... Niri atzo esan zidaten, voluntarioen kamiseta fosforitoa eskantzi, mesedez, bestela fokorik ez dugu beharko, eta kamera kautzi dingo dira. Hori eskatuko dugu gero kalera ateratzeko. Hori da, bai, bintzat, azpitik proja mutzetan, etorri daitezke lasai, eroso da, telebista... Gerriti horaia beste kontua da. Bai, erosotasun aldetik ondo. Eta bai, hori da kontua, lasai eta eroso aritzea, eta orain esan bezala Die Bullek ere jarraituko du giroa altza girotzen, eta hori izango dugu, hementxe, San Martzial plaza honen inguruan, eta atzo ere, prestaketa lanetan ibili ginean, inguruko tabernatan, eta azkenean... Giroa sortzen da, ez, eta haiek ere eskertzen dute, gero aia ere babesa eskatzeko ondo dago, gauz guztiak kontutan hartu behar dira, ez, lasterketa baten inguruan, lasterketa antolatzaile garen aldetikan ez, behintzat badakigu zer kostatzen den lasterketa bat aurrera ateratzea, geroz da, aipatu dut ez, geroz da lasterketa gehiago dago, geroz da gauz gehiago behar dira, geroz da diru gehiago behar da, askotan gutxiago dago. Bai, eta kosta egiten da ez, eta ni badaukal lagun bat, Aitorra aipatzen duena, zerrendak izten dianean eta jazten dianean itxaron zerrendak eta ez, eta hori nola egiten dezute ez, nola erakitzen dezute zein sartzen den da zein ez, da esaten du, gutxi gara izaten da izen emandakoen urrenkera ez, gutxi gara mantentzen da, eta arek esaten dit ez, horrela egin behar dela, eskatu behar zaiela itxaron zerrendakoi, probaren bat antolatzen duten, eta hoiek lehen estea, hoiek aurreratzea, zatik, probaren bat antolatzen duen jendeak badaki zer kostatzen den proba antolatzea eta orduan haiek kutxi protestatzen dutela. Ja, hori da. Bueno,
Bene igual ez da arazorik izango ez, beti izaten da, etxean zerrenda batzuk, eta baina, kontutan euki barrekoa dira. Bai, kontuan hartzekoa, ze askotan hori da, lan handia dago atzetik, eta lasterketa asko dagoen moduan, batzuek askotan nahiko dute lasterketa askotan egon, eta zerrenda bat izango dute, horietatik badakite baten edo bitan sartuko direla, eta beste guztiak alde batera utziko dituztela, eta agian horrek antolatzailearen txatez, karrela hor, itxaron zerrenda bat osatu duzu, eta bapatea itxaron zerrenda zeuden horiek utxe egiten dute, eta, orduan, hobeda kompromiso hori sendotzeko modu bat izatea. Lasterketa baten antolakuntza daukan magnitudea oso handia da, ez? Nik Tolosako teirute lasterketa nago, eta izugarria da urtero, ez? Gauzak zenbat zailtzen diran, egia da. Geroz eta zailagoa dela gaina, antolatzea, ez? Baimen asko behar dira, hemen bai, pentsatzen dut, ez, aipatu dugu, drone bat botatzea eozin lekutan ezin da bota, gotorlekua daude, ondoan hemen oso kilometro gutxira aeroportu bat ere badukagu. Hori da, antena txoritokietan eta... Hor badakigu nora arte iristea dagoen, eta nora arte ez, eta bai, eta baimen guztia berritu behar dira, bilera asko dira. Hori da, dronaren aipatu duzula, aurreko urtean saiatu ginen lehendabiziko aldiz, lehenengo edizioan ez, baina bigarrenerako saiatu ginen, ez nazen okartzen, lehenengoan saiatu baina baimen aldetik aireportuak daukan perimetroa, horrek perimetroak baldintzatzen zuen drona erabilia izatea, eta ez zegoen aukerarik iaz, legedian aldaketak egon ziren, dena malgutu zen, eta distantzia txikiagotan, gu hor bai... Gerturatzeko aukera badago, hori da. Eta horten ere, errepikatu, baina egia da, halako detailetxoak eta batzutan jartzen etzaren arte, horrekin jartzen etzaren arte, ez da gizula, dron bat, gorra altxa eta plano bat, hor kontu asko sartzen dira. Piskat, medioa eta kontrolatzen dugunok badakigu, ez, drone bat ezoen lekutan izan dela bota, ze baimen behar diran, baina, karo, olako ze bat egiteko, zuzeneko bat egiteko, drone batek ematen izun, ikuspegia eta aukera beste kontu bat, ez? Oso bestelakoa. Bai, patu duguna, gaur ikusi dugu Samarkoko gotorleku hori goitikan, bestela ezingo benuke ikusi ez, eta jendeari erakusteko ere izugarria da. Bai, gainera dronak, azken aldian ja badira urteak, baina zer esan handiakoa, zineman ere bai, dokumentaletan, mendiko dokumentaletan eta... Orain, gaur egun ez duzu imaginatzen pelikula bat dronea bat... Askotan ez. Izan ere batzutan, igual gehiegi erabiltzena ez, hau da beti da ikusgarria. Bai, igual asko sakontza da, baina zer esana eman behar du plan horrek ere bai ez, baina ikusgarria beti izango da, baina batzutan tendentzia dago ez, asko erabiltzeko, baina benetan beti ikusgarria izango da. Ikusgarritasuna beti emango du eta gero... Eta aipatu duguna ez, guretzako olako streaming baterako, da... Bai. Hor konturatzen da, teknologia oso denbora gutxian zenbat aurreratzen dan, ez? Hori da, bai. Onerako da bitartean, ia zinezkoa zen, ez? Mendi lasterketa bat zuzenean ematea, aipatzen, estabilizadoreak, ez? Kamarin estabilizadoreak, bizikleta bat etzen imaginatzen, inoiz, atzetikan, botako duen boteekin hola ibiliko dan, ez? Gaur egun, estabilizadorea. Oso zuen ikusi dugu hemen, bai, ez? Maldetan bera, etzan irudiaren ezer galtzen, droneak laguntzen dutena. Eta, bai. Gutzako, privilegio bat. Hala da, azken aldiko teknologia da dimen artifiziala, asko aipatzen da, aipatu beharra dago, eta, bitu, hor balkoitik, ikusten, hori bai palko bit bat, genuken, eta, bai. Kaba, dimen artifizialarekin ere, igual, egunen batean guzo bera, nengo beha, Aitor? Jareko just hemen bizea, eta... Nik auzo adimenaren alde digo, auzo lana eta auzo adimena mesedez, bai. Egia lagungarria izan daitekela. Bai, hori ere politia ez. Bai, plan hori, erra, hori da, Txirritamendi lasterketako kamiseta ere, tartean, balkoitik ikusten ari garen. Ez hau da, lehen aipatu ditugun gauzak, ez? Lasterketa aurrera joan ala, olako ezetasunak ere irudi hauek hartzen ditu, ez? Txakalaldi ja... Bai, kontrolatuta bitartean behintza, ikusiko... Larri xamarrak, ez? Bai, baina tira. Baina, bueno... Alakorik ez dugu nahi, egia da, eguna, zeuskala alako... Borobil joan da, eta, beti izaten dira, ez, olako arriskuak, mendi lasterketa baten, 350 korrikalari ateratzen diren momentutikan, probabilitate asko areagotzen da. Bai, ala da, askotan ere, logure falta, izan daiteke egun txarrat izateko nahikoa, eta orduan gehitzen zaio eguraldia, eta ezetasuna, eta, zentzu hortan... Garrantzitsua da bintzat, gurutze gorriare hortza guela gertu zegoela, hartatu dutela, eta orain ja, denbora kontua izango da. Hor, babesleak eta antolakuntza, eta baina gurutze gorriaren hor egotea, ala eskatzen da, baina benetan beharrezkoa izan ezkero
oso lagungarria da. Eta, bueno, hortxe Pelegrineneko estratan, korrikalari gehiago, eta dagoeneko, beratzite erdietan hasi gara. Donostiarra hauek etxetik gertu. Leire Alberdi, ala da. Eta baten bat izango du inguruan, animatzen, laguntzen eta oskatzen. Eski baratxo horiek, azkeneko kurso horiek ala tokatzen da. Nik aipatu beharra daukat, eski bara horien ondoan, eta lehenengo edizioan, kontuan ez nuela hartu, baina goizean iritsi nintzen, lasterketa egunean, eta autoa bertan aparkatu nuen. Nituen eskierak blokeatu, baina planoaren erdian gelditzen zen. Eta, anekdota gisa gelditu da, eta orainek 3 urte dira bakarri, baina gogoratzen dugu, nire lan hontan dengoen, Jon Alkizan neukan parean, eta, hor nunbaiten plazan mikroarekin, furgoneta bat, matrikula honekin da, norena, nik askoekin, hemen kamera horrean, ni enteratu ere ez, WhatsAppean abisatu hemen zuten, ni WhatsAppa nuen erabiltzen, ze hemen tarteka, eta barkatu, mobil hartzen modu da, kontrolarekin hori da. Hemen dik entzuten ditugu, eta hortik ere komunikazioa osatzen dugu, eta norbaitek mesua bidali zuen, nik nuen ikusi, dana desmuntatu, eta idura kaldera, guazen etxera, zer hartu genuen, tabernan, eta... gaur biak utzi ditugu, zurea eta nerea. Baina, metro batzuk gaurreago, ikasi da. Gaur ja ondo antolatuta, beste kontu bat izan da ez. Baina, niri deika aritu zen batek ikusi zuen, zelan auto horretan, hor bidea oztopatzen egon zen hortan sartu nintzen, horpegia guzti saldatu zitzaion, eta irea leka auto hori eta, WhatsAppeko mezuak esalditzuk ikusi eta orduan, eta nire nintzen konturatzen kontaketa egiten duen bitartean, justo elmugako bukarako metroietan, nire autoa hartzen zela, ikusten duen, baina, zinta ondoan esatu nahi bitu zuen. Konturatu ez, bakoitza berea gaude hemen eta ez... Halako kontu egin ere, zorrotzak izan behar gara, gauzak zein duen behar dira, baina alako gauzotxoa ematen dieta alako gertutasun. Ematen de xarmare bai, parra indar du, norberan akatzekin eta... Bizitza behar du, olako bizipodoz momentuak. Akatz batzuek, humanizatu egiten gaituzte, zena perfektua zinezan, eta baki guzertan. Gizon perfekturik eta emakume perfekturik ez dago. Ez dago, zorionez, bestela ambizioa handuko genuke hobetzeko. Eta, ikusten ari gara elmugako irudiak tarteka ere bai, eta ere, teknika aldetik azken momentu honetan pixka kostatu da, baina, ea sari banaketa ere, Laster ikusteko moduan garen, gogoratu, baita ere, gaur emanaldia zuzenean ikusterik ez badokazue, edo berandu elkartu bazarete, hau hor geldituko dela, lehenengo edizioa, 2. edizioa eta 3. edizioa YouTubeen ikusgai izango dira, eta hor, errepaso egiteko modu ere bai, txalkepenei, lasterketaren evoluzioari eta 3. edizioni, ez? Atzetik entzuten dugu zelkepenekin ari irela, prestatzen, eta baita ere, saiatuko gara aurten, aurtengo edizioaren bideo laburpen moduko bat egiten, eta hortan ere iaz, ez? Saiatu behar ginen, baina zaila zen eta azken unean lortu genuen, laburpen hori eskintzea bukaeran. Gaur ere asmoa badago. Martxan dago ja. Baina zelan beti badagoen norbait ez, gehiago emoteko nahi hortan. Gauzak simplifikatu daitezke. Hori hona da, hori... Aurrera guazen seinale da, ez? Bai. Carlos Pérez Galán, hor todoterrena ikusten dutatzean, ez dakit bera ezoteen azken korrikalaria. Carlos Pérez Galán eta tira, denboragatik izan ditek ez, bera azkenetakoa. Bai, eta ritmo hortan, ondo, eta ez dakit Xabi Muruare plazan pres dagoen korrikalariren batekin, baina bukaerako edo azken zailkatuak izango dira hauek, apurka. Iristeko latza ez, hauek. Bai, ordu hontan ja beroa, Helmuga imaginatzen baina inoiz iristen ez daren... Irrifartxu beti, eta Xabi Muruarekin goaz uste dut. Eta hemen txilgu gure artean lehenengo altzatarra, Andoni Uzkieno. Andoni, kaixo, egunon? Egunon, bai. Zorionak. Eskerrik asko. Zorionak, esan didazunez, gustora bai, altzako lehenengoa, baina podiuma zapaltzeko gogoa zenuen. Bai, beti nahi du gehiago, eta baina, gaur aurten bizkat jogatu dira, eta, beti nahi du zura gehiago, ez? Laugarren postua, postu mikaz txamarra baita. Bai, gaina lehen urten bezala, gatu dira lehenengo 3 aurretikan, ni laugarren, eta lehenengo altzatarra, baina hoi, penakin, baina guztua.
gustora, proba ona egin duzu, beraz, pozik zaude. Aurreko korrikalari esan didatenez, proba gogorra izan da, ibilbideaz gain, berotxo, eta berezeki ezetasuna. Bai, ja, seratik ja, lehenengo igoeran ja, blai genden, moni gutxinez, eta atzo intzun euriak indau, azkenean belardia eta dena urez betetzea, eta gora igotzea ezetasun hori, eta bai, kristoni zerdia, eta alde urtatik oso gorra. Baina proba oso azkarra da, afo lasterketa osoa, eta baina. Ibilbideko zaterik gogorrena, zein da, zure ustez? Ba ez dakit, Igual azkeneko igoera hoi kronometratuena eta hortik gero ia honean metara. Azkenean zaude ez, pixka indarra flojo eta igual izango nuke. Zesan nahi duzu, altzako kaskoan dagoen azkeneko aldapau, urrengo urtean kendu ingo dugu? Bueno, ez zengo ez gongo, Bueno, eta orain zer, aurrera begira ze asmo duzu? Bueno, mendik aste terdira, ja, urteko helburu nagusia daukat, hor bieian, eta aber zemuz. Jai hartzen duzu astebururen batean edo asteburuero ari zarete korreka eta korreka? Bueno, festa hartzen dugu hain, bieiako eta gero hartuko dugu festa. Baina bai, lasterketako bestela entrenatzen, asteburu ibiltzeko inbarraziok. Erki? Ez da boste sekretuik, ez? Mila esker, urrun arte. Zuei. Bueno, lehenengo altzatarra, gustora, pozik. Lasai gaudela, uste. Bai. Hortxe Andoni Uzkianoren hitzak eta, bai, gogorra izan dela eta podiuma nahi zuela. Eguna agian etzena proposena estutzeko eta hortxe ibilida, lehenengo altzatarra hori bai, beste behin. Bai, aukerak izango ditu ez. Nik uste bigarren urtez laugarren postuan sartuta, itxoin beharko du, agian, hiruetako bat ez etortzea urteren bat. Agian bai. Azkeneko zeit indargune horrek aprobetxatzeko ez, baina, bai, pena izaten da, baina, ez da seinale txarra, urtero laugarren egitea ere zerbait bada ez. Ondo dago. Bikote hori ikusten dugu, bata bestearen zain eta azkeneko metro gogorra hau egiteko, desniveltxo txiki hau. Bai, hemen ja, ez da aldapa gorra, baina ematen du, ez, justu bali mazatoz egiten zaizu. Txikituta maitzeko, bai. Txikitzeko nahikoa, ez. Bueno, jazta, elmuga bertan dago. Haure lagunaren zain, animoz, baina ez erabaki du oinez amaitze, ez. Sentsazio horiek zer diren badakigu, lasai hartu, eta horrekin nahikoa izango da, elmugara iritsi eta San Martzialen lasterketa biribil batez gozatu izana ospatzeko. Hemen ja, zerrendatza gana nahaztuta nahi, dortxalak eta... Azkenekoarekin lehian. Bai. Ez du nahi azkena baitu, bakumeak. Ez du azkena amaitu, baina ikusiko dugu ea zelandoan emanaldia eta sari banaketarekin eta denborak errespetatzeko. Baina badugu hor gaia apuntatuta, azkena izateko lehia hortan sartzeko aukera okazu eta zein gozen nuke. Azkena horreko maitu, o benetan nabarmentzeko, azkena izan eta... Badira lasterketak, itor, azkeneko entzako sari izaten dena. Bai, Orduan, ez dakit hemen ez dakit saririk izango den edo ez, baina inoiz ez da polita ez, azkena maitzea. Bueno, ikusi beharko da. Bestela txartxarre ere aurrekoa besotik hartu eta ez, bin artean azkeneko postua partekatzea. Bai, ez da txarra. Eta hor, zenideak o lagunak, azken bultza etxo ematen ez, aldapa txiki hortan. Bai, Olatz Etxeberria, okerrezkanago, 280 dortxala, uste dut bera dela hor ikusten duguna, eta hementxe une honetan Iker Arizaga Bergara. Eutxi Iker, azkeneko eskaiera horiek, bitu, batera ari dira, Iker Arizaga, eta bitu hor azkeneko sprint hortan. Hor bai, azkeneko indarra dena ematen, bai, hau pasuek, altzako San Martzial plazan, amaieran, Olatz Etxeberria, Alonso, Majo sufrituta, baina Majo gozatuta ere bai, eta Liria Alberdi, 280 bat dortxala uste dut, berarekin besarkatuta dagoena dela,
Bueno, orain, ja erratza faltako zizkigu. Eta erratza. Hortxe dugu gure erratza. Txalo bero bat, gure erratzarentzat. 3. urtez, Txirrita Mendi lasterketa 3. edizioan ere, hor ere, finisher. Etiketa hori lortu baitute. Eta honekin ibilbidea behitu. Azken erarte esan dugu. Azken erarte. Bai, Bai. Askotan oso garrantzitsua izaten da, moralki ere, erratzek asko laguntzen dutelako azkena doazen entzako, eta eta hauek olatz eta leire erratzegin hor. Eskertuak hauek minutu batzu pasa dituzte haiekin. Elkarrekin, hor harreman polita sortuko zen, seguru asko, eta hortxe daude. Eta, beno, nemestez, erratza elmugaratuta, ibiliari amaiera. Polita hori izaten da ere, ez, denak ondo sartu direla, hor ikusi dugu lehen, bueno, momenturen bat, emakume bat, momentu txar bateno tentsioa. Baina, bueno, bakarra izan da, gudakigula bintzat, etzaigu beste albiste txarrik iritsi honea. Hori da. Eta hori da garrantzitsua, ez? Antolakuntza bat entzat ere azkena sartu arte beti izaten derako, beti ezin egon bat, denak sartzea nahi dugu, denak ondo sartzea nahi dugu, eta hori da garrantzitsua, ez? Bintzat, jazta, aurtengo edizu ere itxi dugu. Hala da. Eta urrengo bati begira jarriko, ez? Bai, ezin dira saiestu batzutan alako gauzak, baina, bueno. Bai, ez. Eta horrelako egunek, aipatu dutena denek, ez? Ni hitz batekin gelditzen naiz, ez? Zeltasuna. Eta ikusi da, ez? Aurrenekotik azkenekora, denak hori sufritu behar izan dutela. Baina, bueno, gaitzerdi, ez? Sorte txar kontua izaten da, eta besterik ez. Eta horren bestez, hortxe goaz, Amartzial plazara berriro, baina kasu honetan dagoeneko anfiteatro txiki hortan, udaletxe aurrean dagoen plazatxora goaz, eta horretan, sari banaketa izango da, momentu batetik bestera, esan digute, 12:30 galdera izango dela, 12:20 izango dira aurki, eta, 10 minutu faltako dira, pixka eta horretatuko da akaso, eta horrekin itxiko dugula Txirrita Mendi lasterketako 3. edizioa. Beraz, korrikalariak inguruan dira, voluntariak ere armaia txiki hori betetzen joango dela pentsatzen dut, eta hor, beste behin, lasterketa hau, ekitaldi hau egun zoragarria posible egiten duten, babesleen sariak jasoko dituzte, zelkapen desberdinetan, goian gelditu diren parte hartzaileak, eta eskerrak eman baztaizkide babeslei, sari horiek emateagaitik, ekonomikoki behar den ekarpen hori egiteagaitik. Eta ezinbestekoa direlako, ezinbestekoak. Ahi gabe litzateke, zaila izango litzateke, zolako lasterketak antolatzea, udalei bereziki ere hemen udalde xente daude gaina ez, Donostikoa, Astigarrakoa, eta horiek zeindu egin behar dira, eta gero, beste motetako babesleak, ez? Hori da, marka hundirik ez, lehen bertxotan esan dute handodik eta ginek. Ez dira zaleak, esan dute, Salomon baino bedala, Solomo Bokata. Ni ez naz marka hundien zalea aldala, eta Solomo Bokatarena bai. Nire bai. Honek ere gustura jango Solomo Bokata, bai. Lehen aipatzen zenuen Manu Merillas, berak zain izaten du txakurra beti, leire korrika egiten du txakurrarekin, Harek beti izaten du, ez? Zarri izeneko txakur bat dauka gaina, leku guztietararekin joaten dena, eta bai. Bueno, hor ere, harreman politak, eta bueno, esandakoa, Altzako San Martzial plazan, hor voluntarioen lana ikusten dugu, kable bat botatzen ari dira, mikroak eramateri duten, podium aldera, eta, pantalla hori ere, gure lankide tirapuri esker lortutakoa, horretxe dago, majo lan egin da, eta gogotik gainera beraz eskertzeko lan hori, gaina oso bolontrez lana, eta hau dena voluntariotzako lana da, bere materiala bere, denbora bere, gauza asko. Denbora, orduak, gauza asko. Eta hori denei, eskerrak eman, bestela hori gabe ezingo beneko aurrelako streaming bat egin, ez? Bikain tratatu gaituzte, orduan gure aldetik itzuliko gea, guain. Obeak bilatzen baituzte, lehen aginek bota du bertso baten, ez diru gehiago badago eta obeak ekarriko dituztela. Bertsolari obeak? Esan du. Bilatuko geniek etxokoa. Andoni, dortxalakin, agin, zu ere, ez dakit, bizikletan ibiltzen bada, igual GoProa jarri buruan eta atzetik jateko mogan izango. Guk lanean jarriko genituzke. Hori seguro, hemen tokia odanotzako. Eta esan dako hortxe, Altzako udalaren aurrean, zenbat historio eta zenbat pasarde eta, zenbat jende, txokontan. Edifizio honek ebe itzengo balu, seguru nago. Gainera, zeharo berrituta dago, nik ez dut.
aspalditik ezagutzen, baina ikusten da, ez? Bai. Margotuta eta bar, baina egitura aldetik bai ikusten da, ez? Lehenko ditxo egitako... Leku garrantzitsua dela, izan zala eta badela gaur. Probalekuaren ondoan, frontoiaren ondoan, eta inguruko etxe guztiek bere izenarekin eta horrek asko esaten du. Eta, historio hau ere, Txirrita mendi lasterketa, historiaren partea, altzan. Eta horren lekuko, hor, irudietan ikusten ari garen, senide, korrikalari eta barrak, horiek ere goiza pasa dute hemen, erki gainera, eta... Eta epatu duguna, ez? Azkenean ez duen besteko freskoen, nik uste ikusteko ere giro ederra izango zela, ez? Gu hemen giro ederra bitartean. Baina, nik uste mendietan ere ikusi dugu, ez? Jendea, mauka motzean zegoela, horren seinale esan nahi du. Ez du besteko hotzik egin, ez? Ezatasuna bai, baina... Iaz ere berdintxu, bezperan euri pixkat, urrengo egunean, lasterketa egunean eguzkia, gaur eguzkirik ez, atzo euria bai, ekaitza ere bai, eta, Euskal Herria da. Hemen badakigu, ez dagoela ezertzi urta dut, ez? Aurreko astean, bidaz euritek izan zian zonalde batzuetan, beste batzuetan ezerrez, oso sakaban aguta dena, ez? Baina, hala da torkiu eguraldia, badakigu zertan baden, eta, hori jakinda, moldatu behar, eta egin behar da. Bai, han ere, eta zure Goierri alde hortan ez, izan ziren uholde txiki, behintzat eremu aldetik txiki, baina eremu aldeetan nahiko sarraski egin dute ez, aste hau herri askotan oso gorra izan da ez. Eta izango orain. Oso lokatzi pizugarri pila dago, ni aste honetan amezketa bidean eta bilinaiz bizikletan, eta ez dut imaginatu ere egin nahi, izango zen larun bat goizean ez. Baina, badirudi auzolanean da ondo moldatu direla, eta, haure auzolana da ez. Auzolana, hortik dator, hau 21. mendeko kontua da, eta eta ekitaldi asko hor egun, baina auzolanak... Aspaldiko kontua dira. Mendetako historia dauka, eta hor ikusten da, eta txarrenetan, ikusten da... jendearen honenak txarrenetan. Jendeak erantzuten du, eta ez da gutxi ez, herri txikietan ezinbesteko lana dalako auzolana. Halako eta moldatzea, eta esatea ekitaldi polit bat antoatzea, jendea biltzen da, baina txarrenetan ere behar da, eta hala behar da, handik batek lasterketa jarritu badu, animo, eutxi, eta... Aterako dira. Aterako dira, azkenean beti ateratzen da horrela, nola edo ala, alda moduan, eta tira, fosforito asko hor, gure voluntarioak ere inguratu dira, batzuk ikusiko dituzue, kamera aurrean, askotan telefonoekin, gure kamerak telefonoak dira, edo GoPro txileak, baina askotan norberak bere telefonoa jarri, konexioa bilatu, sinkronizatu, beste batek antena bat jarri du txoritokietan eta horren bitartez, sortzen dugu, ez badago sortzen dugu. Lanik errexena gurea da, lanik errexena gurea da, hitz egin eta listo ez, baina hemen atzean, politia litzateke unen baten ez kamararekin pasakoa gina ikustea ze montaia da hemen. Eta hemendik entzuten da, guk entzuten dugu kasuetatik, zelan atzean kontrola ari den, aginduak ematen, are gehiago. Eta hau nik uste dut asaleratzea polita dela, itxura asko zaintzen da. Orain, gure txotxeko talde, esango dut, lankidek, Jon Garatek esan digu, arazoak egon direla. Jon ibili da, hemen, guri esaten, ez? Orain aipatu bertsolari aipazo eman, eta oin etorri da, eta ibili dela balkoitik dana zuzentzen akatsak egon direnean, eta bat eta bestea, eta... Baina gertatzen diren gauza dira, ez? Zuzenekoek hori daukat, ez? Askotan ez da baten esku dena, ez? Eta, gertatzen dira, soluzionatzeko on bitartean, ondo. Eta guk esaten dugun bezala, tentsioa gehiagi igo beharran puntu hortan, hor jartzen da ambizioa. Eta hor dago, ezin da gehiago igo, gure artean rollo ona egon behar da, harreman ona, laguna artekoa, exigentzia bai. Urten itzuli egin behar da, orduan, komeni da onden bat. Batez ere hori, komeni da, itzuli behar dugu. Esan dago, gu hemen eseri gara, pizkatek harri digute, egia urte espiko ikusita. Nire, guain ez, ja 3 urtutik gora guaz, eta guk ere behar dugu, anoa posturen bat, datorren urterako, hori apuntatu beharra. Hori, jarri behar ditugu hemen aurre honetan, hori da, baina, gure urtetik urtera hobeto gaude horrek, seinala da hori. Eta hemen ere harreman hona, nik asko eskertzen dut zure laguntza, unai, zer esan, zure... Moldatzen geha. Hori da, aspaldian egitako lana, telebistarako, berrian, azken aldian ere bai, eta hor ere motibatuta, eta... beti dago, beti zer kontatu, eta sortez, bizigia lurralde batean zer kontatua dagoena, eta horrek gure lanerako bintzat asko zehatzen du, ez? Beti dago albisteren bat, eta ni bintzat mugitzen naizen eremuan, normalean albistonak izaten dira gaina, beraz,
jarraituko dugu zerbait kontatzen. Hori da, eta historia idazteko modu bat ere bada ez, azken finean, prentsa eta hori dana, lehen hemerotekak zelan egiten ziren, fizikoki orain, igual digitalizazioaren bitartez. Hori ere zenbat aldatuan, Aitor? Hori da, baina hor ondarea sortzen joaten da, eta noizbait zerbait egin beharra badago, halako lanetara atzea egin. Bai, errexagoa da, ez, gaur egun hortamintza lan egitea, zer ikusik ez dauka, ez. Lehen aipatu dugu teknologia, baina teknologien zati bat ere hori bada, eta asko aurreratu da bai. Bueno, hortan jarraitu, animo hortan, eta txerritari buruz zer esateko izan hori da. Pasondo, eta, esandakoa, hor udalaren aurrean jendea prest, gora begiratzea eta agur bat botatzea ere nahiko benuke, hau entzuten ari bazarete, gora begira, esan kaixo egunon, eskuak gora. Ez dakit entzuten den, baina hori bai, sari banaketari paso emango diogu orain, hori argi daukagu, beraz, aurrera lankideok. Bertsolari paso emango diegu, eta hortxe, bai, Andoni Egaña eta Agin Laburu prest. Sari banaketakin behar danez hasi, gaztelueneko estratan harri eta sasi. Zoriontzean nola baituen merezi, igotzeko eskatzen diot Leire Fernandezi. Ibai Makazagak gaur ez zuen debuta, korrika saioa ez da izan hain arrunta. Gazteluko estratan abila hartuta, argatik iritsi aiz gero nekatuta. Tabikoteka berriz gaurko hontan zehar, hirugarren geldituak pausuetan azkar. Naiz eta ondo jardun beste abar-tabar, hirugarren izan dira Aroa eta Aimar. Bigarrena ez da ez utxikan egongo, gure bikote honek ez du egin tongo. Azpitxapeldun dira letu badetondo, nere horma etxea eta matin intxaurrondo.
Irabazteko denek zeukaten asmoa, baino etzala posible badegu susmoa. Bikote irabazlea aipatzera noa, ta zorionak beraz Aitorta Ainoa. Altzatarrak eta veteranoak orain, bai? Bertako izateak badu hainbat pixu, herrian lehiatzea zenbat konpromisu. Merezi zenuen ta mesedez adizu, zatoz sarian bila iratxe albizu. Eta kresta astinduz, ze brisa, ze aize, generalean laugarren badu nahiko klase, lehenengo altzatarran sari jakin ase, Andoni Uzkiano iaz bezelaxe. Askotan entzuten da, hainbeste esate, veteranoak asko eskeni dezake. Nerea amilibia gaur ere jotake, zenbat sari daduzkan ez daki berake. Mutiletan Jorge Sainz izan da horrela, naiz parte hartu duen zaharrak bezela. Veterano izateak badauka nibela, atzo Bruce Springsteeni galdetu bestela.
jendea nola dagon gehiagoren eske, neska absolutotan murgildu gaitezke. Ze oin mogimentuta zenbat burua uste, hirugarren izan da Larraitz Etxebeste. Ikasi nitxunta jo guadiana mino, kanpotarrari ere aizen bat kariño. Elizondo harrak gaur biankak ariño, ulertzen badit betor Rebeka Mariño. Hau ez da urrutikoa eta ez da berria, Leire Fernandez dugu orgoian jarria. Karrera amaituz hitz ikaragarria, nik hartuko nuke daukan etorria. Naiz bukaeran sobra, etzeukan indarrik. Ibaik, ibai izena, ez dauka alperrik. Gaur demostratu digu ez du ezer txarrik. Orillone ez daudela trainerak bakarrik. Larai, laralai, laralai, trainerak bakarrik. Ta bigarren postuan diot nik serio, ibai baten gainetik odei bat propio. Txirrita lasterketan ez altzun balio, betor sarian bila odei lujan bio. Larai, lararai, larara, odei lujan bio.
eta biderik bide, eta herriz herri. Azkar joan danik nork, gaur ez du igerri. Bera indartsuena, hanka eta gerri, ta zorionak beraz, ametsaran berri. Larai, laralai, laralai, ametsaran berri. Beraz sari banaketan nola egin diegun dei. Zorionak ametsi bai eta zorionak odei. Baino alere beste zeo zerk, arreta deitu dit gaur nei, ta zorionak bereziki gaur, zuei antolatzaile. Hirugarren alegin hau, etzen izango alperrik, bertako mordoska bazen, etzen falta kanpotarrik. Handik helduek ikasi dute, ez dago esan beharrik, altza ez dela pixu askoko etxe mordo bat bakarrik. Andoni Egaña eta Agin Labururen lana ederra eskertzekoa eta zoriontzekoa zuek ere aurten txotx kolektiboko kide zarete eta txotx kolektibo horren oinarri, Unai, auzolana. Ikusleok, auzolana.
Aurpegi asko, kide asko, lagun asko, txotx kolektiboan Unai, hemen gaude, eta plazan dago Xabier Murua. Eta hartu emana agurtu beharko dugu. Somatzen da, jendea gozez dagoela eta pintxoa jatera joateko gogoa duela. Antolakuntzako burua zein da, presidentea, mandamasa, Joseba Alkiza, Joseba, torri. Zemoz, lanak bukatzen. Bai, aurtengoa bukatzen. Bukatzeko desiatzen. Bai, azkenean sartu zetolako estres puntu bat eta bukatu nahi nun, porque egia esan da, dana oso ondo junda, baina azkenean ja luzeiten ez hitzaiten esaten bukatu dira, ja, ondo dihoa tala. Dena ondo joan alda. Bai, kategorien. Bai, esan. Hau esan beharra dago, eta begi biztan dago, jende askoren frutua dela. Bai txotx kolektibotik, bai bolondrez aldetikan, herri erdia bolkatzen da hau aurrera ateatzeko, eta gila da, eskerrak eman, kristola dalako. Ez dakit zurrumurroa den edo esango diguzu. Espristin bera etortzeko altzan gaur sari banaketara? Bai, baina Donostiak ez digutzi. Ez digutzi. Ezin zan Donostiatik altzara etorri eta Donostiari famori ezkentzeatik aurreatik ez etorri. Baina erruduna eneko goia, alkatea? Ez dakit, baten bat. Bueno, dena den primizia botako dugu, samartzialak ate joka daude, eta besti pare bajoatzeko, asmoa, baumen du, pilotalekoan, Bruce Springsteen, hemen izango da, bihazte barro. Bueno, agurtzeko besterik? Ez, eskerrik asko denai benetan, eta datorn urten de berriz hemen izango da. Baina eskerrik asko eskizai beste hitzik atatzen. Mila esker denai. Markel, zure bai. Mila esker, zu gustora egon zara, konexioa egiten, ondo, gustora egon zara. Gustora, oso gustora, eta besterik gabe. Esan dakoa, errepikatzeko, eskerrik asko dan hori, ez da bukatu, frontoira goaz, eta bertan bai bukatu eta ospatuko dugu. Eskerrik asko dan hori. Bueno, mila esker, hortxe duzu, amaiketakoa, zuentzako. Hau paltza! Beno Unai, nik hala esango dut. Zenbat irudi, zenbat hitz, beste behin Txirrita mendi lasterketan, niretzako aurtengo laburpena, Josebaren malkotxoietan. Bai, ez. Dena ere aipatu, ez baina antolakuntza barrun dagoen jendeak badakizelan dagoen horratzean, ez? Eta gero, urte guztiko lana mugatzen da azkenean egun batera. Egun batera ez, ordu batzutara ez. Esan edo, goizeko 6etan hasikoa, ja, ordu bata da, bukatzera da ordu asko dira, estres asko dira, jende asko dago tartean, eta hori dena zehatzea ez, gero Josebari gertatu zaiona ez, gaina ateratzen dute hitz egitera gaina ez, eta bai, oso eskertua, eta guku ere bai ez, berari asko eskertzeko ez, guri ere gauzak asko arrezten diguzkigutelako hemendikan, eta urte guztiko harreman hori berarekin badukagulako ez, eta bere izenean ari nahi zoan, baina badakit hemen atzean zenbat jende dagoen, eta gure aldetik bai eskerrak ematea. Hori da, esan bezala, irudia hortxe, Joseba Alkizagure nagusiaren malkotxoietan. Eta, zer esan, gauz askoz gehiago luzara genezake hau, baina nik uste, suabe utziko dugula hemen, Txirrita mendi lasterketaren 3. edizioa ederra izan da beste behin, 4. bat nahi dugu, eta hortarako lanean hasiko gara, burua lanean ari da, nahi gabe gauza petzatzen ditu asmoak, baina tartean iraun dezala harremana lehen esan dugu, korrikak balio dezala une gozoak pasatzeko, beste zertarako ez, eta hortaz privilegio hortaz gozatzea espero dugu, Unai, aldetik, ere bai, datorren urtean arte gutxineako. Urtean hori da, hementxe izango garelakoan, eta zuek ere, hementxe, gurekin, Txirrita mendi lasterketaz gozatzen, orain gu ere kaskoak kendu, eta plazara goaz, musika dagoeneko DJ Bulen eskutek topera entzuten ari gara berriz ere, hauze izan da Txirrita mendi lasterketaren 3. edizioa, txotx kolektiboaren eskutik eta bihotz-bihotzez hurrengora arte.